Bueno, egunon. Hasiko gara. Bai, bon. Ez dakit orain hemen esan dezakegun edo, baina zerbait esan nahiko genuke gai ordenaren inguruan. Ai, amatxo. A ber. Momentu bat, Hasiko gara, egunon guztiari, ongi etorriak, berriro hasten dugu kurtsoa, berriro ekiten diogu lanari. Gogoratzea, herritarren bat balin badago, edo norbaitek ez balin badakizki euskera gaztelania, itzultzaileak daudela, eta baditu zutela, nola dia, pinganillo bereziak edo horretarako. Eta besterik gabe eskusatu behar dugu Nerea Guijarrubiaren asistentzia. Eta besterik gabe hasiko ginateke lehendabiziko puntuan, 151. puntuan aurreko aktaren aprobazioan. Ibon Rodríguez jauna. Bi gauza dauzkagu, bata aktaren inguruan, baina bestea horren aurretikoa izango litzatekena gai ordenaren inguruan. Horren, lehenengo galdera da, gai ordenaren inguruan esan behar duguna, hemen momentu honetan esan dezakegun, ala... Bueno, esan eta jasoko da aktan, printzipioz. Hau da, gai ordenaren inguruan. Los corporativos, Nerea Guijarrubiak, que hoy no ha podido asistir... Nerea Guijarrubiak arazo bat izan du eta Ibon Rodríguez Romaren artikulu 154. artikulua jarraiki, hau esan nahi dugu. Ikusi genuen, ez zeudela jasota eta idazkaritza nagusiari esan genion eta udalbatzako kide guztiei esan genien hori zuzentzeko eta hori astelenean gertatu zen. Erantzun gisa, asteartean email bat jaso genuen eta horren berri izan dute beste zinegotxiek eta gure ustez udal idazkaria gure asmoak interpretatzen zituen argudio batzu kontuan hartuz eta guretzat ez ziren sendoak eta jakinarazi genion. Sinadura ziren plurala eta paper korporatiboa. Hori erabili genuen eta emailari erantzun genion banaka kasu honetan eta asteartean erantzun genuen argudioak eztabaidatuz eta gure eskaera betetzeko eskatuz. Asteartean arratsaldean zinegotzi guztio jaso genuen udal idazkaritzaren mezu bat non indarreko udal araudia jasotzen zen. Ez zen dokumentu oso irmo bat, baizik eta bi dokumentu eta bazegoen nota bat, interpretazio ohar bat. Non banakako mozioak aurkezteko eskatzen zitzaigun. Hala, deigarria da, udal idazkariaren argudioak ez ziren jasotzen, bakarrik bat agertzen zen. Banaka adierazteko eskatzen zigun modu zalantza zeinean esateko. Ibon Rodríguezen mozioa jartzea eta ez taldearen mozioa jartzea guretzat ez da egokia. Bestalde, adierazi nahi dugu guk erabaki hori hartu genuela udal idazkariak uztailean esandakoa kontuan hartuz eta jakinarazi nahi dugu udal idazkaritzaren erabakiak beranduago hartu direla eta gure erabakiek betetzen dute udal araudia ad hoc hartu direla uste dugu. Hala ez da gai ordena, gai zerrenda aldatu, baina espero dugu aktan kesa hau jasotzea eta grabatzen denez guk uste dugu posible dela hitzez hitz jasotzea guk orain esan duguna. Aktaren inguruan, izan behar dugu guk ez dugula akta ontzat emango, akta eskatu dugu birritan aldatzea, eta birritan, eta behin lehenengo eskaria izan den aldaketa ez da izan guk eskatu genuena, eta bigarren eskariari ez diogu inolako erantzuni jaso. Decía que no vamos a aprobar el acta, porque... Ez dugu akta onartuko, eskatu dugu akta zuzentzeko eta lehenengo eskaeran zuzenketa egintzen, baina ezen guk eskatzen genuena eta bigarren kasuan ez dugu erantzunik jaso. Horregatik garrantzitsua iruditzen zaigu akta zuzentzea. Hain zuzen ere guk eskatzen duguna da puntu zehatz horretan aktaren 35
garren puntuan, ez dakitzein den horri aldea zehazki, baina horretan iritziak trukatzen dira, horrela esan dezakegu, udal idazkariak eta nik iritzi desberdinak esan genituen, eta kasu horretan udal idazkariak idatzi du akta. Horregatik eta kontuan hartuta interpretazioan oker gaudela, eskatzen dugu eztabaida horretan zehazki aktan hitzez hitz jasotzea eztabaida. Izan ere, parte inplikatu bat da akta idazten duena eta oker egon gaitezke ez digute horri erantzun, horregatik ez dugu akta horrela onartuko, ulertzen dugulako gainera, eztabaida horretan gertatzen denak eragiten diela gure eskubidei eta udalbatzako kide guztiei ere bai. Mila esker. Eskerrik asko. Orduan aktaren aprobazioa bozkatu egingo dugu. Bale? Orduan akta aprobat... Se puede intervenir para plantear. Hitz egin daiteke zalantzak aurkezteko aktaren aurrean, baina 24 ordu lehenago aurkeztu behar dira horiek. Zalantzak badaude eta taldeak adierazi nahi badu zalantza bat, taldearena da, ezin da eztabaidatu horrela oro har. Objekzioak edo kesak aurretik aurkeztu behar dira, barkatu, baina gai zerrendako puntu bezala ezin da iritzia eman, EH Bilduk adierazitakoaren aurrean, ez. Puntua da akta onartzea. Esan nahi dugu guk zer egingo dugun, bozkatuko delako, hau da, justifikatu nahi dugu zer egingo dugun. Bozketa justifikatuko bada, ez da puntu egoki bat. Zalantza bat daukagu, ez dakigu oso argi puntu hau bozkatu behar den eta argi ez daukagunez eta begiratu nahi dugunez, egiten duguna da, eta bai badaukagu argi edo nork eska dezakeela, kideok eta ordezkariok eska dezakegula, eta guk eskatzen dugu mahaiaren gainean gera dadin eta bozkatu ez dadin oraingoan. Alkateari dagokio hori erabakitzea, mahaiaren gainean gera daiteke ez da ezer gertatzen, ez dauka efektu juridikorik mahaiaren gainean usteak. Berari dagokio erabaki hori hartzea. Bueno, gu pentsatzen dugu jarraituko dugula ordenarekin, akta botatuko dugu, geratuko da jaso egingo dugu aktan zuek esan duzuten aktaren aprobazioa botatuko dugu, jasota geratzen da aktan planteatu dituzuten kexa guztiak eta aurrera egingo dugu. Orduan, aktaren aprobazioaren alde, dauzkagu PP, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta aurka Elkarrekin Podemos eta listo. Abstención, PSOEko batek abstentzioa egiten du. ¿Quieres la explicación de voto? Sí, quiero explicar el... Azaldu nahi du bozka, bai, lehen ez didate utzi, baina orain azaldu nahi dut. Aurka bozkatu dugu, uste dugulako udalbatzako kideon eskubidea dela zuzentzeko eskatzea, akta zuzentzeko eskatzea, eta gertatu denean ez da bozkatu. Atzeratu da urrengo bilkurara arte batzordeetan eta beste espazio batzuetan. Eta horregatik gustatuko litzaiguke horrela jarduten jarraitzea normaltasunez. Zerbait jaso ez bada, modu egokian, kasu honetan, eta ezin izan bada argitu eta argitzeko eskatzen badu talde batek edo beste batek, egin behar dela uste dugu. Hau da, ez dela nahitaezkoa bozkatzea akta baldin eta pertsona batzuk ez badaude ados eta eskatzen badute zerbait argitzeko. Nik uste dut nahiko kontu argia eta normala dela. Orain arte beti eginda eta horregatik babesten dugu EH Bildu eta eskaerarekin bat egin dugu aurka bozkatuz. Uste dugu beltza zuriaren gainean argi gera behar dela eta gobernu taldeak esaten badu hala egin beharko litzateke eta ez dugu lertzen zergatik bozkatu den akta aho batez bozkatu beharko litzatekelako eta denok egon beharko ginatekelako ados. Banderea aurrera jarraituko dugu. Beraz, 132 puntura pasatuko gera, zerbitzarien sistema eragilearen eta SQL server datur
Datu basearen lizentziak erosteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Irakurri behar du, ez? Batzordearen proposamena hau da. Honesteak igarrizko kreditu marko espedientea 2019 berrogei zenbatekoa 170.000 Partida honetik atarako da. Aplikazio informatikoko gastuak 170.000 eta finanziazioa diru zaintzak erakina gastu orokorretako partidatik. Bai, Nazio Uriarte jauna. Bai, alkate Andere, eskerrik asko. Egunon guztioi. Kreditu gehigarria honesteko proposamen hau eta 114, 115, 116, 117, 118 eta 119 puntuetan zerrendatuta daudenak, diru zaintzako gerakinatik aterata, urte amaieran aurrera atera behar diren ekintza batzuk finantzatzeko asmoz ekartzen ditugu. Ondo dakizuenez, aurtengo horrekontua luzatua da, eta hori dela eta egin ditzakegun gauza guztiak ez daude ondo izadatuta, eta horrek aldaketa hauek egitera eramaten gaitu. Puntu guztien informazioa komisio informatibotan emanda dago, eta kasu zehatz honetan, 160.000 euro zerbitzariaren sistema eragilearen eta SQL server datu basearen lizentziak erostekoak izango dira. Beraz, hasiko gera, txikienetik handienera. Robles jauna, zurea da hitza. Sí, bueno. Ematen du izapidetxe ohiko bat dela, lizentzia bat behar da, datu baseak kudeatzeko eta Microsoft aukeratu da, software privatiboa da, kasu honetan eta software librearen aurkakoa da. Apur bat irakurriko dut nire laburpena, ikerketa bat eginda erakunde publikoan eta Fnatic enpresa gomendioak eman ditu horren inguruan. Lehenik eta behin badaude datu pertsonal konfidentzialak eta garatu dira zenbait alderdi. Horrela optimizazioa ahalbidetzen da. Gainera, sustatu egiten du berrikuntza teknologikoa profesionalen prestakuntza ahalbidetzen duelako. Interoperabilitatea sistemen artean garatzen du eta sustatzen du eta independentzia teknologikoa ahalbidetzen du. Horrela saihesten dira aurreiritziak eta egiletza edo autoretza intelektuala babesten du. Ez du enpresa handi batek eman behar, txikiek ere badukate aukera hori hornitzeko. Gainera, hizkuntza modalitateak babesten dira eta nik uste dut hori interesgarria dela gure kasuan eta egonkortasuna. Egonkorragoak dira sistema hauek eta gehiago egokitzen dira administrazioaren beharretara. Hori aipatu genuen, azaroan, 2015ko azaroan aipatu zen eta migratzeko proposatu genuen software askera honetzi zen, aurkako bozkarik gabe, baina gustatuko litzaidake jakitea zer gertatu den azkenengo urteotan. Badaude beste aukera batzuk. Proposatzen dena aukera bat da, baina badaude kode irekiak. Eta sistema horiek irmoak eta fidagarriak dira eta balio dute elikatzeko datu base hauek, Wikipedia, Google, Facebook, Twitter eta YouTube bezala, beraz horietarako balio badu, ziurazki Getxoko udalerako ere balioko dute. Gustatuko litzaidake jakitea aztertu egin den, balioztatu egin den eta gainera beste gauza batzuk galdetu nahi ditut. Badaude abantaiak, software askea erabiltzearekin lotutakoak. Zergatik ez zai eskaintzen gure herritarrei? Zergatik ez diegu babes mailarik handiena eskaintzeko, bere datuak ematen dizkigute eta software askeak bermatzen du hori. Gainera, bultzada bat emango genioke horrela, software askea erabiltzeak bultzada bat emango liok eta gainera tokiko kontsultorei egingo genieke mesede. Software askearekin euskara erabiliko litzateke eta horrela sustatuko genuke euskararen erabilera. Sistema hauek fidagarriagoak dira eta gure beharretara hobeto egokitzen dira. Eta garrantzitsuena zergatik zautzen dugu hainbeste diru, 100 milioika euro aurreztu ahalko bagenu eta galdera horiek erantzun ezean, proposamen bat egiten denean, software privatiboa erosteko ezetz bozkatuko dugu. Aurkako bozka izango da gurea. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Carmen, zurea da txanda.
Zan den bezala, puntu honetan expediente bat onartu nahi da gehigarrizko kreditua emateko, eta horrela SQL server datu basen lizentziak erosteko. Ados egon gaitezke, baina lizentzia hauetan ezin dugu lanik egin, horregatik proposamenaren aldea agertuko gara. Uste dugu hala ere landu behar dela modernizazioa eta tresna informatikoen erabilera, eta espero dugu benetan aurrerantzean migrazio hori egin alizatea, software askea erabili alizateko. Ez bat batean baizik eta pizkanaka, apurka, baina migrazio horiek egiteko plan bat behar da. Gaur egun hala egiten bada, gertatuko litzatekena izango litzateke udal kudeaketa eta funtzionamendua geldiaraziko zela, horregatik alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko Díaz Anderea, Rodríguez jauna, zure da hitza. Bueno, gu azenituko gara, batez be, Ina Roblesek esan duenarekin guztiz ados gauzelako, baina maila batean ere ados gaude soeko ordezkariak esan duenarekin, hau da plangintza berrela. Egia da ere Ina Roblesek esan duena, baina plangintza noiz egingo da. Hori da askotan udaletxo honetan gertatzen dena, gauzak egiten direla, egingo direla, baina ez direla inoiz egiten. Eta gero azten dituko gara azken finean ere, kreditu gehigarri askoren aurrean topatuko gara orain, badakigu nondi datozen kreditu gehigarri horiek, ez gaitasun batetik datoz, eta bueno, ez dugu nahi udaletxearen martxa bertan bera ustea, edo bertan bera geratzea, baina aldi berean ere ezin diogu baiezkoa eman ez gaitasunetik datorren proposamen bati. Eskerrik asko, ez, Ocio Anderea, zure da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, hemen esan behar duguna da, teknikoki horrela dagoela oinarrituta gure udal sistema informazioa, erabiltzen ditugunak orain arte izan dira holan lizentzia hauen enpresak, eta, bueno, momentu honetan daukagunak, momentu honetan lizentziaren epeak amaituta daude, eta derrigorrez eguneratu behar ditugu. Beraz, kreditu honek zehazki Microsoft SQL Server eta sareko sistemaren eragilearen lizentziak aktualizatzeko erabiliko da. Eta, bueno, urrengo baten, agian igual ikusi dezakegu beste bideren bat, baina momentuz holan dago oinarrituta eta hau da daukagun. Eskerrik asko, Ocio Anderea. Bozketara pasatu behar gara momentu honetan, bai? Ez dago hemen replikarik, beraz, bozketara pasatzeko momentua da. Beraz, bozketara pasatuko gara proposamenaren alde. Baditu PS Euskadiko Ezkerra, PP eta EAJ PNV. Mozioaren aurka, Elkarrekin Podemos, eta abstentzioak EH Bildu. Beraz, proposamena aurrera ateratzen da. Eta honela, 133. puntura pasatuko gera. Manuel Gainzako aparkalekuko proiektuan jasotako lanak birfinantziatzeko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordearen proposamena da, onestea gehigarrizko kreditoa 2019ko 41.145.000 eurokoa. Zuzenduta, azpiegitura eta hirigintza bide publikoa. Eta diru zaintzako gerakinetik ateratzen da dirua. Uriarte jauna, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, kasu honetan, kreditu gehigarri honesteko proposamen hau ez dute aurrekoa eta hurrengoak kokatu egin ditudan taldean. Kasu hau ezberdina da, la financiación del aparcamiento Manuel Gainzako finantziazioa oso aurreratuta dago gaur egun bere egikaritzapenean, eta urte askotarikoa da, baina ekitaldi honetatik harago dago. Finantziazio proposamena ekartzen dugu. Hain zuzen ere, esleipena 2017an egin zelako, azkenengo partea eta ez zelako aurre ikusi zenbateko osoa eta orain egin behar dugulako obraren azken partea egiaztatzeko. Hala, egokitzapen finantzarioa da kontu
eskakizunak betetzeko eta aurrekontu araudia betetzeko, baina obrak ez dira atzeratu eta ez da egon desbideratze ekonomikorik. Mila esker. Jauna, eta elkarrizketara pasatuko gara, beraz, bai, Amiba Andrea. Asko, buenos días a todas y a todos. Egunon guztioi berriro ere, askotan aipatu dugu zein den parkin honen egoera, getxon eta gure aldetik ez dugu aurka bozkatuko. Izan ere, ohiko kudeaketa bat da, esan den bezala, eta ez dio sakonki eragiten honek lanari. Hala ere, baditugu zalantza batzuk, hau da, ez dakigu etorkizunean parkina nola kudeatuko den. Ideia proposatu zenean modu batera kudeatuko zen, baina orain bestela. Izan ere, obra udalak egiten du. Guk uste dugu hori ez dela deigarriena. Ez dugu ulertzen zergatik egiten den operazio hau, makroproiektu berri bat egiten da, baina oraindik ez da aztertu eta hausnartu zenbat diren aparkalekuak getxon zein den horien araubidea, eskaria eta eskaintza harremana, zergatik dauden hainbeste aparkaleku gutxik adibidez. Izan ere, parkinaren arazoa konpontzeko ez dugu uste aparkaleku gehiago egin behar direnik eta handiagoak. Ez, aztertu behar dugu dana lasaitasun handiagoz eta denok batera, eta eztabaidatu behar dugu, eta ez badugu hori egiten akats berbera egingo dugu urtez urte. Zer egingo da areetan dagoen parkin eskaera? Aparkalekuak utzi geratuko dira eraikitako aparkalekuetan. Beraz, pentsatu behar dugu zergatik ez dira betetzen, kalera ateratzen bagara oso argi izaten digute. Aparkalekuak ez dira irisgarriak oso garestiak direlako edo alokairuak oso luzeak direlako, urte askotakoak. Beraz, 2019an gaur egungo ohiturak ikusita, nork erosiko du 25 urterako plaza bat? Inork ez, errealitatea hori da. Ez dugu zoro modura eraiki behar parking gehiago. Ta horekin gertatzen den bezala eta gaur egun ezarrita dauden guneekin. Aztertu behar ditugu jendearen arazoak eta kontuan hartu behar dugu pemus hori hortik dagoela, baina ez dela aipatzen, ez dakigu zein fasetan dagoen. Non hausnartu da mugikortasuna getxon hori egiteke zegoen talde guztiekin. Zain egongo gara, baina obrak ikusten jarraituko dugu osoko bilkura honetan. Mila esker. Amiba Andrea, Diaz Andrea, zeurea da hitza. Mila esker. Nik uste dut oso ondo dagoela eztabaida. Aparkalekuen inguruko eztabaida oso ondo dago udalerri honetan. Eta beharrezkoa da eztabaidatzea ziurazki eta aukera izango dugu horretarako etorkizunean, baina une honetan kontua da kreditu gigerri bat honestea. Aipatu behar da ez dela areagotzen obren gastua, Manuel Gainzako aparkalekuaren aurrekontua hori da, baina bete behar dira ordainketa batzuk ezarrita zaudenak aurretik, beraz, ezin dira bestela gehitu aurrekontuan ez badugu egiten kreditu gehigarri bidez diruzaintzako gerakina erabiliz, beraz, ezin dugu aurka bozkatu eta horregatik alde bozkatuko dugu, nola ez? Beste norbaitek, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bueno, gu aztenituko gara berriro, baina bai gustatuko litzaiguke, bueno, egia da, gobernuko ordezkariak esan duela, proiektuak ez duela inolako luzapenik jasan ez da diru garestirik, beraz hori ontzat ematen dugu, baina, bueno, urte aldaketak eragindako gai tekniko batek eragiten du kreditu hau. Ontzat ematen dugu, gero gogora ekarri nahi dugu parkin honen eraikitze ereduari buruz aldaketa gonzala, eta hori ontzat eman genuen, hasieran parkina eta bere ondorengo kudeak eta enpresa pribatuen esku utzi nahi zuen udal gobernu taldeak, eta azkenean onartu ez zuen arren EH Bildu defendatutuko jarreretara hurbildu zen. Eta ondo ikusten dugu parkina, baina egia da, eta ondo ikusten dugu gainera Algorta hirigunetik kotxeak ateatzeko bat lima da, baina egia da trafikoaren arazoa eta aitzakiak aitzaki, baina honen inguruan aspaldiari gara hitz egiten eta plangintzak itxeko denbora izan dugu, trafikoari arazoa eman bartzaio era integral batean, osoko era batean, eta parkinez ari garela, oraindik ezin dugu ahaztu, Algorta erdialdean parkin utz bat daukagula, eta parkin horrekin zerbait egin beharko da. Ze hutsik dago aspaldi. Parkin horretan soilik aparkatzen dute, okerrez banago, musika eskolako langileek, Bizpahiru plaza saldu dira, eta 80 plaza inguru daude hutsik. Agian, parkina ez dago eraikita lekurik onenean,
baina hori, parkin horretan dirua gastatu zenean, pentsatu beharreko zan. Orain ezin dena mantendu da parkin utz bat algortan dagoen aparkatzeko arazoarekin. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Andrade jauna, zeurea da hitza. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate jauna, egunon guztioi. Alde bozkatuko dugu nola ez. Hala, gogorarazi behar dugu aparkalekua eraiki dela alderdi nazionalistaren, popularraren, sozialistaren eta barren akordioa dela. Eta izan ere ausokiden eskaera bat zen aparkalekuak eskatzen zizkiguten eta hori argi geratzen da gaur atera den albistean. Hala, Alangon aparkalekua eskatzen da, hemen eta bikoitza da, eskaintzaren bikoitza da eskaria. Eta horregatik bikoizten direlako uste dugu egokia dela. Horrek gogorarazten digu eta gobernu taldeari gogorarazi nahi diogu zergatik egon den itxita 3 urtez eraiki zenetik. Jakin gabe zer gertatzen zen, hauteskundeak egon ziren eta orduan atera zituzten alokairuak lizitaziora. Espero dugu Manuel Gaintza aparkalekua apirilean irekitzea eta gauza bera ez gertatzea. Hau da, ez dugu itxaron behar hauteskundeak arte hori irekitzeko eta espero dugu zirkulazioan egotea alik eta lasterren eta birgaitu nahi dugu algortako erdigunea hori abiarazi zen algorta etorbidearen birgaitzearekin eta alkateari gogorarazi nahi diogu akordioan barne hartzen zela aparkaleku horren ordezkapena Sarriko Basoko batekin. Etxebizitza batzuk daude bertan oso narriatuta, VPO etxebizitzak egingo dira bertan, parke bat egingo da bertan eta batez ere berriz ere antolatuko da Sarriko Baso gunea. Oso garrantzitsua dena, horregatik eskatzen diogu eta gobernu taldeari mesedez hori abiarazteko eta konpontzeko Sarriko Baso kalea algortako auzokideo gozat dezagun algorta horretaz ordenatua dena eta garbia izango dena. Eskerrik asko, Andrade jauna eta Ozio Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Azpiegitura obrak eta zerbitzua arlotik, Manuel Gaintza aparkalekuari buruz esan behar dugu, adierazi behar dugu, obra epearen barruan dagoela, ondo dikoa obra, eta ez duela inolako desfase ekonomikorik. Gainera, handi pasatzen edo aukera baldin badaukazu handi pasatzeko, ikusi dezakezue ja 3. solairua bukatuta egin dela eta 2. solairuan dagoela. Gainera, rampa eginda bukatuta dago, solairu biak hauek konektatzeko. Holan jarraitzekotan, 2020ko apirilean amaituta emango dugu aparkalekua, eta estalkia, naiz eta jasota beste espediente baten agian inguru horretan bukatu egingo dela. Esan dozue, azpiegitura arlotik, esan behar dugu, ez dugula pentsatzen alaben gagoazen obra handi bat egitera. Kontutan hartzen dira, eta aztertu egiten dira kasuak. Eta batez ere, herritarron iritzia kontutan hartzen da. Eta aparkalleku honen eraikina alboko auzokideen partaidetza izan dugu kontutan. Eta besterik ez. Eskerrik asko, Ozio Anderea, eta besterik gabe, ez balin badago interbentziorik, bozketara pasatuko ginateke. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak, baditugu PS Euskadiko Ezkerra, PP eta EAJ-PNV. Aurka, ez dago bozkarik, eta abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak dira. Beraz, aurrera ateratzen da proposamena eta besterik gabe 134. puntura pasatuko ginateke. Argiztapenean inbertsioak egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordearen proposamena da, onestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2019ko 42, zenbatekoa 65.625 eurokoa. Eta inbertzio harrikuntzarako zuzenduta eta dirua diruzentzako generakinetik ateratzen da. Uriarte, zeurea da hitza. Eskerrik asko.
argikuntzan egiten dugun urteko inbertsioa handitzeko asmoarekin, 375.000 euro sartzeko asmoarekin ekartzen dugu proposamen hau. Ekintza zehatza izango litzateke, izango da, udaleko argiztapen publikoko sarean energia efizientzia hobetzea. 2019 jarduketak, bola motako 255 luminari aldatuko ditugu. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Beraz, elkarrizketara pasatuko gineateke. Bai? Amieba Anderea, zeurea da hitza. Bai, eskerrik. Eraginkortasun energetikoa benetan gai garrantzitsua da, eztabaidatzeko modukoa. Hori bai, gastu honekin jarraitzen badugu, ez dakigu noraino helduko garen. Izan ere, 375.000 eurotik gora gastatzea. Kasu honetan, gu entzuten egongo den edonok ez du jakingo getxon nolako bonbilak ditugun, horrekin miraiak egin daitezkelako. Gauza da, 275 bonbila aldatzea ez dakit nik. Dena den eraginkortasun energetikoa sari bagara badirudi dena ondo dagoela, baina gauza da bonbilak aldatzea bakarrik horrek ez baitu esan nahi eraginkorragoa garenik arlo honetan. Arazoa honakoa da. Indarran dauden kontratuak aztertzen ditugunean ikusiko ditugu arazoak, eta bare edo baita planteatzen dugunean datorren pleguetan zer eskatuko den. Honen inguruan hitz egitea gustatuko litzaiguke batzorde baten, osoko bilkura hau ez bomen baita leku egokia eztabaidatzeko. Gainera ez energiagatik bakarrik ingurumenaren inguruan ari gara hemen, eta benetan espero dugu hau aztertzea eta erabakiak erantzukizunez hartzea gobernu taldearen partetik. Esan bezala, duela gutxi, uztailean, larrialdi klimatikoa deklaratu zen, eta ez da broma hutsa. Hemen gobernutik gure proposamenaren kontra bozkatu zuten, baina gero lehendakariak egun batzu beranduago aitortu egin zuen larrialdi klimatiko egoeran gaudela. Horren bestez izan gaitezen arduratsuak. Eta bete dezagun benetan eraginkortasun energetikoa, zain dezagun gure ingurua eta egin dezakegun gure egitekoaren inguruko hausnarketa. Behar bada horrela argiago izango dugu zer egin dezakegun eta zer egin behar dugun, eta ez bonbilak aldatu bakarrik. Eskerrik asko, Amieba Anderea. Beraz, Díaz Anderea, zeurea da hitza. Yo creo que... Nik uste dut argiteria publikoan egindako inbertsioaren inguruan aritzea, ze bonbi aldatuko diren, nik ez dakit nola kalifikatu esan dakoa. Mozioaren eztabaidari dagokionez, Elkarrekin Podemosen bozeramaileak egin bezala, gu talde gehienak larrialdi klimatikoa deklaratzeren alde geunden, baina mozio hori kontutan hartuta, laizzer legebiltzarretik aterako den legearen inguruan hitz egiten zen mozio horretan. Bertsionek beste batzutan bezala, bonbilak edo argiteria aldatzeko erabiliko da, horren kutsagarriak ez diren batzuen truke, hori gure taldeak onartzen dugu, da nik uste guztiok egon beharko ginatekela ados, hori baita hemen defendatzen dugun diskurtsoa. Eta EH Bilduk ez dakite hitza hartuko duen, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Gu berriro aztenituko gara. Azken finean, eraginkortasun energetikoari ondo deritzugu, baina kasu berdinean gaude. Ez gaitasun batetik dator kreditu gehigarriai, beraz, aztenituko gara. Eskerrik asko. Andrade jauna, zeurea. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, gu ados gaude, ezin dugu honen kontra bozkatu. Argiteria ez delako gutxi daukagulako gure udalerrian, eta gana eraginkortasun energetikoa hobetuko badugu LED bonbila hauekin eta sistema hauekin, ondo. Hori, bai gure kaletako argiteria berrikusi gure bizilagunak esatu egiten direlako, kaleak ilun daudela, teknologia berriekin argiteriaren potentzia hobe dezakegu, eguneko ordu batzuetan eta energia asko aurrezten da, hori ere eskatu nahi dugu. Eskerrik asko, Andrade jauna, eta Ocio Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Hemen aurreko ekitaldietan hasitako prozesuarekin jarraitu nahi dugu.
Udalerriko zenbat kaleetan dauden luminaria ez eraginkorrak ezagutzen ditugun guztiak esferiko horiek aldatu nahi ditugu. Prozesu honen helburua efizientzia energetikoa hobetzea da. Dagoeneko udalerriko hainbat kaleetan egindako jarduketa horiek bere emaitzak izan ditu. Eta zuek jakiteko, eta Paula zuk lehen galdetu egin duzu, gutxi gora behera, 170ko energi kontsumoa aurreztu lortu izan dugu. Eta horrez ondorio, murriztu eginda bai gastua, bai argi kutsadura, eta baita CO2-ren isurketak emisioak. Jarduketa guneak zehazteko kontutan hartzen da, alde batetik, esku hartzeak izan dituzten guneak osatzen joatea, baita AQS telefonoz deien bitartez jasotako herritarren eskarietatik, eta ere instalazioak ikuskapenetan antzematen diren argiak aldatu behar direla, horiek bebai. Honako kreditu hau eskatu egin da, daukagun ingurume posiblea da Aiboa, Arkotxa, Portuko Pasalekua, Eski eta Kristobal Kolonen kaleak berriztea, eta egin den kalkula 250 luminariak argi puntuak dira, baina ez bakarrik bonbilak edo luminariak esaten duzuen bezala, baizik eta euskarriak eta arguneak baita ere daude sartutamen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ocio Anderea. Beraz, ez palima dago erantzunik, bozkara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, baditugu PS Euskadiko Ezkerra, PP eta JPNV-koak. Proposamenaren aurka, ez dago, eta abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak. Beraz, proposamena onartua geratzen da. Eta eunda, bai, jarraitzen dugu, bai, 155. Puntura pasatuko gineateke parke zein lorategien inbertsioak egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordearen proposamena da, honestea gehigarrizko kreditu espedientea 2019ko 43 eta zenbateko 39.000 eurokoa da. Azpiegitur eta egigintzara parke eta lorategietara zuzenduta eta diruzaintzako gerakinatik ateratzen da. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, Kate Anderea. 155 puntu honetan, parke zein lorategietan, urtean zehar egiten dugun inbertsio kopurua handitzearren, 39.000 euro sartzeko proposamenak hartzen dugu. Kasu honetan, Aiboa Arkotxan zuaitzak landatuko ditugu, eta aretan altuerarko inausketa lanak egingo ditugu. Beraz, elkarrizketari ekingo diogu. Elkarrekin Podemos, Robles jauna, zeurea da hitza. Guk ez daukagu ezer, proposamen honen kontra, egokia deritzogu, baina aurrentzako parketan pentsatzen badugu, eta seme-alabak ditugun onkasuan, badakigu atrakzioak nola tratatzen diren aurparketan, badirudi betikoa gertatzen dela hemen ere. Eraiki egiten ditugu, ez dira mantentzen, gero gainberan geratzen dira, eta berriro eraiki behar ditugu. Zuaitzak ondo muztuta egon daitezke, baina gero aurrekin goazenean eta ikusten dugunean aurrentzako atrakzio asko apurtuta daudela eta apurtzen direnean esiak baino ez direla jartzen, zinta batekin, eta arriskutsua dela jakin da aurrentzat, esiak eta jartzen direnean aurrentzako beste arrisku bat da. Hilabeteak igarotzen dira egoera horretan, eta horregaitik batzordean galdera bat aurkeztu nahi genuen, baina ez ziguten galdera egiten utzi. Uste dugu oso ondo dagoela, zuaitza landatzea, baina uste ez dela nahikoa gure aurren segurtasunare garrantzitsua delako, horregaitik abstenitu egongo gara. Eskerrik asko, Robles jauna, ez?
EH Bilduk zerbait esateko ez, Pepek ere ez, bai, zuk bai, Ozio Anderea, zeurea da hitza. Bueno, proposamen honetan ez gaude hitz egiten parkez infantilezi buruz, baizik eta beste gauzaren bat, baina erantzungo dioti, bai? Parkez infantilez esaten duzuen bezala, mantendimendu kontratu bat dauka, eta mantendimendu kontratu horretan ikasketak egiten dira, eta zeo zer txartu ikusten dutenean, aldatu edo berriztu egiten da. Baita ere, kesaren bat, bai, hiritarron kesaren bat jasotzen dugunean, geube bai, orden hori daukagunean, segidan aldatu egiten dugu. Orain dela gutxi, orain dela astebi, Bidezabal parkean, jolast elementu bat apurtuta zegoen, jaso genuen kesa hori, eta egunean edo urrengo egunean konpontuta egon zen, besterik ez. Eskerrik asko, Ozio Anderea. Berean izan zen, ez da? Egun berean, besterik ez. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak. Dauzkagu PS Euskadiko Ezkerra, PP eta EAJ-PNV. Aurkakoak, ez daudez, eta abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak dira. Beraz, proposamena aurrera atera. Eta honela 156. puntura pasatuko ginateke. Bide publikoetan hainbat jarduera egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Ignacio Uriarte. Batzorden proposamen hau da, honesteak gehiagarrizko kreditu emateko espedientea, 2019-44, 1.383.000 eurokoa da lakoa. Eta dago, zuzenduta azpiegiturate egintza bibide publikoa 1.381.000 euro eta bestelako inbertzioa bebaita bide publikoetan 72.000koa. Eta diru ateratzen da diruzaintzako gerakinetik. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkatan eta eskerrik asko. Bueno, 1.383.000 euro bide publikoetan hainbat jarduketa egiteko asmoarekin ekartzen dugu kreditu gehigarri hau, eta zehaztuko dizuet zeintzu izango diren ekintzak. Asfaltatzea 280.000 euro, espaloiak 250.000 euro, Ibarraren kale partikularrean jarduketa 71.000 euro, Lertegi Zugatzartze elkarguneko bide berrantolaketa 180.000 euro, Miramar kalea berrurbanizatzea lehenengo fasea 300.000 euro, Alonso kalea berrurbanizatzea 250.000 euro, proiektuak idaztea, horretan aretan jarduketa osoa egiteko 36.000 euro, Parke Plaza eta Oinezkoen zonen urbanizazioari buruzko proiektuak idaztea 18.000 euro, eta Iparbiden eta Makaleta Txakursolo hobekuntza mekanikoa egitea beste 18.000 euro. Eskerrik asko. Eskerrik asko, elkarrizketari bidea emango diogu. Beraz, Elkarrekin Podemos Amieba Anderea zeurea da hitza. Eskerrik asko. Kasu honetan, ados gaude, jarduketa hauekin, ez gara beraz kontra gertuko, hori bai, 1.400.000 euro diaia, ikaragarria da. Ikaratu egiten gaitu bai, batez ere plan integralezari garenean, ez dakigulako zer diren. Bakarri dakigu non egin nahi diren jarduketa hauek. Baina, ez dugu jakingo zertarako erabiliko den dirua, gero batzordaren baten azalduko digute, edo prentsara alduko da lehenago, eta horrela talde politikoek jakingo dugu behingoz beste kasu batzutan horrela izan delako. Eskerrik asko, Díaz Anderea, zeurea da hitza. Beste behin, diruzaintzako soberakin erabiliko dugu, hobekuntzak egiteko eta gure kalean mantentzeko. Nik uste ondo azalduta dagoela, batzordan azaldu genuen,
eta gainera espedientean bertan dago azalduta, nik ezin izan dut berrikusi, baina, zinegotzi guztien eskura egon da, beraz, ez gara plan estrategiko esari, mantenimenduaz baizik, aleena, errepidena, lanena, parkena, eta bar. Eskerrik asko, Díaz Anderea, beste norbaitek hitza hartu nahi du, ez, eta EAJen aldetik, ez, bestela, beraz, bozkara pasatuko gineateke. Proposamenaren aldeko bozkak, baitu PSE, Euskadiko Ezkerra, PP eta EAJ-PNV. Aurkakoak, ez dauzkagu, eta abstentzioak Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak dira. Beraz, proposamena onartua geratzen da, eta 127. puntura pasatuko gineateke Getxoko udal egoitzaren lehenengo kapituloa finantziatzeko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordearen proposamena, hau da, onestea, igarrizko kreditu emateko espedientea 2019-45 zenbatekoa, 92.000 euro duena, udal egoitzako erakundera zuzenduta, eta diruzaintzako gerakinetik ateratzen da. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, esan den moduan, kreditu gehigarri hau 92.000 euro, Getxoko udal egoitzaren lehenengo kapitula finantzatzekoa da, eta zehat, ordaintzearen gehikuntza, ortengoa, hau da, urte osorako 2,25 eta bigarren eta azken 6 hilabetetan 0,25 gehiago. 0,25 gehiago. Eskerrik asko. Asko, Uriarte jauna, elkarrizketara pasatuko gineateke, beraz, ez dauko nahi duzu Díaz Anderea, ez, bai, EH Bilduk, izango luke hitza, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bueno, orain honetan antzadenez ez da elkarrizketa egongo, alkatesak esaten diona. Elkarrizketa kuriosoa da, zeneri iruditzen zaiten monologoen jarraipen badala Roma aldatu zenetik, baina hori izango da zoen demokraziaren ulermena. Guk hasieratik azaldu gara langile publikoen alde, eta hasieratik hauen soldatan igoeraren alde. Eta azken finean, krisia gogor jozuenean, eta adi egon behar gara, beste bada atorkikula gainera, bai PPek soldatak izoztuz eta ordezpen tasa zerora eramanez, eta bai PSOEk soldatak 100% jeitsiz, langile publikoen bizkarrera botatzuen euren porrotan kaltea. Erosteko almen handia galdu zuten, eta egoera hauek justizia besterik ez dute egiten. Handia haua izan zitekeen, eta galera ere handia izan baita, baina tira, igoera bada. Eta egoerak dirua behar duenez, baiezko emango diogu kreditu gehigarri honi, ahaztu gabe, esan bezala arestian kreditu gehigarriaren figura erabiltzen dela, eta EAJaren ezgaitasunaren ondorioa dela, azken 3 urteetan ezbaitira gai izan aurrekontuak aurrera ateatzeko. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, eta Eguren Anderea, zeurea da hitza. Egunon guztioi, eskerrik asko, alkate Anderea. A todos, alkate Andrea, bakarrik labur zera esan nahi dut. Hona ekarri duguna daukagun egoera kontuan izan da, talde politiko bakoitzak azaldezake, kudeaketa onaren adierazgarri da, eta horrela udal egoitzako langileek finantzazio nahikoa izango dute egoitzan bertan, soldata egoerarekin batera. Ogasuneko zinegotziak esan du 2,25 igoera da, gehi 0,25koa. Beraz, kudeaketa ona da, langile horiek finantzazio hori izateko eta horrela soldata igotzeko. Bere garaian ezin izan genuen hau aurre ikusi eta 2019an zehar ikusi dugu zein izan den benetan igoera hori. Bozkara pasatuko gineateke, beraz proposamenaren aldeko bozkak,
aho batez proposamena onartua geratzen da. Eta honela 138. puntura pasatuko ginateke. Getxo Kirolaren 6. kapituloko hainbat gastu finantziatzeko kreditu gehigarria onesteko proposamenera. Batzordearen proposamena da, honestea gehigarrizko kreditu emoteko espedientea 2019-46 zenbatekoa 50.000 eurokoa. Getxoko kirol erakunde autonomari zuzenduta eta diruzaintzako gerakinatik ateratzen da finanziazioa. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate anderea. Labur honetan ebai, Getxo Kirolan inbertsio batzuk, gero zehaztuko ditugu, zertzo bait, egiteko asmoarekin, 50.000 euro sartzeko proposamenak hartzen dugu, zehatz, kirola ekipamenduan 25.000 euro eta informatika ekipamenduan beste 25.000 euro. Mila esker, eta elkarrizketari ekingo diogu, norbaitek nahi du hitza hartu, bai, Amieba Anderea, zeurea da hitza. Ulergarria da, oraindik inbertsio gehiago egin nahi izatea Getxo Kirolaken. Badirudi beti direla gutxiegi, izan ere, badu aurrekontu bat, erakunde autonomoa delako, eta gero gainera ikusten dugu kreditu gehigarriak onesten direla osoko bilkura honetan, eta badirudi ez direla inoiz amaitzen. Hala ere, oraindik esaten digute kluben favorerako dela, instalazioako betzeko dela, alik eta hoberen egon daitezen. Ez dugu zalantzan jartzen, baina gero adibidez prentzan ikusten dugu, asteartean gertatutakoa, 24an, hilaren 24an, eta antza Arenas Klub protestatzen ari zen Fadurako futbol zelaia zeukatelako, baina hala ere ezelako aurrerapena izan ere ezin dute lehenago erabili eta gauza da momentuan justu sartzen direnez ez daukatela denbora nahikoa jolastu aurretik prestatzeko. Eta gero erantzutea gau guztia gezurra dela, ez dugu harreman honik izango klub hauekin gezurra dela uste badugu. Guretzat ez da arazoa dirua baliatzea, kausa justua baldin bada eta lehentasunezkoa bada. Kasu honetan hala izan ziteken, baina zerbait ez doa ondo, hemen benetan guztia ondo doala esaten digutelako eta gero prentzan ikusten dugu guztiak ez daudela pozik. Espero dugu gobernuaren partetik zerbait hobea esatea, gezurra dela esan ordez beste zerbait esatea. Hemen ikusten dugulako gero beste kreditu gehigarri badatorrela, publizitaterako, konponketetarako, instalazioetarako betzeko oso ondo. Baina benetan ez dakigu lehentasuna zein den. Eskerrik asko, Amieba Anderea. Díaz Anderea, zeurea da hitza. Mila esker, alkate Anderea. Yo no sé si es que soy nueva. Nik ez daki baldin bada berria naizelako, edo ez dut ondo ulertzen zer gertatzen den, izan ere hemen badugu puntu bat, kreditu gehigarri bati buruzkoa, eta gero beste zerbaiten inguruan aritzen gara. Hemen aldalekuak hobetzeko da, ekipamendu informatikoa baita ere, salmenta guneak arintzeko. Ez daki zein den arazoa, proposamen hau, goaldekoa gara. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Ez dakit berria zaren edo gobernu taldean zaudelako izango dala, baina egia esateko beti ari zaren ez horrela gu ez geneukan hitzeiteko inolako asmorik, baina, karo, 25.000 euro gastatxa ekipamentu informatikoan guk horrela da jaso dugun informazioa iruditu zitzaigun ordenadore pilo bat. Hala, agian izan daitezke beste batzuk eta zu gobernu taldean zaudenez, dakazu informazio hori. Podemosekoek eta guk ez dakagu, edo elkarrekin Podemosekoek eta guk ez dakagu, ez dugu jaso hori, informazio hori. Jaso ez dugun beste informazio batzuek, eskerrik asko. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, eta Pepek ez du hitza hartuko, eta González jauna, zure hitza da. Bueno, pues a mí me pasa igual que a Ba, ni bon bezala, ez nuen hitz egiteko asmorik, baina egin beharko dut. Arenasen kasuan ez da gezurrik esaten ari. Entrenatzaileaz ari gara eta hori oso argi esan beharra dago. Direktiba daukagu alde batetik, instituzioekin harremanetan dagoena eta gero entrenatzailea daukagu. Eta horrek kirol interes jakin batzu ditu. Beraz, zu kesa zaitezke, gauzasko inguruan zaten, baina izan zaitez zuzena ere bai, bigarrenik.
Zer egiten dugu guk klubekin? Jesarri eta idatziz akordioak lortu instalazioen erabileraren inguruan. Beraz, galdetu klubari berriro eta esan, zein baldintzatan lagazen futbol zelaia? Hauetan. Entrenatzaileak esandakoak ez, klubeko direktibak erabakitakoak, kirol zuzendaritzarekin batera. Amaitzeko. Nik uste dut batzordean edo batzorde arteslean ikusi genuela gastu hauek zertara bideratuko ziren. Eta argi zegoen. Nik irakurri egin nuen. Eta irakurtzen baduzue aktan gero esaten didazue ezetz. Ez baduzu ikusten grabazioa jarriko dugu. Esan genuen ekipamendu informatikoa erosteko dela eta kudeatzaileak esan zuen TPV-erako ere bai. Beraz, ez dezagun esan gezurrik eta ez egin tramparik. Ez esan nor ari den noren ordez hitz egiten. Arenaseko entrenatzailea bere izenan ari da eta direktiba klubaren izenean. Zuzen bidezko ordezkaria delako. Hori besterik ez. Eta inbertsioak esan dugu takiletarako zirela, eta kirol ekipamendu txikiak konpontzeko, eta gero inbertsio teknologiko, informatikoak eta bar. Eskerrik asko González jauna, beraz, ez balin badago erantzunik. Bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, euskagu PS Euskadiko Ezkerra, PP eta EAJ-PNV, aurkakoak ez daudez eta abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, beraz proposamena onartutzat ematen dugu. Eta 129. puntura pasatuko ginateke Getxo Kirolaren 2. kapituloko hainbat gastu finantziatzeko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordearen proposamena da onestea gehigarrizko kreditoa emeteko espedientea 2019ko 47.000 €170.000 eurokoa. Getxo Kirola erakunde autonomari zuzenduta eta diruzaintzako gerakinatik ateratzen da finanziazioa. Uriarte jauna. Eskerrik asko. Getxo Kirolan egingo diren hurrengo ekintzak finantzatzeko ekartzen dugu kreditu gehigarri proposamen hau. Eraginkortasun energetikoko kontratuaren presioen berrikuspena, 83.000 euro, eraikinen konponketa amar... 83.000 euro, eraikinen konponketa 10.500 euro, komunikazio eta publizitatea 500.000 euro inguru, seinaleak 10.000 euro, kirolo jarduerak antolatzea 27.000 euro, kirolo jardueratarako segurtasun eta autobabeserako planak 19.000 euro, kirolo jardueretarako aseguruak 3.000 euro, eta kirol instalazioen konponketa 11.000 euro. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta elkarrizketara pasatuko ginateke. Diaz Andereak, ez? Norbaitek hitza nahi du? Hartu? Ez? Bai? Diaz Anderea, zeurea da hitza? No, solo para aclarar. Besterik gabe argitu nahi dut honako aurreko puntuko zein oraingo informazioa espedientean daude jasota, besterik gabe. Bai? Zamora Anderea, zeurea da hitza? Eskerrik asko. Kreditu gehigarri honetan zenbait partida sartzen dira, baina nabarmenena da lotuta dagoena Getxo Kirolakeko eraginkortasun energetikoa kudeatzen duen enpresaren kontratuaren eguneraketarekin lotutakoa. Eta Getxo Kirolakeko presidenteak esan bezala, prezioak berrikusi eta eguneratu dira, tarifa energetikoak areagotu direlako, eta prezioak eguneratu direlako. Hala, azkenengo lizitazioa egin zen,
elektrizitatea erosteko eta horretan udalak eskatzen zuen energia garbia erabiltzeko. Guk uste dugu une honetan beste urrats bat eman behar dela. Aurrera egin behar dugu eta gure berezko energia garbia sortu behar dugu. Udalak eta bere erakunde autonomoek badituzte eraikinek eta baliabide nahikoak pilotu proiektuak egiteko eta horrela gure berezko energia garbia sortu alizateko. Ala CO2ko igorpenak murrizteko gaitasuna daukagu. Eta era berean aurrera egin genezake oso gai gara, oso pizkanaka aurrera egiteko subiranotasun energetikoaren bidean eta herritarrei eredua emateko egin daiteke eta beste batzuetan egiten dute. Energia hori eguzki energia hidraulikoa edo geotermikoa izan daiteke. Horregatik eskatzen diogu gobernu taldeari aurrera egiteko. Bertan aurkituko dugu elkar. Abstenituko gara naiz eta informazio oso superficiala jaso dugun, gustatuko litzaiguke informazio gehiago eskuratzea, zerbait finantzatu behar dugunean. Honekin ez dugu esan nahi beharrezkoa ez denik. Hala uste dugu urrats nabarmenak eman behar ditugula iraunkortasunerantz. Mila esker. Eskerrik asko, Zamora Anderea. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez, bai, González jauna, zeurea da hitza. Bueno, como la respuesta... EH Bilduren erantzuna orokorra izan da, baina nik zehatzago hitz egingo dut kontu honi buruz. Getxo kirolak ez dago kontratu orokorrean sartuta. Ez dago udalaren hornikuntza kontratu orokorrean sartuta arrazoi argiengatik, ez da. Guk, Getxo kirolaken, dauzkagu neurri asko esarrita. Iraunkortasun neurria kasu honetan eta uste dut talde guztiek daukatela dokumentazio hori, kontratu horren dokumentazioa dutela guztiek. Hala, ezarri dira hornikuntza desberdinak, biomasa, eguzki energia, kogenerazioko sorkuntzako motoreak beraz, dibertsifikazioa badago Getxo kirolaken energia sortzeko. Getxo kirolakek udalak baino energia gehiago kontsumitzen duelako. Beraz, begibistakoa denez, askoz aurrerago joan behar gara gure planteamenduan eta energien planteamenduan kalorifikoa delako eta udalak ez duelako hori behar, adibidez. Beraz, hildo horretan lan egiten dugu etengabe. Eta horrez gain dokumentazio guztia dago eskuragarri. Eraginkortasun energetikoari buruzkoa eta argi dago zergatik berrikusi eta eguneratu dira. Eta uste dut askaritza batzarrean azaldu dut formula polinomikoa dago, ingeniariek aplikatzen dute, zaila da ulertzea, baina konfiantza izan behar du hariengan. Nik ezin dut matematika, ingeniaritza eta dana ulertu eta dana jakin eta astrofizika. Ezin dut denetari jakin, baina bukatzea erren gustatuko litzaidake zerbait esatea jarduketa batzuei buruz. Jarduketa batzuk egin dira instalazioa konpontzeko, jakin badakizue konponketa nabarmenak egin direla gobelan aurreko udan eta aukera izan dugu batzuk egiteko gainerako instalazioetan eta horregatik gaitu dugu kreditu gehigarria. Funtzean, kopuru txikiak dira, baina garrantzitsuak dira eta interesgarria da urtea bukatu aurretik egitea. Mila esker. Eskerrik asko, González jauna. Beraz, bozketara pasatuko gineateke. Bai, proposamenaren aldeko bozkak. Baditugu PS Euskadiko Ezkerra, PP eta JPNV. Aurkakoak, ez daudez, eta abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu. Beraz, proposamena aurrera aterako litzateke eta 140. puntura pasatuko gineateke. BBVaren mailegua aldez aurretik amortizatzeko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Batzordaren proposamena onestea gehigarrizko kredituko espedientea 2019ko 48 mila bat 778.000 eurokoa BBVA mailegu amortizaziorako zuzenduta eta diruzaintzeko gerakinatik ateratzen dena. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, traemos a este punto... Puntu honetan ekartzen dugu gehigarrizko kreditua onesteko proposamena. Espediente hau ekartzen dugu mailegu batzuk kentzeko eta horiek amortizatzeko. Operazio honekin gure helburua da amortizazio plana betetzea, banku entitateekin daukagu hori eta gure helburua da zorra zerora heltzea 2020ko erdialderako, hurrengo ekitaldirako. Hala, inbertsioen plana ezarri da 2019-2023 bitartean eta hori legegintzaldi planean agertuko da eta finantziazio
bideak agortuko dira. Eta printzipioz, hauek izango dira eta orden honetan. Lehenengo finantzatuko dugu aurrekontu orokorrarekin eta aurrezki garbi esango dugu, udal aurrezkia egongo da, gero horri diruzaintzako gerakina esaten diogu, eta gero zorran bestelako epeak sortuko eta esarriko dira eta inbertsioen planean adieraziko dugu hori eta legegintzaldi planean islatuko da. Zehazki proposamen honetan, ekitaldi honetan 1.778.000 euro amortizatu nahi ditugu eta 2 mailegu bakarrik izango ditugu amaieran 2 eta 6 milioi ingurukoa izango dugun mailegu hori. Ezketara pasatuko gineateke, Robles jauna, zeurea da hitza. Bueno, vamos a votar que sí. Alde bozkatuko dugu proposamen honetan 2 arrazoi hauengatik. Lehenik eta behin hauze proposatu genuen aurreko legegintzaldian eta ez ziguten entzun, baina ondo dago orain egotea batez ere kontuan hartuta egoera zehatz batean gaudela eta horrek eragiten duela hau. Ondo legoke gastu asko askatuko delako 9. kapituluan urrengo ekitaldirako eta kontuan hartuta Ibonek esan bezala aurreikusten dela urrengo ekitaldia saia izatea, krisialdi bat egon daitekelako, uste dugu are egokiagoa izan daitekeela. Badago beste arrazoi bat horretarako. Hala, gure lotura murriztuko dugu BBVA bankuarekiko, hala Espainiako liderra da banka armatuan, 2.000 milioi euro gastatu ditu armak egiteko eta biztanleria zibila bombardatzeko, eta oso ondo dago adieraztea ez gaudela A2 portaaviones bat datorrenean edo gerra ontzi bat etortzen denean A2 ez gaudela esatea ondo dago, baina urrats batzuk eman behar dira, aurrerago joan behar gara eta horrelako dirua ukatu behar da baldin eta beste batzuen odolarekin zikinduta badago. Horrela ez naiz hain konplize sentitzen eta espero dut hemen ez geratzea eta hasiera bat izatea besterik gabe, beste modu batean jokatzearen hasiera kasu honetan eta banku etikoen alde egitea. Alde bozkatuko dugu esan bezala. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Mila esker, alkate Anderea. Bueno, compartimos. Ados gaude. Irizpide horrekin ados gaude kreditua amortizatuko da, iaia 2 milioikoa da, 1.778.000 euro horiekin, karga finantzarioa askatuko dugu, ez bakarri 2020erako baizik eta hurrengoetarako ere bai. Eta horrekin une honetan aukera izango dugu legegintzaldi honetan berriz ere antolatzeko legegintzaldi plana. Esko, Rodríguez jauna. Bueno, guretzako printzipioz alde hona dauzka proposamen honek, esaterako BBVarekin dugun mailegu ordaintzen dugula erabat, eta ez dakiguna dana ea BBVarekin beste harrimani dugun ala ez, baina ahal izan ezkero, eta Inar Roblesek emandako arrazoiengatik, eta baita ere Villarejo tipejo bezalako batekin harremanetan egon den banketxe bat izateagatik, ona litzateke banketxe honekin harreman guztiak haustea, etika apur batik gatik izaten baldin bada ere bakarri bada behintzat. Baina hori beste kontua da. Ona da ere bai etorkizuneko aurrekontuetan gastu arruntetarako diru gehiago izatea, udal zorra jaisten dalako. Kontua da non sartuko den gastu arruntako hori ze programetan, eta hor egia esateko ez gaude oso hori itxaropentsu, baina itxarongo dugu ikusteko zer dagoen. Baina aldetzarra badauka ere, eta da pleno honetan askotan salatu dugunez eta arestiko pleno betan ere, Eusko Alderdi Jeltzalearen kudeaketa eskasaren eredua dela. Hau da, nondik aterako da dirua, eta hori da gakoa. Dirua ateratzen da diruzaintzako gerakinetik aterako da. Eta zerra zen edu diruzaintzako gerakina? Urtez urte udalak gastatu edo inbertitu gabe ez du geratzen den dirua, eta hor biltzen da, poltsa horretan biltzen da diruzaintzako gerakina. Urtero, udal honek gutxi gora bera, 7-8 milioi euro inguru usten ditu inbertitu gabe. Aurrezki modura aurkezten dute, baina gero, getxon hainbat beharrak asegabe geratzen dira. Urtero 8 milioi euro ez inbertitzea gauzak ez direla egin adierazten du. Eta egin behar ez ziren gauzak, eta hori ez da ona. Horrek batzuk
kontrakoa pentsatu arren, ez du erakusten kudeaketa honi, kudeaketa eskasa baitzik, gauzak egiteko gaitasun eza. Diruzaintzako gerakina ere sortzen da elkarrizketarako ezgaitasunagatik. 2016 urtean adostu zituen Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSEek aurrekontuak Euskal Herria Bildurekin. Geroztik eserrez. Ez dute akordiorik lortu nahi edo ez dira gai izan, baina 3 urte daramatzagu aurrekontu luzatuekin. Hortik ere sortzen zaigu diruzaintzako gerakina ezgaitasunetik. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Andrade jauna, zeure da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea, ez dut esango Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk esandakoa. Zorionak esan nahi diot gobernu taldeari azkenean ondo dabil aldarrikapen historikoa izan da, Alderdi Popularrarena, eta etengabe esan da osoko bilkura honetan likidazioak zeudela, aurrekontu likidazioak, diruzaintzako gerakinak zeudela, 50.000 edo 50 milioikoak izan zitezken, eta beti esan dugu amortizatu behar zirela maileguak, ez zela zentzuduna 2010an 36 milioi mailegu eukitzea, eta ezukan zentzurik aurreko gobernu taldea banku entitate bat zela ematea, eta letra desberdinetan inbertitzea, eta jolasten ibiltzea interesekin, eskatzen nuen maileguekin, eta beti iruditu zaigu gaizki, eta beti salatu dugu osoko bilkura areto honetan. Posten naiz, behingoz amortizatu nahi da, eta zor publikoa deusestatu nahi da, eta horregatik nik badakit udala kudeatu behar dela familiak bezala. Beraz, dirua badaukazu soberan, zorrak kendu behar duzu, eta horregatik zorionak gobernu talde berriari. Kontuan hartu ditugulako proposamenak, Alderdi Popularraren proposamenak eta finantziazio hori egingo delako amortizatzeko mailegua. Zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate anderea. Pues efectivamente. Bai, ala da, bai. Nik uste dut, gai zerrendako puntu honetan, alderdi politiko guztiak gaude ados. Ulertu behar da eta balioztatu behar da eta nabarmendu behar da geneukan zorra amortizatzeko 2 milioira heltzen dena ia, eta diruzaintzako gerakina segatik dagoen azter daiteke, baina hor dago kontuak saneatuta ditugu, eta hori argi dago, gure kontuak saneatuta daude, eta aurrezki parte hori orain kudeatzean erabaki dugu horretara bideratzea. Uste dugu unegokia dela benetan zor hori amortizatzeko. Horregatik, eta bestela ezingo dugulako jardun, EAJ-PNV prest dago zor hori zerora murrizteko urrengo urteko erdialderako, eta helburu hori proposatu dugu, helburu hori esarri dugu, horretarako bidean gaude, eta horregatik guztiagatik zentzu horretan ibiltzen, norabide horretan ibiltzen jarraituko dugu, eta esan bezala, oraingoan, zorra amortizatzen dugu, ekonomia saneatuta daukagulako. Eskerrik asko, Iguren anderea, aurrera egiten dugu. Bai, beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra, Elkarrekin Podemos, PP eta EAJ-PNV ditugu, aurkakoak ez daude eta abstentzioak EH Bildukoa dugu. Beraz, proposamena onartua geratzen da. Eta honela, 151 garren puntura pasatuko ginateke. Getxoko hiri antolaketako plan orokorraren aldaketa zehatza behin betiko onesteko. 52 zenbakidun Ormaza arlorako proposamena. Batzordaren proposamena hau da. Lehenengoa, betik onestea Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa puntuala, arkitektura eta hirigintza bulegoa, SEA enpresak idatzitakoa, 52 Ormaza, banaketa eremuarentzat aurkeztuteko testu bateratuen arabera. Honako aipatu behar da, Eusko Jaurlaritzako ingurumenaren administrazioaren zuzendaritzak 2017ko
irailaren 7 egunean ebaluazio prozedura estrategikoari dagokion ingurumen txostena egin zuen. Ebazpen hori 2017ko irailaren 28ko Euskal Herri agintari etxaren aldizkariaren 186. zenbakian argitaratuko da. Kontuan izango da uraren Euskal Agentziak egindako txostena, drainatze jasangarriko sistema ezartzeko. Aldaketaren ondorioz, hiri lurzoruko eremu gisa definitzen dira Euskal Autonomiko Erkidegoko lurzoraren eta hirigintzaren ekainaren 30ko legearen 51. artikuluan ezarritekoaren arabera 51 ormasa egikaritza unitatean dauden lursailak. Bertan sartu behar diren sistema orokorrekin batera, antolaketa estruktura nahi zehatua garatuz. Proposatutako antolaketa isolatutako jarduketen bidez zuzkidurakoak eta integratuak gauzatuko da 52 ormasa banaketa eremutik aterea eta horren bestez aprobetzamendu tipoaren teknika bertan bera utziz. Zuzkidura jarduketei dagokionez, dokumentazio grafikoan definituko den volumenen banaketa orientazio utzezkoa da. Behin betiko zehazteko eremu berezko parametroak eta esarritako gehienengo lerrokatzeak izan behar dira kontuan. Berariaz, agerrazten da, urriaren 8ko 2012 dekretuaren 43. artikuluarekin bat etorriz, etxebizitzetako edo ospital hezkuntza edo kultura erabilietarako bideratzen diren eraikitzeko lizentziak eman aurretik, babes akustiko bereziko zona izendatu beharko dela. Arau horren 45. artikuluan garatzen duen gutxieneko edukiarekin, zonako plano barne. Inpaktu akustiko azterlanean proposatutako neurria jasoko dituena, etorkizunean ematen diren eraikuntza lizentzietan baldintzak izar ager daitezen. Gainera, tardaren mailak ebaluatu beharko dira, aplikatu beharreko kalitate akustiko helburuak betetzeko eta neurri zuzentzaileak ezartzeko, beharrezkoak baldin badira. Bigarrena, aldaketaren testua bidaliko zaio Bizkaiko Foru Aldundiari hiri plangintzako administrazio erregistroan zer dezan argitaratu aurretik. Hirugarrena, Bizkaiko aldizkari ofizialean behin betiko onespena erabakia osorik argitaratuko da, araudiarekin batera, aipatutako hiri plangintzako administrazio erregistroaren aldaketa sartu ondoren. Era berean, behin betiko onespenaren erabakia Bizkaiko lurralde historikoetan gehien edatzen diren egunkarietan argitaratuko dira. Laugarrena, Euskal Autonomiko Erkidegoko lurralde antolaketa batzordari 10 eguneko epean erabaki honen kopia igorriko zaio. Behin betiko onesten denetik 3 hilabeteko epean ale oso bat behar bezala diligentziatuta eta paperezko formatuan eta behin betiko onespenaren agiria formatu informatikoan eta diligentziatuta badialuko dira batzordeak artxiba ditza. Bosgarrena, alkatetza udalburutzari ahalmena emango zaio erabaki hauek gauzatzeko behar diren ebazpenak eman ditzan. Akordioa onartzeko aldeko 13 boto behar ditu. 13. Bueno, hasiko gera Urkitza jauna, zeurea da hitza. A ver, orain. Bai, vale. Markatu, Vuelvo a comenzar. Hasiko naiz berriro ere, osoko bilkura honetara ekartzen dugu behin betiko honesteko apoaren 52. unitatea ormasa. Behin betiko onartzeko proposamena ekartzen dugu, behin behinean honetzi zen 2018ko abenduan. Eta hau ekartzen dugu batzordeak honetzi egin duelako eta aldeko txostenak daudelako. Urarena eta aldaketa klimatikoaren txostenak aldekoak dira. Hala, bat dator 2/2006 legearekin, eta gainera bere helburua da hiri lurzoruko eremu gisa ezartzea 42.1 ormasa eta sistema orokorren lursailak 42.1 ormasa arloan.
baldintza mistoa dauka, beraz egoitzak eta jarduera ekonomikoak egon daitezke eta badago hirugarren erabilerentzako lurzati bat. Mugapen hau eginda eta 54.000 metro karratu inguruko lurzati bat geratuko da. Eta horrela aldaketa honi esker eraikigarritasuna 30.000 metro karratu ingurukoa izango da zestraren gainean. Eta horietatik batzuk araubide libreko etxebizitzak izango dira, 5.000 baino gehiago babes sozialeko etxebizitzak, 4.000 baino gehiago tasatutako etxebizitza publikokoak eta 4.000 baino gehiago beste erabilera batzuetarako. Alderatu egin da indarreko planeamendua eta antolamendu berria. Eta hortik ondorioztatzen da 6.000-tik 10.000-ra pasatzen direla metrokarratuak alegia. Eta zona pribatuak izango dira 4.000-koak, baino apur bat gehiagokoak. Etxebizitzari dagokionez, eraikuntza librea 15.000-tik 15.300-tik 9.000-ra pasako da eta tasatutakoa 0-tik 4.000-ra helduko litzateke gutxi gora bera eta babes sozialeko etxebizitza pasako litzateke 5.100-tik apur bat gehiagora arte eta beste erabilera batzuk ere areagotuko lirateke. Hala, blokeak handiagoak izango dira eta B solairua gehi B aldatuko da eta gehi 3 gehi atikoa izango da eta Maidaganen ingurua sari gara. Eta horrela, eraikigarritasuna areagotu egingo da eta etxebizitzak ere bai, alegia. Lurzorua gutxiago okupatu egingo da. Eta horrela, hiri parkea 5.000 metro karratu baino gehiagokoa izango da. Hala, eraikigarritasuna etxebizitzen kopurura pasatzen badugu, tasatutakoak 51 izan daitezke, babes sozialekoak 62, 67 etxebizitza izan daitezke gutxi gora bera. Eta aipatutako datuak ikusita jarraitu nahi dugu ibilbide horri honekin. Koalizioko gobernua gara eta Alderdi Popularrarekin akordioak esarri ditugu eta irekita gaude beste batzuekin ere akordioak esartzeko. Hain zuzen ere etxebizitza babestu gehiago egiteko hiri lurzoruan. Mila esker. Eta orain elkarrizketara pasatuko gineateke, Robles jauna, zeurea da hitza. Aztertu egin dugu, aldaketa zehatz hau eta onartu behar dugu, hobekuntza ikusten dugula Iturribarri biri dagokionez, ikusten dugu esfortzua egiten ari dela, hain zuzen ere irizpide horiek apoaren aurrerapenaren irizpideak aplikatzeko, baina badaude 2 puntu non ez gauden ados. Lehenengoa da aldaketa zehatza dela, aldaketa puntuala, eta noski guk ikuspegi osoa beharko genuke gune hori zer izango den jakiteko, eta ikuspegi hori beharko genuke proposamena eta aldaketa zehatza onartzeko, ezta? Ikusi beharko genuke nola sartuko den gune horretan. Bestalde, kanpainan entzun dugu eta entzun oitugu nola errepikatzen den mantra gisa, Getxon, gaztek ez daukatela aukerarik independizatzeko, etxe bizitza erosteko edo alokatzeko. Guztiz ados gaude diagnostiko horrekin, arazo erreala da Getxon. Baina ez gaude ados tratamenduarekin, ez gaude ados konponbide horrekin. Konponbidea ez da eraikitzea eta eraikitzea eta eraikitzea. Bengoz, aukera daukagu eraikitzeko. Eta benetan arazo hori konpontzeko, etengabe ematen da eta esaten da ebatzi behar dela, baina kasu honetan gutxiengoa bakarrik aplikatzen da. Babes ofizialeko etxebizitzen zifra hori mugatua dago, beraz, arazo bat badago eta gazteak ezin badira independizatu, esfortzu handia egin beharko genuke eta areagotu beharko genituzke etxebizitza horiek. Are gehiago areagotu beharko genuke eta handiagotu beharko genuke babes ofizialeko etxebizitzen parkea. Eta batez ere kontuan hartu behar dugu, baldin eta bere arazoak konpondu nahi baditugu, gure gazteek behar dutena dela, alokairu etxebizitza hori delako haientzat aukera bat. Gustatuko litzaiguke babes ofizialeko etxebizitzak areagotzea eta horien barruan areagotzea nola ez alokairu etxebizitzen kopurua. Horregatik aurrerapena ikusten dugu, bai, argi dago, hirigintzari dagokionez aurrerapen bat da, baina aurka bozkatuko dugu azaldutako guztiagatik. Mila esker. Eskerrik asko, Diaz Anderea. Ez, aio. Jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Guk besterik gabe hauz esan nahi dugu. Zehaztu nahi ditugu gauza batzuk.
lehenik eta behin alde bozkatuko dugu, hori esan nahi dugu. Hain zuzen ere, aldaketa zehatz honek ibilbide luzea egindu dagoeneko, eta uste dugu positiboa dela behin-behinean onartu eginda eta besterik gabe orain beste kontu batzuk jakinarazten dira. Zehatzak direnak, adibidez, uraren txostena Iñigok aipatu du eta guretzat positiboak dira kontu horiek. Hala, etxebizitza sozialari dagokionez diagnostiko hori partekatzen dugu. Elkarrekin Podemosekin ados gaude, alokairu soziala beharrezkoa da. Batez ere gaztei dagokienez eta besterik gabe esan nahiko nuke horretan lan egingo dugula etxebizitza plan berriaren esparruan. Hori landuko delako aurrerantzean. Eta besterik gabe hori esan nahi nuen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. EH Bildu, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Gu prozedimenduaren aurreko urratzetan beti mantendu izan dugu ezezko jarrera, unitate ejekuzio honen garapenarekin eta orain artera ditugun argudioak bere horretan mantentzen dira. Eta hain zuzen ere hauek dira, alde batetik aporen berrikusparen prozesuan gaude. Eta urteak herriborroka eta aldarrikapen ugari behar izan dira honako berrizkupena gertatu alizateko, baina motela da, oso motela izaten ari da. Eta oraindik ere planaren behin-behineko aurrerapenaren onarpenaren zain gaude. Argi geratu dena zera da, 2003ko planura zaharkitua, desfasatuta geratu zela. Ez baitie egun getzok dauzkan beharrei erantzuten. Gaur, behin betiko onartuko den unitate ejekuzioak 2003tik aldaketak izan ditu, baina horreko planaren gauzapena da, ein handi batean. Hortaz, EH Bilduren aburuz, unitate exekuzio horrek ez dio erantzuten getxo dauzkan irigintza eta bizitza erronkei. Ez dio erantzuten getxoko gaztek daukaten etxe bizitza arazoen irtenbideari. Izan ere, bertan eraikiko diren etxe gehienak libreak izango dira. 15.000 metro aipatu dituzu. 15.000 metro, 5.000 metro aipatu dituzu UBP horrekin, eta beste 4.000 metro okerrez banago, hor etxe bizitza tasatuak eta hauek ere ez dira inolako irtenbiderik. Horiek gero etxe bizitza libreiek salduko dituzte oso prezio altuetan, eta gure gazteek ezin izango dute, gure gazte prekarioek ezin izango dute etxe bizitza horiek erosi, eta hori horrela da. Bestalde aurreko apoak sarri adierazi bezala ez zion getxoko ingurumenari arreta jartzen. Eraikuntzan onarritzen zuen getxoren irigintza plana eta proiektu horren segidan izateak benetan arduratzen gaitu. Eraikitzea eta eraikitzea ez baita bide nagusiena etxe bizitza arazoari irtenbide emateko. Bide ordea gure ondarea, getxon izaera desagerrarazteko. Badira beste 11 neurri martxan jarri beharrekoak eta gure herriak bizi duen zahartze prozesuari aurre egiteko eta grazia itzen digu gero hauteskundea datozenean, Elkarrekin Podemoseko ordezkariak gogorarazi digunez, denok hitz egiten dugula, etxe bizitza babestuen inguruan eta alokairu babestuaren inguruan, baina gero, eta PSeko ordezkariak ere aipatu du, baina gero, egin egiten dana dira etxe bizitza libreak eraiki. Oraindik ez dakigu, eraikiko diren babes ofizialeko etxe bizitzak izango diren alokairuan edo salmendan, eta hori ere, ez da irtenbidea. Etxe bizitzak behar du irtenbide orokor bat. Decía que nos vamos a mostrar en contra. Aurka bozkatuko dugu puntu honetan, hain zuzen ere aurretik esan dugulako aldaketa zehatza da, aldaketa puntuala da eta APO hau 2003 urtekoa da eta APO hori berrituta egon beharko litzateke orain dela luze eta eguneratzen ari da, horregatik aldaketa zehatz honek baldintza dezake geroko eguneraketa eta horregatik eta bestalde ez dagoelako apustu argia alokairu soziala bultzatzeko. Aurka bozkatuko dugu, kanpainan asko esaten da eta PSOEk ere bai esan du landuko dela, baina PSOEk lan egiten duen bitartean alokairu sozialarekin alde egiten dute gazteek ez daukatelako modurik hemen etxe bizitza bat erosteko. Tasatutako etxe bizitza ziur ezetz. Babes ofizialeko etxe bizitzak bankuen arabera eros ditzakete eta prezio librea dutenak ezin dituzte erosi. Beraz, guretzat ez da nahikoa apustu hori egingo dela esatea diagnostikoa partekatzen dela eta apustua egiten dela alokairu sozialaren alde. Ez, hori egin behar da, benetan egin behar da eta alokairu soziala defendatzea ez da exekuzio unitate bat egitea non 15.000 euro izango diren etxe bizitza libreak egiteko eta prezioak ikusten baditugu 300.000 eurokoak dira. Gutxienez, beraz, galdetu diezaiokegu 1.000 euro irabazten dituen gazte bati.
horiek ezin dituzte horiek erosi, baina horrez gain tasatutako etxebizitzak egongo dira eta erdibideko pausu bat da, eta ez dakigu oraindik etxebizitza horiek 5.000 metro horiek, etxebizitza horiek babes ofizialekoak izango dira, baina ez dakigu alokairukoak izango diren. Babes ofizialeko etxebizitzak egitea salmentan da baliabide publikoak esku pribatuetara pasatzea, eta ez da konponbide bat, arazoak entzen da orain, baina etorkizunera pasatzen da. Konponbide integrala egin behar da, neurri asko jaso behar dira, eta hori da gizarte alokairua, eta ez da pusturik egiten gizarte alokairuaren edo alokairu sozialaren alde. Mila esker. Norbait gehiago, bai, Andrade jauna, zeurea da hitza. Sí. Bai, barkatu. Eskerrik asko alkate anderea, guk alde bozkatuko dugu. Badaude bi arazo udalerri honetan, bata aparkalekuarena zen eta bestea etxebizitzarena da hemen aipatu den bezala. Bi arazo erreal dira udalerri honetan eta biak konpondu behar ditugu horregatik. Aurreko legegintzaldian ados jarri ginen gobernu taldearekin arazo horiek saiesteko edo konpontzen saiatzeko. Eta hori bat izan zen, hau da, unitate honen diseinua aldatu genuen. Ormasako 58. hain zuzen ere, eta ezin dugu jendea engainatu. Gune berdea galtzen ditugu edo ez, hori orain dela urte asko, ikus dezakegu, belartxarrak bakarrik daudela, gauzak margotuta daudela, eta naiz eta berdea den ez da gozamen publikorako, ezin da bertatik pasatu. Gainerako lurzoruak edo gehienak publikoak dira, gobernu taldeak gero esango du, baina ez badakite, pribatuak dira eta hirigunean daude eta garatuta egon beharko litzateke, baina EAJaren jarduketarik eza dela eta ez dugu ezer egin, baina aurreko legegintzaldian balioan jarri ditugu hirigune hauek udalerriaren barruan. Belartxarrez beteta dago gune hori, sastrakapillo daude eta ezin da bertan gozatu. Beraz, Iñigok esan bezala, parke bat eraikiko da, 5.000 metro karratukoa, erabilera publikorako, eraikin publiko batzuk eraikiko dira, lurzoruak ditugulako, etxebizitzak egingo dira, libreak, tasatuak eta babes ofizialekoak. Hori guztia egingo da, badago etxebizitza arazo bat eta aurka bozkatzen dugu, benetan batzuek beti bozkatzen dute aurka eraikitzeko proposamenak ekartzen direnean, zain gaude, apoaren zain gaude, etorkizuneko apoaren zain gaude, 10 urte barru izango da eta bitartean zer egingo dugu. Ez dugu ezer eraikiko, hau egin behar da, aurreti asko pausu bat da, eta bai, hori onar dezakegu, ez da? Bai, oso bizitza txarra daukat, eta bai, zain gaude esan bezala, eta dagoeneko eraiki dezakegu, Iturribarrin adibidez, Harriko Bason eraikiko da, eta zergatik ez? Zergatik bozkatzen dugu aurka? Konponbide bat nahi dugu arazo honentzat eta egungo konponbideak behar ditugu. Orain aipatzen ari gara hori egingo dugula. Tasatutako etxebizitzak eta bestelakoak eraikiko direla. Ben, horregatik guztiagatik proposamena babestuko dugu eta alde bozkatuko dugu. Auzokidei esan nahiko nieke, herritarrei esan nahiko nieke, esatea berdegunea dela eta Iturribarri alderatzea lehengo egoera eta oraingoa, argi dago, edozeinek esango luke ondo dagoela eta edonork esango luke asko betu duela Iturribarrek azkenengo urteotan. Nabarmen hobetu da, karreterak ditugu, errepideak ditugu, etxeak ditugu, aparkalekoak ditugu eta neguri etorbidean, Basagoiti etorbidean, eraiki da sastrak zeuden, untxiak zeuden, denetarik zegoen, eta orain etxeak daude eta parke publiko bat da, eta jendeak bertan gozatzen du. Etorkizuna ona izango da getxoko gune horretarako. Europa eskolak ere bai espazio gehiago eskatzen zuen handitzeko eta erreserbatu egin da, hala geroa ikastolaren egoera hobetu da eta nagusientzako egoitza hobetu da eta hobekuntza puntualak eta zehatzak egin dira, baina nik uste dut premiazkoa dela horiek garatzea. Alkate anderea, Maidagan kalea eta Ormasa kalea daude eta tren geltoki zaharra daukagu eta badago bihurgune bat, zikinkeria hutsa da eta bertan ez da ezer egiten eta geldirik dago zubileta daukagu eta bertan berdeguneak daude hirigunean, abandonatuta daude eta ez da ezer egiten. Nik uste du legegintzaldi honetan konpondu behar ditugula bi partzela horiek erdigunean daudenak eta horrela bukatu behar dugu etxe bizitzen eraikuntzarekin eta hortik aurrera bilakatu behar gara, aldatu behar dugu apoa eta etxe bizitzak ikustean ikusiko dugu zein den benetako beharra. Mila esker, alkate andarea. Jauna eta Uriarte jauna, zeurea daitza. Bai, alkate andrea. Bueno, aurreko legialdian martxan jarri zen aldaketa proposamen hau, legialdi honetan behin betikoa ekartzen da. Oso Urkitxe jauna, nire ustez edertu azaldu duzu eta ulertu ez duenak nahi ez duelako izan da.
aquí no había vivienda tasada. Hemen 0 etxe bizitza tasatu genukan, eta orain horretarako 4.322,40 metro karratu ditugu horretarako. Beraz, orain badaukagu ez zegoen tokian. Eremu pribatuen kasuan, 58.000 metro karratutik 54.000 metro karratu izatera igarotzen dira, hau da gutxiago dira, azalera aldetik, eta eremu publikoak handitu egingo dira, hau da lurzoru publiko gehiago egongo da eskuragarri. Pribatu gutxiago, publiko gehiago. Etxe bizitza tasatu ez zegoen tokian agertzen da, eta azalera gehiago irabazten dugu gizarte babeseko etxe bizitzetarako. Etxe bizitza gehiago, erabilera publiko gehiago, dentsitate gehiago, eta gainera, egia da, APOa berrikusten ari garela, baina irizpide orokor batzuk onetsita daudela, jarraibide batzu dituzte idazten ari den taldeak, eta aldaketa puntualen kasuan, gure lurzoruaren kudaketa errazagoa izan dadin, irizpide orokorroie jarraitzen dira. Orain komentatu ditugunak, oinarrizkoa direnak. Gobernuari sorionak eta aurrera jarraitzeko proposamen hauekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta erantzunik ez palin badago, bozketara pasatuko ginateke proposamenaren aldeko bozkak, kasu honetan PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta EAJ-PNV ditugu, aurkakoak, EH Bildu eta Podemosekoak, beraz, proposamena onartua geratzen da. Eta 152. puntura pasatuko ginateke. Behin betiko honesteaz, xehetasun azterlana Arrigunagako jaizpideko lehenengo zenbakian dagoen eraikina ordezteko. Batzordeen proposamen hau da, bat. Bidaliko den teknikarien txozenarekin batekinez, Sebastia 2019ko aprilaren 30-an etxeko udaleko tokiko gobernu batzarrak hartutako 186 zenbakidun erabakiaren bitartez irekitako informazio publikoko izapidetza. Horren bitartez honetzi zen hasiera batean honestea Jose Andrés Regidor Ibáñez de Garaio jaunak residenzial Arrigunaga esekop izenean eta ordezkaritzan aurkeztutako zetasun azterlana Arrigunako jaizpideko bat zenbakian dagoen eraikina. Ondorio zoze bat zira, ezestean Nikola Elorriaga Garate jaunak aurkeztutakoa eta honestea Artiguez Baliar SL enpresak eta Ricardo San Cebrian jaunak aurkeztutakoa honestearen ondorio zetasun azterlana 27 San Nikolas egikaritzeko unitatearen birpartzelazio proiektuarekin bat etorriko da. A eta B lurzatien bitarteko muga bezala dagoen hormari dagokionez. Aldaketa honek ez du aldatzen hasieran hartutako dokumentuaren funtsa. Dokumentuan azaltzen zenez birpartzelazio proiektuan agertutako azalera eta aprobetxamendu aldaketa barik hartzen zen eta espresuki honako adierazten zen etorkizuneko eraikina birplanteaketan bidei dagokion benetako azalera zehaztuko da. Behin betiko honestea Jose Andrés Regidor Ibáñez de Garaio jaunak residenzial Arrigunaga esekop izenean eta ordezkaritzan aurkeztutako zetasun azterlana. Arrigunako jaizpideko bat zenbakian dagoen eraikina, ordezteko. Behin-behineko honespean adierazitako zetasunak eta aurreko ataleko alegazio erantzuna emateko erabakia kontutan izan behar dira. Honako hau espresuki aipatu behar da. Eusko Jaurlaritzako iringumenaren administrazioaren zuzendaritzak 2019ko maiatzaren 6 egunean ebaluazio prozedura estrategikoari dagokion ingurumen txostena egin zuen. Ebazpen hori 2019ko maiatzaren 23ko Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkariaren 86. zenbakian argitaratuko da. Hiru irabaki hau, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea eta interes dunei jakinaraztea egokiak diren errekurtsak adieraziz. Laugarrena, alkatetza udalburutzari almena ematea erabaki hauek burutzeko behar diren ebazpenak eman ditzan. Proposamenera pasatuko ginateke, beraz, Urkitza jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, traemos a pleno también la... Bueno, osoko bilkura honetara daukagu, zetasun azterlanaren behin betiko onespena, hasierako onespena eman zitzaion, jendartean erakutsi zen, eta ikusi dugu bi alegazio aurkeztu zirela, bata titulartasun partekatua, muruaren titulatun portakotasun
partekatuaren inguruan, eta bigarreni beste alegazio bat edifikazio persistenteari buruzkoa, esanez eraikina udal jabegokoa dena, udalak babestutakoa, indarran dagoen apoaren arabera, eta beraz, bertan egin beharreko jardukerak 11.6.2 artikuluan ageri dira. Bertan esaten da, gutxi gora bera, eraikin horien gainean ezin dela jarduketa jakinik egin, eraistea eta ordezkatzea esate baterako. 11.6.1 artikuluan esaten da, udalaren babespeko eraikinen kasuan, balio arkitektoniko esanguratsurik ez badute, eta ondare eraikiaren parte garrantzitsu ez badira, ikuspegi tipologiko eta ambientaletik, barne honetan sartzen dira. Beraz, udal teknikariaren txosten bat beharko genuke kasu honetan. Hemengo teknikariek egindako txostenaren arabera, badakigu ez duela balio historiko, arkitektoniko garrantzitsurik eraikin honek, fatxada da esanguratsuena, baina horregatik ezin da zabaldu espaloia Arrigunagako jaitsieran. Beraz, proposamenak egin dira eta zetasun azterlanan horren aldeko iritzia eman da. Hirigintzarloko bekuntza batzuk proposatu dira eta beraz, baimendu daiteke eraikinaren eraizpena eta alegazioa gaitzesten da. Beraz, oroar, honetziko dugu behin betiko zetasun azterlana. Hori da guztia, eskerrik asko. Asko, Itza jauna, elkarrizketara pasatuko ginateke. Robles jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, para nosotros aquí... Bueno, gure ez esamen badago lehentasun bat. Ondarearen defentsa. Maltratatuta dagoelako. Esan beharra dago hemen eskatzen dela zetasun azterlan bat, hau da, lizentzia bat eman aurretik jarduketa egitea, eta zetasun azterlana honesten bada ez daukagu atzera bueltarik. Egia da, babes mailalik eta basuena dela, udal zaintzarena, baina guk uste dugu zer egin beharko litzatekela. Plangintzaren berrikuspena aprobetxatu, babes maila hori areagotzeko. Babes maila basua ez aprobetxatzea, eraikin hori eraisteko. Gainera, aztertu egin ditugu arrazoiak, bertara tokira joan gara, eta ikusi dugu egia dela, fatxadak mugatu egiten duela, espaloia ezin dugula gehiago zabaldu, fatxada dela eta, baina ikusten dugu inguruko eraikinen kasuan, bidearekiko distantzia bera dutela, beraz, eraikin bat bera bota dezakegu espaloia zabaltzeko, eta gero urrengo eraikinaren altuerara heltzen garenean, berriro espaloia estutu egingo da, beraz... Ez dugu uste hori arrazoia denik, beste arrazoi batzuk aztertuz gero, ikusiko dugu eraikin hori eraizten bada, beste eraikin mota bat egin aldela, lursatian zentroago dagoena, eta balorategi bat egin daiteke sarbidean, esate baterako eraikiko duen enpresarentzat interesgarri izan daiteke ideia hori. Eraikinaren volumena ere handitu daiteke, hori ere ideia interesgarria eraikiko duenarentzat, eta gero ikusiko dugu eraikina eraberritzea karuago izango dela berri egitea baino. Nik uste horre direla benetako arrazoiak eskaera honen baitan. Gure ustez beste aukera batzu plantea daitezke espaloi hori zabaltzeko, eta hori guztia eraikina, babes maila basua badu, eraitzi gabe. Eskerrik asko. Bai. Aio jauna, zure adatxan da. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, guk ados gaude, aldeko boto emango dugu, gure ustez erabaki hau guztiz teknikoa delako, ez delako erabaki politiko bat, inolaz ere, gu ados gaude, eraikinak babestearekin, izaera historikoa edo izaera arkitektoniko berezia badute, baina hauz ez da kasua, eta beraz, irizpide teknikoa jarraitzen dira hemen, udal teknikari proposatutakoak. Beste talde batzuek kontrakoa badiote ez dute argudiorik eman. Honek ez du, edo behintzat esandakoak ez du oinarri teknikorik. Etxe bizitza sozialaren kasuan, Twitterren ere aurki ditzakegu horren inguruko kontuak.
Bueno, gu ados gaude, eta esan beharra dago hemen ez gaudela hitz egiten espaloia. Segia da, eraikin horrek zaildu egiten duela espaloia zabaltzea tarte horietan, baina hemen arazoa da hori. Arazoa da, eraikin hau ordezkatu nahi dela, beste batekin, beste zer. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bai, guk ez dugu babesten ondare eta etxe bizitza politika hau, eta hori ja, jakina da. Eraikin emblematikoak eta gure herri ondarea eraistea ardaz duen politika. Uste dugu gaur eraistea albidetuko duen eraikina, gure herriaren historia eta paisaiaren elementu garrantzitsua da. Eraisten eta eraisten jarraitzen da, udaletik ondare katalogoa berriztu, zabaldu eta balioa eman beharrean. Legea betetzen ari zaretela esango diguzue eta legeak agintzen dituen urrats guztiak eman dituzuela. Baina gure ustez, borondate kontua da. Borondate politikoak albidetzen du legeak ezartzen dituen gutxienekoak gainditzea eta hobetzea. Begira, esan duzue, eraikin honetako fatxadak hiri jarraitasuna edo antzeko zerbait oztopatzen duela. Eta hori eraisteko arrazoia da. Algortako sarreran, Euskal Herria kalean, babes ofizialeko etxe berriak ere ez datoz bat espaloiarekin, bertan sartzen dira. Eta duela gutxi eraikitakoa da. Edo nahi izan denean, etxe batzuk harriz-harri mugitu dira herri honetan. Borondatea beraz, borondatea da benetako kontua. Esan diguzue Arrigunagoko eraikin honek fatxadak enduta, balore arkitektoniko berezirik ez duela, eraikin horrek izan duen erabilera ere ez dela esanguratsua izan, eta babes maila txikia zuenez, eman beharreko pausu guztiak eman dituzuela. Eta agian egia da, eta ez dugu zalantzan jarriko. Baina ezin zalantzan jarri ere, eraikin horrek algortarekiko duen lotura sentimentala handia dela, eta algortak arkitektonikoki izan zenaren adibide bat izan daitekela, adibide polita ganera bere fatxada. Azken urtean beste eraikin esanguratsu bat galdu dugu. Aiboako kantera zarreko are-harriz egina zegoen, Benantzioseko gurutxibidean zegoena. Sarri, inguruko historian garrantzi ezinbestikoa zuena. Nor kontatuko die orain getxostarrei zuek heldu baino lehenagoko getxon zelan bizi ziren? Ez dakigu zer gertatuko den jolastoki jatetzearekin, hori ere babes maila txikia dauka, baina eraikin horrekin zer gertatuko da, ikusiko dugu. Gure ustez joera aldatu behar dugu, errotik, eta apo berrian eraikin eta etxe babestuen zerrenda berrikusi behar da. Aldatu eta babes prozedurak indartu. Gure herri honek, jauregi eta elizez aparte, badu beste historia bat, jende zeharena, herria egin zuena eta egiten duena, eta ondare hori babestu behar dugu. Eta ez da egiten, eta puntabegoinatik haratago badago zer babesterik. Quería recordar que nosotros no estamos de acuerdo con esta. Esan gura nuen gu ez gaudela ados politika honekin. Eraiztea eta eraiztea baino ez da egiten, gu fatxada hau galduko dugu, benetan algortako arkitektura ordezkatzen duen arkitektonikoki igual ez da garrantzitsua izango, baina gero Europatik eta beste leku batzuetatik goaz oso polita direnak, etxe bizitzak babestu izan dituztenak, eta igual tejedorearenak ziren, edo, bueno, berdin du. Kasu honetan bera botako dugu. Globaltasuna hitz egin dugu, globaltasun ikuspegiaz ez da, baina guk ikusten dugu zuek gauza guztia bera botatzen ari zaretela, geratzen zaigun gauza gutxia. Historia ez dute osatzen jauregiek bakarrik, erregistratuta dituzuen gauzak. Jende 1000aren etxe bizitzek erosatzen dute historia. Hoiek eraiki dutelako herria eta hoiek jarraitzen dutelako eraikitzen, ez elizetakoek eta jauregietakoek, eta hori zuek zapusten ari zarete, bai legea betetzen ari zarete, hala da, baina borondate politikoak posible egiten du legeak eskatutako gutxiengoak gainditzea. Eta horrela aurkitzen dira irtenbide politikoak, baina hori ez duzu egingo. Zuek beti diozue kontu teknikoa direla, adornatzen eskutatzen zarete, ez fatxado botatzea ez da kontu teknikoa, ez da Benantziosen etxea botatzea ere. Esaten zenuten ez dela bermatzen jarraitutasun urbanistikoa, baina algortako sarreran dauden etxe bizitzak ere azera oztopatzen ari dira eta duela gutxi eraiki dira. Orain botako duzuen etxe hori baino beranduago, ez delako usten oinezkoak pasatzea. Algortaren kasuan seguruenik badakizue telepitza zegoen tokian etxe bat zegoela harriz-harri mugitu zena, komeni zelako, harriz-harri mugitu zen.
Beraz, borondatea dagoenean, gauzak egin daitezke, baina horretarako borondatea egon behar da, eta hori zedaz dagoena. Guk esaten duguna zera da berrikusi beharra dago, apoa, babes batzuk artikulatu behar dira, eta borondate politikoa izan. Legea zaratako joan, herri hobetzeko eta ez suntsitzeko. Eskerrik asko. Jarretu, ez? Gureak, nahi duzu? Bueno, aurrera egingo dugu. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, ditugu PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak. Aurkakoak, ditugu Elkarrekin Podemos eta EH Bildu eta abstentzioa PP-koak. Beraz, proposamena onartua geratzen da. Eta horrela, 153. puntura pasatuko ginateke. 2019ko bigarren hiruhileko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. Proposamena da 2019ko bigarren hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorren exekuzio egoerakaz jakitun geratzea. Espedientean dago dokumentazio guztia. Bai, pasatuko ginen azalpenera, beraz, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, ja. Berrogeita hiru. Hori da. Eskerrik asko. Bueno, a 30 de junio de 2019 el grado de ejecución. Udal aurrekontuaren egikaritza maila 156koa da, eskubide likidatuen arloan izandako diru-sarreren arabera, eta 176,7 gastuen kasuan. Hasierako kredituekin alderatuz gero, alderatzen baldin badugu aldatu diren kredituekin, 160 gainditzen dugu. Nola nahi ere, egikaritzen maila oso ona da, eta hori posible da guk egikaritzen materialerako dugun gaitasun hobetu delako. Gainera, atal honetan normalean 160,84 bueltan egoten gara, eta barne neurriak egokiak izan direnez eta zerbitzuak ondo mantendu direnez, horrek emaitzak izan ditu udalkudeaketan. Kasu honetan, esanguratsua da, inbertsioa gauzatzeko izandako ahalmena hobetu egin baitugu eta diru-sarreren kasuan eraikitzeko jarduera ekonomikoaren zaineko zergaren kudeaketa ona izan da, edo hori nabaritu da emaitzetan. Hau da 150 batean hobetzen ari gara, hasierako aurreikuspenak, hainbat neurri direla bide. Mila esker. Mila esker. Elkarrizketara pasatuko ginateke. Ez. Pues bozkara pasako gera. Ez, egin, kontu ematea da. Parkatu, da haciendo cuentas, gabiltza. Despista, bai, barkatu. Barkatu, 154. Puntura pasatuko ginateke. 35/2000/2019 zenbakidun dekretuaren berri ematea. Transferentzien bidez aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena da jakitun geratzea transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren 3.533 zenbakidun, 2019ko zenbakidun dekretoa. Guztira ez da 53.323,49 eurokoa eta zehartze aktibo programarako zuzenduta. Beraz, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, bakarrik esateko, azalpen, kontu emate honien azalpenak eman zirela komisio informatiboan, eta hori argitzeko bakarrik. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du, bai, Amieba Anderea, zeurea da hitza.
Puntu honetan, azaldu bezala, 53 eurotik gora ditugu sartze aktiboaren programarako, oso positiboa iruditzen zaigu aurrekontuaren zati bat, jarduera hauetara bideratzea, eta horrela gure nagusiei lagundu alizatea bizitzaren hainbat alderditan, baina guk ez dakigu honek kolektiboak kaltetuko dituen, elkartak kaltetuko dituen, lan hori egiten daramatelako hainbat eta hainbat urte izan ere, programa honetarako partida berria da, konparatzen badugu kolektibo hauek egindako lanaren antzinatasunarekin. Jakin nahi dugu gobernu talde honek zenbaterainoko jaitsiko duen tentsioa Romoko nagusien etxearen inguruan. Ez diogu Eibar kolektibo bezala bakarrik, Romoko eraikina eta bertan bizi diren guztiak aintzat hartzen ditugu. Udalbatza berriko zinegotziren batek baldin ez badaki, pasan legegintzaldian, oso eztabaida gogorra izan genuen osoko bilkuren areto honetan gai honen inguruan, hainbat eta hainbat aldiz kolektibo aurren izan da ere gobernu taldeak defendatu zuenez, eraitze egingo zuten eraikin hori, eta gure nagusiak bertatik botako zituztela, eta Romo kulturetzea egingo zutela bertan, eta gure nagusientzako kultur jarduera bakarrik egongo zirela. Gure nagusiek jende askoren babesa jaso zuten, haien bigarren etxea bezalakoa delako, eta orain jakin nahi dugu gobernu taldeak zein asmo duen gai honen inguruan. Sartze aktiborako partida areagotzen jarraituko duzuen nagusien etxea jarduera gabe utzita? Eraikin horretako kafetegia itxiaraziko duzue? Zein proiektu dago espazio horretarako? Bilerak egitea kolektiboekin hori ez da nahikoa. Hitz onak ematea hori ez da nahikoa pausua baldin bada ere. Guk datu zehatzak bermeak erantzunak nahi ditugu bidea argi ikusteko. Etorkizuna utzik ez egoteko, ez dago denborari galtzeko, ez da gure nagusientzat ere mesedez izan daiten tankerako erantzuna. Puntu honetan zera eztabaidatzen ari gara. Gizarte zerbitzuen administrazio orokorretik sartze aktiboaren partidara pasatzen dugu dirua. Bertan, gastuaren inguruko sinadura dago. Beste zer. Norbaitek gehiago, hitza hartu nahi du? Ez? Bai? Arantxa, zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate Andrea eta Carmen Díaz hitzak entzun ondoren, hain zuzen, erantzun orokor bat emango diot Paulari. Bueno, dicho esto, aunque creo que el punto del... Nik uste du gai zerrendan ageri den puntu honetan, ez dela sartzen Podemosek ostean egindako aurkezpena, baina esan beharra dago partida hauen bitartez lehenik eta behin, ezinbesteko den zerbait ikusgarri egiten dela. Gobernu taldearen lanaren bitartez, politika batzuk garatzen dira, non sartzen baitira nagusi guztiak, gure udalerriko nagusi guztiak hain zuzen. Egia da, sasoi batean, Getxon nagusiak hiru elkartetan bakarri bisualizatzen zirela, Ibar nagusien etxea, Ajanen eta Urtalaiaken. Nik udal honetan daraman denbora laburrean aukera izan dut bi aldiz Ibar nagusien etxearekin biltzeko, baten bildu nintzen Urtalaiakekin eta beste baten Ajanerekin. Eta deigarria iruditu zitzaidan zerbait, Paula, meritu historiko berberak dituzte, eskubidea defendatzea, aldarrikapena defendatzea, gure nagusiek egindakoak. Hori guztia beti ez dator bat, kolektibo hauek eskatzen dutenarekin eta aldarrikatzen dituzten eskubideekin. Eibar nagusien etxeak baditu bere interesak, Ajane berenak eta Urtalaiak berarenak. Argi dagoen bezala, nik alkateak ala eskatuta, kontuan hartu nahi ditut, hiru kolektiboetan bildutako jendeaz gain, gainerako nagusi guztiak, etxoko nagusiak. Eta honek hausnarketa bezala balio dezala. Zahartze aktiboak izugarrizko aukera eskaintzen digu hemen gauzen askorentzat, izan ere
65 urten inguruan gaude, hemengo asko, eta egin dezagun gogo eta nola bizi nahi dugu gure bizitzako azken etapa getxon. Aprobetxa dezagun aukera hau, egin dezagun hausnarketa politika bat, kolektiboa zein pertsonala, iritzi guztiak barne hartuz, eta iritzi guztiak barne eta hartuta da kontuan hartuta, Eibar Nagusien etxearena izango dugu kontuan, benetan kezkatuta dagoelako Paula horren inguruan, baina ez dezagun gutxietsi aurretik aipatutako bat ere ez. Rika Anderea, eta espalin badago aklaraziorik, aurrera jarraituko dugu. 155. puntura pasatuko ginateke hainbat dekreturen berri ematea, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena da, jakitun geratea kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketa. Bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Bia zuzenduta gizarte larrialdeko laguntzetari. Eta lanbide diru laguntzei. Uriarte jauna, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, en este punto traemos la acción de cuenta. Bueno, puntu honetan kreditua prestatzen inguruko bi proposamen ditugu, informazio batzortan azaldu dugu honen inguruko guztia, nik uste dut argi geratu zela, baina berriro azalduko dut puntu hau zertan datzan. Publikoak ere ulertu alizateko. Zer egiten da, lehenik eta behin haietako batean 400.163,50 euro gaitzen dira, diru laguntza bat da, Eusko Jaurlaritzak emandakoa, gizarte larrialdiko laguntzetarako bideratuko duguna. Beraz, udala jasotzen dugunean diru laguntza hori, partida hori, gizarte larrialdietakoa, gizarte integraziorakoa, gaitu egiten dugu udalak eskaintzeko diru laguntza moduan. Hori alde batetik, beste kreditu bat gaitzen da 419.469,30 eurokoa, Eusko Jaurlaritzak emandako diru laguntza da, tokiko garapenerako laguntza bat da, 400.000-tik gora ematen dizkigu guztira, baina kasu honetan zati bat aipatzen dugu 419.469,30koa, eta hori beren beregi erabiliko da enpresei diru laguntzak emateko, benetan lan merkatuan sartzeko zailtasunak dituzten pertsonak kontratatzen dituztenerako. Horrela, erraztu egin nahi dugu lan merkaturako sarbidea. 50 pertsonari lagunduko diegu ala egiten, 3-6 kontratuak lor ditzaten. Dakizuenez, denbora luzea langabezian daramatzaten pertsonentzat da, 60 urtetik gorakoentzat, 55-tik gorakoentzat, emakumeztat, estatistiken arabera eta lanbideren politikaren arabera hauteman da, tarte horietan daudela zailtasun gehien lan merkatura sartzeko. Ezintasunen bat duten pertsonentzat ere dira, diru laguntzak, eta zenbatekoaren gainerakoa, hemen agertzen ez dana, zuzeneko kontrataziorako erabiliko da, udalak zuzenean 15 pertsona kontratatu nahi dituelako, datorren hilabetetik aurrera. Ezinbesteko eskakizuna izango da lanbiden altan emanda egotea pertsona horiek, udala kontratatu alizateko, eta 6 hilerako kontratatuko dira, eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du, ez? Urrengo puntura pasatuko ginateke, 156 puntura, Juan Bautista Zabala Fundazioaren desegite eta likidazioaren kontu ematea. Batzordearen proposamena da, Juan Bautista Zabala Fundazioaren desegitearen eta likidazioaren jakitun geratzea. Erabakia, Fundazioaren patronatuak hartu duan 2019ko martxoaren 22ko saioan eta Euskal Autonomia Erkidegoko Fundazioen erregistroaren berretzi eta inskribatu zen Gobernantza Publiko eta Autogobernuko Sailburuaren 2019ko ekainaren 24ko aginduaren bidez. Uriarte jauna. Barkatu. Eskerrik asko. Eguren Anderea, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, en esta ocasión... Oraingoan, batzordean bertan azaldu zen bezala, kontu emate bat da, osoko bilkuna honetan
egingo duguna, eta likidatu egingo da eta desegingo da Juan Bautista Zabala fundazioa. Apur bat aurrekariak azaltzearren, esan beharra dago fundazioa 2012ko martxoaren 12an sortu zela. 2009an bere gizarte estatutuak aldatu zituzten apur bat gizarte realitatera egokitzeko eta helburu argi batekin. Berpiztu nahi zuten fundazioaren entitate honen jarduera eta izendatu ziren bere kideak. Hala, ekitalde desberdin hauetan, lan egin da fundazioarekin eta estatutuak aldatu egin dira urte hauetan. Hain zuzen ere, 2019ko martxoaren 22 arte. Orduan, Ugasabak berak erabaki du iraungitzea eta likidatzea fundazioa, ezinezkoa zaielako sortu zeneko helburua gauzatzea. Hala, sortzaileak berak dagoeneko ordurako ezarri zituen baldintza batzuk lan hori egiteko. Baldintza batzuk ezarri zituen iraungitze hori egiteko eta apur bat adierazi zuen non lakudeatu beharko zen ondarea. Hala, espedientean agertzen den bezala, eskritura publikoa egin zen, horren gainean, eta kontu emate hau ekartzen dugu osoko bilkura honetara. Zehazki, jakin dezagun desegingo eta likidatu egingo dela Juan Bautista Zabala fundazioa. Esan bezala, adostu egin zuen Ugasabak berak martxoaren 22an eta berretzi eginda Euskal Autonomia Erkidegoko Fundazioen erregistroan 2019ko ekainaren 24ko aginduaren bidez, eta besterik gabe jakinarazi nahi dizuegu zer gertatu den, osoko bilkurari jakinarazi nahi diogu zein den egoera hori, besterik gabe. Mila esker. Hitza hartu nahi du, ez? Beraz, mozioetara pasatuko ginateke. 157 puntua. Bai? Bale. PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa kale edanari buruzko ordenantza honestea. Sandra de Jaun. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate anderea. Espero dut ahotsak errespetatzea. PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa kale edanari buruzko ordenantza honestea. Gaur iraiaren 26an aretako mesedetako jaiak igaro dira eta ziur asko komunikabideetan izan dugu irakurgai gure poliziak egindako esfortzua gazte gure kaleetan alkohola kontsumitu ez dezaten. Hala eta guztiz ere, gure kaleetako alkohol kontsumoak gure gaztez haratago eta gure udalerriko jaietako une zehatzez haratago doan arazoa da. Asteburu guztietan eta orain ia egunero ere, udalerriko gune jakin batzuetan, laguntaldeak biltzen dira alkohola edateko horretarako gaitutaz dauden tokietan. Esate baterako areetako ibaiganekaleko egoera jasanezina bihurtu da. Eta herritarrak ere batu dira sinadurak biltzeko eta neurriak hartu ditzaten eskatzeko. Gaur egun herritarren deiak jasotzean bertaratzen den gure udaltzaingoak ezin dezake ezer egin. Jada ez dagoelako ezer galaraziko duenik herritarren talde batek gure plazetan edo bide publikoan alkohola kontsumitzea. Horregatik guztiagatik, Popular Udal taldeak honako hau aurkezten du erabaki proposamena. Bat, gure kale eta plazetan edatea galaraziko duen ordenantza bat idazteko lanak hastea lehenbailien. Alderdi politiko guztiekin adostuta alegia. Bi, mozio hau udaleko edabidetan jakinaraztea baita horren gaineko eztabaidaren zein bozketaren berri ematea ere. Nire azalpena eman nahi dut jarraian. Esan bezala eta mozioan adierazi dugun bezala, gai hau luzea da, osoko bilkura honetan zenbaitetan aurkeztu dugu, 2007an, 2006an eta zenbaitetan aurkeztu dugu eta batzuek ere bai 2019an orain arte, EAJ abstenitu eginda horrelako mozioetan, gai honi buruzkoetan. Ordenantza oso bat ekarri dugu kale danari buruz, antzekoak direnak beste herri batzuekin alderatuta. Ematen zuen EAJ abstenitzen zela aztertzeko eta erabakiak hartzeko, baina ez da zer egin horren inguruan eta alkate andere berria daukagu eta gobernu talde berria daukagu berarekin, alkate berriarekin. Eta horregatik ulertzen dugu beharrezkoa dela modu berri batera ulertzea arazo hau. Esan bezala kale edana ez da gazteen arazo bat, ez da arazoa gazteak elkartzea edateko jaietan edo asteburuetan. Iskanbila bat da, baina hala da, baina gure kaleetan egunero ditugu arazo horiek. Egunero edaten da kalean eta deigarria da Ibaigane kaleko egoera. Mozioan esan bezala sinadurak biltzen ari dira kesatzeko bertan, jende asko biltzen delako, dendetan erosten dute alkohola, musika jartzen dute eta molestatzen dituzte auzokideak bertako auzokideak, baina arazo behera daukagu Bihotsalai plazan algortan.
non edateko elkartzen diren, eta auzokideek esaten dute beldurra ematen diela bertatik igarotzeak. Askotan alkola edan dutenean asko molestatzen dutelako teietzen, algortan ere bai badago arazo hori. Ezkinan, kantoian, jendea elkartzen da, eta egunero edaten dute goizez eta arratsaldez eta aurrak eta gazteak molestatzen dituzte, bertan daudenak jolasten eta gurasoak kezkatuta daude, bere aurrekin egoten direlako eta arazoak dituztelako. Bilamonten ere bai arazo hori daukagu, Erromoko kale batzuetan ere badaukagu arazo hori, Cristobal Kolon kalean negurin gazteak ere elkartzen dira eta esain gazteak. Eta gure udalerriko kale askotan daude arazoak. Eta guk uste dugu badela garaia erabaki bat hartzeko zentsu horretan, ez dugu ordenantza berez ekarri. Besterik gabe eskatzen dugu eztabaida hori abiarazteko eta lantalde bat sortzeko, batzorde bat sortzeko, gobernu taldeak proposamen bat egiteko, guk eztabaidatzeko eta bengoz konponbide bat emateko eta gure udaltzaingoari baliabideak emateko arazo hori konpontzeko gero eta handiagoa delako getxo. Mila esker. Eskerrik asko, Andrade jauna. Beste batek hitza hartu nahi du, Amia Banderea, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, aunque... Naiz eta badakigu zeintzuk diren Alderdi Popularrak aipatutako espazioak mozioan eta ezagutzen ditugun, iruditzen zaigu gehiegi dela ordenantza bat eskatzea zentzu honetan, eta uste dugu hori arrazista izan daitekeela. Pertsona horiek nola aipatzen diren susmagarria da, Ibaigane kaleko pertsonak nola aipatzen diren susmagarria da. Balioztatzeko eskatuko duzue ordenantza hori kale edana helduek egiten badut eta taberna baten barruan, ez badaude perimetro horretan edo terraza horretan, hori ere edatuta dago, denok ezagutzen dugu, eta orduan eztabaida genezake modu edatu batean pintxopote kultura horren egoera. Horretan sartuko gara edo bakarrik dira kantoi eta kale batzuk. Aplikatzen da bakarrik adin batzuetarako edo ordutegien arabera kontu zibili behar gara. Arauketa batzuek pertsonen aurka egin dezakete eta beste batzuek beste ohitura batzuk dituzte eta sarata bada, sarataren inguruko ordenantzak kontuan har daitezke edo mapa eguneratu, baina kontuz ibili behar gara. Hitzaldi batzuk xenofoboak eta rasistak izan daitezke, eta denetarik izan gaitezke harrera herri bat baino migratzaileekin. Ezin gaituzte pertsona gutxi batzuek molestatu edari batzuekin eta ezer ez esatea terrazetako saratari buruz. Horrek asko pentsarazten du. Hala badaude aurrezki kutxa bezalako kaleak non askotan kezatu diren zarata dela eta kasu batzuetan gainera beretzeak saldu dituzte. Gune horretan zaila delako lokartzea askotan, baina hori ez du ematen garrantzitsua denik. Ematen du zarata hori ez dela berdina. Ibaigane kaleko pertsonek zarata desberdina egiten omen dute, naiz eta edariak hartzen dituzten besterik gabe. Udaltzaingoa aipatzen da eta festetako kale dana. Gure taldetik heziketan kontzientziazioa eta prebentzioa hartu behar dira barne eta isunak eta jasarpena ez dira soluzio bat, eta gainera galdiarazi nahi ditugu pertsona hori bere ohitura kontuan hartu gabe, kontuz ibil gaitezen horrelako hitzaldiekin. Bai, Aio jauna, zeurea da hitza. Sí, muchas gracias, señora. Eskerrik asko alkate Andrea. Ados gaude. Neurri handi batean edo neurri batean ados gaude kezka horrekin, Alderdi Popularrak adierazitakoarekin. Kale danak eskatzen gaitu eta ados gaude ikuspegi batetik. Begibistakoa da onartezina dela auzokide batzuek telebista ezin ikustea adibidez edo atsedenik ezin hartzea etxeetan zarata dela eta argi dago, baina badaude beste gauza batzuk partekatzen ez ditugunak. Lehenik eta behin guretzat ez da egokia arazoa horrela asaltzea eta simplifikatzea kale gutxi batzuetara. Eta testuagatik esaten dut, azalpenean edatu da, baina beno, simplifikatuz Ibaigane kalea aipatzen da areetan eta esaten da udaltzaingoak ezin duela ezer egin zentzu horretan. Egi hori partziala da. Hala, kale horretan edo zein kaletan arazo bat badago eta salatu beharreko egintza bat badago, delitu bat egiten bada, zarata bat badago eta molestatzen baditu auzokideak benetan, eta eroagosten baditu, argi dago udaltzaingoak jardun dezakeela, eta ez bakarrik Ibaigane kalean, areetan, baizik eta edozein kaletan. Ados gaude,
udaltzaingoa gaur egun ezin ditu kanporatu, ezin ditu zigortu edo zeatu garagardo bat hartzeagatik edo zein kaletan, eta hor dago ados ez gauden beste puntua. Uste dugu hausnarketa bat egiten dela mozio honetan, zein aparka den, ezta, aipatzen da eragotzi behar dela kale edana. Hori esaten da, eta zehazki alkoholaren kontsuma eragotzi behar dela esaten da, eta guk uste dugu horrelako egoerak haratago kudeatu behar direla. Ez da praktikoa ordenantza bat egitea kaledanari buruz, baldin eta ez badago ekarpen gehiago. Hau da, dokumentazioa aurretiaz prestatu behar da, eta galdera askori erantzun behar zaie. Batzuk esango ditugu, zer da kaledana? Hori da, galdera garrantzitsuena. Zuek aipatu duzue alkoholaren kontsumoa bide publikoetan, hiri bideetan baina adibidez. Badago, bizikidetza sustatzeko neurrien ordenantza, eta horrek debekatzen du alkohola edatea espazio publikoetan. Hori debekatzen du, baina adibidez Bilbokoak, espazio publikoen ordenantzak, aipatzen du edarien kontsumoa albadalentasunez alkoholikoak, eta taldean zer da kalean dana, kontsumitzea kalean banaka alkohola, taldeka kontsumitzea alkohola, edo zein edari kontsumitzea alkoholikoa izan edo ez, zer da zuentzat? Esan bezala, aztertzen baditugu inguruko ordenantza batzuk, erantzuna desberdina da hiri bakoitzean, herri bakoitzean. Horregatik, eta esandakoaren arira, eta Paulak aipatutakoaren arira, kale dana da zuentzat terrasetan edo portu zaharreko eskairetan egiten den kontsumoa, satistegin egiten den kontsumoa. Nik uste dut asko direla erantzunak, eta kontua da zer babestu nahi den, eta guretzat lehentasunezkoa da atsedena eta lasaitasuna, gure herrikidentzat, eta horrez gain mundu guztiak dauka eskubidea aisialdirako eta nahi duen pertsonarekin elkartzeko kalean. Falta zena. Azkenengo galdera gisa, eta amaitzearren eta sanakoaren arira, ez da argi geratzen zer nahi duzuen. Mozioak esaten du eragotzi behar dela kale edana. Zein da zuen helburua? Debekatzea besterik gabe, zehapenan jartzea, ezik eta sustatzea, zein da zuen aukera? Nik uste dut gehiago azaldu behar dela. Esan bezala mozioa apur bat motz geratzen delako, eragotzi besterik ez duelako esaten. Eta honen arira, eta azkenik, gehitu nahi dut ordenantza guzti horiek ez ditu dala eredugarritzat hartzen. Besterik gabe aipatu nahi izan ditut esateko espazio publikoaren erabilera arautzen delako. Kaleko musika, igarotzea, oinezko entzako bideentzat grafitia, kale dana, jokoak kalean eta bar luze bat. Horregatik uste du ordenantza bat egitea bakarrik kale danari buruz ez dela egokia. Nik uste dut aukera galdua izango litzatekeela espazio publikoak getxon hortik arago doalako. Eta ulertzen dugunez, hasiera batean esan bezala konpondu beharreko arazoa, baina ez dugunez azalpen hori partekatzen, abstenitu egingo gara, besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko, Aio jauna, bai, Anderea. Eskerrik asko. Pues en la línea que hemos oído hasta ahora creemos... Orain arte entzundako hildotik hipokresia handia dago proposamen honetan, ezta? Bakarrik gazteek edaten aldute? Nagusiagook ez dugu edaten? Edan dezakegu kalean? Edo gazteak adibidez taberna batera badoaz eta kopa baten truke botila batek balio duena ordaintzen badute, ondo dago, tabernen atean edan dezakegu zenbat metrora arte, 3 metrora arte, 3 metroraino baino gehiagora basaude kale dana da, zein da arazoa? Gazteak, alkola, sortzen dituzten zaratak, zikinkeria, Ibaigane kaleko iruditzarra, adibidez, aretako metroaren irteeran, justu, oso ikusgarria da, hor gertatzen dena, eta herritarrek oso ondo ikusten dute, baina zer dago benetan mozio honen atzean? Nik uste dut galdera hori egin beharko genukeela. Badakigu arazo bat dagoela, baina Alderdi Popularraren mozioa guretzat toke de queda bat da gaztelaniaz esaten den bezala, eta soilik batzuentzat argi dago. Alkohola gure kulturaren parte da, ospakizun guztietan, gure bizitzako ospakizun guztietan alkohola dago. Eta kontsumo hori ikusten dute gure seme-alabe jaiotzen direnetik, eta zentzudunak direnetik ikusten gaituzte tabernan, ardoa edaten ikusten gaituzte, garagardo bat edaten, eta guk uste dugu arazoa bestela
konpondu behar da. Heziketaren ikuspuntutik eta ez poliziaren ikuspegitik eta jarduketatik. Nola ez, mozioan esan bezala, poliziaren esfortzuarekin ezingo da konpondu. Hobe da, esfortzua beste batera bideratzea. Esfortzua gurea da, gu esteko, berriro esteko eta gure gazteak esteko. Guretzat, arazo hau ez da konponduko ez udal ordenantzekin, ez poliziaren esku hartzearekin. Bestalde ordenantzak honesteak ez du zertarako balio, aplikatzen ez badira. Udal honetan badaude zarataren aurkako ordenantzak, bide publiko erabiltzeari buruzkoak, eta beste ordenantza batzuk aplikatzen ez direnak, eta agian hori da lehenengoa, hau da, aplikatzen badira eta betetzen ez badira, zein da proposamenaren helburua. Prebentzio programak, alkoholaren ondoriozko arazoak izan dituzten pertsonekin itzaldiak, istripuak, ludopatia, gaixotasunak, kaleko heziketa eta adibidez, apustu etzen gaineko kontrola. Guk uste dugu askoz eraginkorragoa izango litzatekela hori. Horregatik, guztiagatik gure bozka aurkakoa izango da. Eskerrik asko, Maseda Anderea eta Eguren Anderea zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea. Hasiko naiz zure kide bat parafraseatzen, berak esaten zuen, marmotaren eguna bezalakoa da hau. Zure alderdiak mozio hau aurkeztu du zenbait osoko bilkuretan, eta azkenengoa esan bezala 2016ko urrian, eta inoiz ez zaituztete babestu beste alderdi politikoek, eta hortaz, aurreikusten zena gertatu egin da. Berriz ere errepikatu ditugu argudio berberak beste alderdi politikok. Argudio berberak eman ditugu, baina ez dugu babestu zure mozioa. Aurretik egin dugun bezala eta egingo dugun bezala. Gure kasuan, EAJak lehenik eta behin berriz ere aipatu nahi du guretzat ez dela egokia kale edanaren adibide giza ematea beti udalerriko auzo berbereko festak. Estigmatizatu egiten dira, non alkohola gehiegi kontsumitzen den, ezta? Horrelako jokabideak intentsitate desberdinekin auzo guztietan ematen dira, eta oraingoan aipatu behar da udalerriko leku batean kontsumitzea, beste batzuk aipatu dituzu, baina mozioan bakarra dago, eta hori aipatzen da ordenantza berri baten idazketa justifikatzeko, eta guretzat gehiegizkoa da, eta xenofobiara hurbiltzen da, eta gainera oportunista da politikoki. Ordenantza bat idazteko behar bat egon behar da, zenbait jokabide eta jarduketa orokortu arautzeko, eta ez egoera zehatzak arautzeko. Edo nola ere, eta proposamenaren mamira joan da, nik uste dut lanak egitea, horrelako ordenantza bat idazteko ez da merezi duen zerbait. Badago indarreko araudia jokabide batzuk arautzen duena, eta araudiak ez du eragozten jokabide horiek gertatzea. Hala, araudiak debekatzen du eta zigortzen du gorriz pasatzea, semaforoa edo abiadura bat gainditzea eta lapurtzea, baina hori gora bera egiten da, oraindik ere egiten dute pertsonek, eta besteek esan duten bezala oso proposamen orokorra da, eta horrela zehaztu beharko genuke zein terminotan egin beharko litzateke. Zer izango litzateke liseka? Norbanako batek ezin du bakarrik edan ostalaritza establezimenduetan kontsumi daiteke terraza badute, eta azoketan, festetan, txosnetan, eta gure ondartzetan. DBQak bakarrik eragingo lieke kontsumo batzuei, kalean egiten direnei, kristalesko koparekin egin beharrean litronekin egiten diren horiei, debekatuko litzateke kontsumoa, baina nortzuei debekatuko litzaieke, zein izango litzateke babestu beharreko sede juridikoa, eragozpenik esortzea, edo alkoholaren kontsumoa murriztea. Indarreko arauditik araututa dago kontsumo hori, eta menpekotasunei arreta emateko araudiak arautu egiten ditu edari alkoholikoen kontsumoa eta salmenta eta mugak esartzen ditu kontsumo horri dagokionez, eta badago arau hausten eta zigorren katalogo bat. Getxoren kasu zehatzean badaude lan batzuk, prebentzio lan batzuk, eta kentzen dira batzuetan edari alkoholikoak, eta horrela saiesten da adingabeek edatea eta erostea, eta hori euren osasuna babesteko. Ondasun juridikoa babestu nahi dena ez bada osasuna, legeak, ikuskizun publikoen legeak hori aurre ikusten du, eta horretan oinarrituta udaltzaingoak zenbait salaketa akta egin ditu. Baina bestalde esaten badugu asko kontsumitzen dutela bide publiko batean, eta
asaldatzen dutela herritarren lasaitasuna, askotan ez da gertatzen hori, gure udalerrian, herritarren segurtasunerako legeak ezagutzen duzue, eta horrek jasotzen du. Hala, beste jokabide batzuk badira, alkoholaren kontsumoarekin lotutako adibidez botillak ustea, latak ustea eta poltsak ustea edo pis egitea kalean, horrelako jokabidea jasotat daude garbiketa ordenantzan. Eta udaltzaingoak salaketak egiten ditu jendea infraganti harrapatzen duenean. Horregatik guztiagatik uste dugu beste arau bat idazteak ez daukala zentzurik, ez duelako konpontzen egoera hori, mozioan aipatutako egoera hori. Uste dugu sozializazio egoera hori ematen dela alkoholaren inguruan eta kulturala da eta errotuta dago, ez soilik getxon baizik eta gure herrialdean orokorrean. Eta horregatik gehienetan adingabeek guk egiten duguna besterik ez dute errepikatzen. Gurasoek egiten dutena errepikatzen dute eta bere aukera ekonomikoetara egokitzen dute. Beste talde sozial batzuk aztertzen baditugu kulturalki, kalea da sozializazio gunea eta alkoholaren inguruan izan daiteke edo ez. Alkohol kontsumitzaileak aipatzen baditugu, patologiak edo mendekotasunak dituztenak, uste dugu arauak ez duela horien jokabidea aldatuko. Hala eta guztiz ere, eta jakinda badaudela egoera zehaz batzuk urtean zehar ematen direnak gure udalerrian, festak eta ekitaldiak direla eta, edo bestelako inguru abar batzuk direla eta eskubidea egon behar denez, hau da, herritarrek eskubidea duten esatxedena edukitzeko eta bide publikoa erabiltzeko udaltzaingoaren, poliziaren neurri ez gain, agian ez aizkizue gustatuko, baina horiek dira daudenak eta esan bezala landuko dugu azterlan bat disiplinan itzeko jarduketa garatzeko. Egon daitezke kaleko ezitzaileekin egiten diren jarduketak haiekin lan egiteko eta alkoholaren kontsumoak osasunari eragin diezaiokeen kalteaz kontzientziatzeko eta horrek eragiten duen kaltea intzibikoak diren jokabideak eragiten dituelako eta horrekin guztiarekin pentsatuko dugu benetan araudi bat idatzi behar den modu integralean eta disiplinan itzeko ikuspegi batetik bide publikoaren erabilera arautzeko horregatik guztiagatik eta orain arte izandako jokabidearekin bat etorriz abstenitu egingo gara. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Andrade jauna, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea. Tamalgarria da... Bai, aquí. Que tengo 3 minutos. Tamalgarria da alkate Andereak eta udalgoberniak ez ditu erabakiak hartzen. Osoko bilkura askotan jorratu dugu alkatea beti esaten zuen gauza bera eta mantentzen zen, baina orain alkate Andere aldatu da eta udalbatzardi aldatu da, baina ematen du aurreko zinegotzien espiritua hemen dagoela. Arazo bat dago gure herrian eta konpondu behar da, eta gaizki iruditzen zait xenofoboa dela esateak benetan. Ez dut xenofobia aipatu, ezakit zein arrasakoak diren ibaiganekoak, ezagutzen ditut algortakoak, bai! Batzuk bezeroak direlako eta ezagutzen ditut negurikoak, ezagutzen ditualako zuzenean eta asko ezagutzen ditut, baina arrasa desberdinetakoak dira, espainolak, euskaldunak, atzerritarrak, Hegoamerikakoak, ezakit nongoak diren, baina mozioan ez dut hori esan, nik esan nahi dudana zera da. Eta hori da garrantzitsuena. Nik ez dut festetako kontsumoa edo kale dan aipatzen festetan ematen dena. Ez, baizik eta ohiko kontsumoaz ari naiz. Horretaz ari naiz, zein da arazoa? Nork esan du, zein da arazoa? Oso erraza da, kale atera bargara eta galdetu. Atera zaitezte kalera eta arratsaldean joan zaitezte algortara eta joan zaitezte geltoki plazara eta itxegin gurasoekin. Hori da zuen lana. Eta galdetu zer iruditzen zaien bertan jendea edaten egotea bere aurrak iraintzen, joan zaitezte Bihotzalai plazara eta galdetu familiei, bertako familiei zer iruditzen zaien bertatik igarotzeko ezintasuna eukitzea jendea dagoelako. Joan zaitezte negurira eta galdetu auzokidei zer iruditzen zaien gazteak bertan elkartzea, erretzen, edaten, pisa egiten eta botillak usten bide publikoan. Galdetu, oso erraza da. Kalera atera eta galdetu zein den arazoa. Oso erraza da. Eta galdetzen dizutenean zein da arazoa, deitu daltzengoari eta esango dizute, bai, deitzen dut eta ikusten duzu agenteak etortzen direla eta ezin dute zer egin. Agenteak ez daukate gaitasunik ezer egiteko, ezin dute
zaratarik egin, sonometrorik ez dutelako, eta botilekin ezin dute zer egin, eta jendeak alde egiten du, eta arazoa bertan geratzen da, usokidentzat, gainerakoentzat, bertan geratzen da. Eta hori, konpondu nahi dugu ordenantza honekin, zer jaso behar da, ez dakigu. Bere garaian ona ekarri genuen, baina berriz ere ez ekartzeko, idatzita ekarri genuelako, pentsatu dugu berriro ere, ekarriko dugu gaia, eta azter ditzaten kontu hauek. Terrazetako kontsumoa eta tabernetakoa araututa dago, eta betetzen ez duena zigortzen da, eta terrazatik kanpo edaten duena zigortzen da. Zehatzen da establezimendua edo ala izan beharko litzateke, noski. Bide publikoan edatea ez dago araututa, beraz, ez dago inolako zigorrik eta ezin da ezer egin jendearen aurka badago arazo bat gure herrien, eta konpondu behar dugu, besterik gabe. Hori zen gure asmoa. Nahi genuena hau zen, mozio honekin nahi genuena zen legegintzaldi honetan arazo hau konpontzea. Ematen du ez dugula nahi arazoak konpondu eta arazoak gora egingo du, areagotuko da, eta jasanezina denean eta ezin duzuenean kalera atera inor gelditu gabe, orduan erabakiko duzu benetan zerbait egitea horren inguruan. Beste norbaitek hitza hartu nahi du, bai, Ami Banderea, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Honela dio, astebururo eta oraino ia egunero udalerriko eremu konkretu batzuetan pertsona taldeak batzen dira alkohola kontsumitzako horretarako gaituta ez dauden eremuetan. Bizilagunei galdetzen badiezu ere, nik badakit oso ondo bertan ze pertsona talde batzen den, bertatik pasatzen naizelako. Badakigu zein nazionalitate duten ere, badakigu nortaz ari zareten, ez gara leloak, badakigu eta ondo gainera nortaz ari zareten. Eta gainera mozio barruan ez duzu momentu batean ere zehaztu diskurtsoan, ez errez, terrazan inguruan dagoena. Taberneen eta terrazan inguruan dagoena zer? Mozioan ez da hori agertzen. Bakarrik aipatzen dituzu udalerriko eremu konkretu batzuk, pertsona talde konkretu batzuk, eguneko, asteko egun konkretu batzuk, eta bizilagun konkretu batzuk, protestatzen ari direnak. Ni benetan errespetatzen dut gure gana jo eta arazo dituztela esaten dizkiguten pertsonak, haiekin hitz egin beharra dago, irtenbide bilatu bai, baina beste irtenbide mota batzuk. Ez litzateke hobe izango ohitura hoietara hobeto egokitzea, bizimodu berrietara, eta eremu batzuk gaitzea pertsona talde horiek lasai egoteko gutxiago molestatzen, haien atzetik joan ordez, hainbat irtenbide daudele, bizikidetza hobetzeko, eta lehentasuna eman behar diegu. Ohiturak murriztu ordez. Gure aurreko belanaldiak ere migratu egin zuten, eta zer pentsatuko genuke berehala pertsona hoien ohituren aurkako legeak aterako balirateke. Ez dugu getxoren iraganaztu behar. Eta hau ez da aurreko legegintzaldieti buruan daukagun zerbait, koherentzia, errespetu kontua da pertsona guztiekiko getxon, haien jatorria gora bera, haien nazionalitatea gora bera, horregatik diogu, honek arrazismo ikutua duela eta kontu zibilibarra dago aurkezpenarekin. Nola planteatzen den mozio hau planteamenduak sakontasunak kentzen dio, gaiaren inguruko sakontasuna, eta benetan arrazoiak kentzen dizue beraz, eman buelta bat benetan arautu nahi duzuen horri, eta gainerako taldekin hitz egin izan ere planteatzeko moduak ez du irtenbiderik planteatzen. Pertsonak persegitzea baino ez. Beste norbaitek ez, bai, zeurea da hitza. Nada, bueno, solo decir que... Bakarrik esatea, Andrade jauna kalera ateratzeko esan digula, eta galdetzeko, nire kasuan ez dut hori egin behar, kalamua kalean bizi naizelako. Lei de vagos y maleantes antzeko zerbait hartu diot Andrade proposatutakoari. Gauza ez da arazoa ezagutzen ez dugula, badakigu badagoela, baina proposatutako neurriekin ez gatoz bat, hori baino ez. Beste norbaitek hitza hartu nahi du, bai, Keltxe Iguren, zeurea da hitza. Labur. Somos conscientes de... Badakigu zer gerta daiteken gure udalerrian, baina argi utzi nahi dut. Gure ustez, ordenantza botelloia debekatzen duena ez da irtenbide egokia. Gure ustez, lehen esan bezala,
irtenbide integralagoak bilatu behar ditugu, orokorragoak, horregatik ari gara hezkuntzaz, kaleko hezitzaile ez. Zerbait arautu beharrez gero, bide publikoaren kudeaketa hori arautu beharko genuke oroar, jakitun izan da hori bai, bilatu beharrekoa oreka dela. Hiritarren atsedenaren eta bide publikoaren erabilerarako eskubidearen artean. Jokabide horiek ez daude tipifikatuta oraindik, kontsumo individualaz ari gara. Eguren, beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren alde, PP agertzen zaigu, mozioaren aurka, Elkarrekin Podemos eta Bildu, eta abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Beraz, ostera bozkatuko dugu. Venga, bozkatzera goaz. Mozioaren alde, PP agertzen zaigu, mozioaren aurka, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, mozioa eta abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ Bildu. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Eunda 48. puntua, PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, hirigintza arloa arintzeko talka plana. Andrade jauna, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Una cuestión de orden. Idazkari jauna, azkenean aurreko puntuan nola egin behar da? Berdinketa baldin badago, alkateak bozkatutako aukera ateratzen da aurrera. Baina kasu honetan, honetxea izateko, ez dago behar aldeko bozka, ez dago aldezko bota gehiago, kontrakoa baino. 5 eta 5 izan ditugu. Beraz ez da aurrera ateratzen. Aldeko boto gehiago egon behar dira. Beraz, proposamena ez da aurrera atera. Hori da. Udaleko hirigintza arloa benetako zulo beltza bilakatu da. Espedienteak etengabe luzatzen dira. Eta ez dago jakiteri sartzen den espediente bat noiz aterako den. Badakigu hirigintzako aldaketa konplexua direla, baina gai horiek gehiegi luzatzen dira getxon. Nolanahi ere txarren aurrean lizentzia dira. Igogailu bat jarri nahi duen erkidego batean egin beharreko egokitze obra betikotzen da. Adibidez, itoginak egotagatik estalki bat konpontzeko beharrezko baimena lortzen denerako, itoginak dagoeneko heldu dira beko solairura. Horar, gure udalarekin harremanetan dauden finken administratzaileekin, arkitektokin edo sustatzaileekin hitz eginez gero beti ateratzen da ondorio berbera. Gure hirigintzarloa motelegia da. Zerbait egin beharra dago, hori dela eta uste dugu izpide dugun arloan lanarintzeko talka plana egin behar dela, gure gabeziak jasotzen dituena, eta hori konpontzeko hartu beharreko neurria zehazten dituena. Popular udaltaldeak beti bultzatu du neurri egokiak hartzea, eta horrela jarraituko dugu. Horregatik guztiagatik, Popular udaltaldeak honako hau aurkezten dio udalbatzari. Hirigintza arloa arintzeko talka plana abian jartzea, eta mozio udaleko eta bidetan jakinaraztea, baita horren gaineko eztabaidaren zein bozketaren berri ematea ere. Emendakin transakzionala aurkeztu nahi dugu. Itxaso Masea Saratxok, bale. Emendakina banatu mesedez. Nire sekretarioa. Irakurriko dut. Bai?
Itxaso Maseda Saratxok, EH Bilduko udaltaldeko zinegotziak honako emendakin transakzionala aurkezten du Popular udaltaldeak aurkeztutako hirigintza arloa arintzeko talka plana. Mozioari. Akordioan honako puntuak gehitzea proposatzen da. Udaleko hirigintza arloarekin oinarrizko diagnostiko bat egitea. Arloak bizi duen egoera bertatik bertara ezagutzeko. Lan kopurua, langileria, lizentzien kudeaketa, emateko prozedura eta abar. Honako lizentziei lehentasuna ematea. Eraikinen berritzea, irisgarritasuna, energia birgaitzea, bizigarritasun arazoak eta dendari txikiak. Lizentzia hauek lehentasuna izango dute okupazio berriko edo modifikazio urbanistikoko lizentzien gainetik. Pertsonal tekniko berria kontratatuko da. Programa temporal baten bidez edo horretarako formularik egokienaren bidez. Arloaren lan karga arintzeko. Lizentzia txikiei dagokionez. Beraz. Gracias. Agradezco la transacción. Eskerrik asko zeharkako emandakinaren gatik, asko gustatzen zaigu benetan talkaplanaren parte izan daitezke, baina bigarren puntuarekin arazotxo bat daukagu, lizentziei lehentasuna ematearen ingurukoa, ez dut uste lehentasuna eman behar zaiola zerbaiti beste zeren gainetik, nik uste talkaplanak guztia barne hartu behar dituela, arlo guztiak hobetu behar direla. Beste modu batera idatzi albaduzue, behar bada onartuko dugu, baina ez dugu beste eseri lehentasunik eman nahi. Nik uste arlo guztia barne harditzakegula, hobetzeko, eta talkaplana guztia barne hartu behar dituela, guztia arintzeko balio behar du. Ez dugu onartuko. Galdera bat aldatu daiteke? Transakzionala aldatu daiteke? Y claro, en este pleno no hay nada desde hace mucho. Bakarra jartzen duna da, aurkezten onartu behar dela. Nik ez dut ikusten arazori, baina izango litzateke talde bien akordio bakarra. Beste guztiek ez deki eser esaterik aldatzen duen edo ez. Proposan hemen da egiten dauena aldatzen du, ez du aldatzen. Berak zue bakarrik ez dago turno hori regenteak berbagiteko aldatu behar dan edo ez. Ulertzen, zuek esan behar dozu aldatzen dozuen edo ez. Ez dut ikusten arazorik aldatzen bat dozue. Zatea, bueno, bigarrengo puntuak entzen dugu. Bale, baina ez da, inotena da, zuen transakzional bat da bakarrik. Zuek aurkezten dozue, besteak onartzen da. Eta da, bion arteko, diamen negoziazio bat esate baterako. Beste talde guztiak ikia zertzen. Baina hori da, A edo beren artean eztabaidatu behar dugu. Guk esan dezakegu bigarren puntua, edo podemos decir, estamos dispuestos a modificar el... Guk esan aldugu, bigarren puntu aldatu aldugula, lizentziei eman da lehen espen bat. Horregatik galdetzen dugu, aldatu daitekeen, edo ez? Nik usteako nuke, ez da bai da, egin gaituzionara gauza bada, honetarako beste batzutan egin da, igual, eskatu, momentu baten geratzea plenoa gure bozue, y somos si presentes de repente, oye, paras el pleno y dices, oye, llegas a una... Akordio balortu eta listo. Ez dut arazorik ikusten. Nahi duzuena, praktikoena. Romper el pleno del debate un rato, o sea, si una cuestión que sea cosa rápida, no puede estar aquí. No es lo que tenéis que discutir, se suspende. Zuek eztabaidatu behar duzue, osoko bilkura geldituko dugu zuek eztabaidatzeko da aurrera goaz. Está claro que en otras áreas también hay este problema. Beste arlo batzutan ere arazo hau dago, baina gu honetaz ari gara, beraz, guk puntu hauek aurkeztu ditugu, onartzen badirando eta bestela ere bai. No aceptáis. Beraz, ez duzue emendakina onartzen. Goaz orduan. Andrade jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea.
Esan bezala, mozioan esan dugu, gobernu talde berria daukagula, alkate berra, eta udalaren arazo zaharra konpondu behar ditugu. Eredua, hobeto esan da, arazo tradizionala, udal honena, hirigintza arloa izan da beti, hemen gauden zinegotzi guztiok, behin eta berriro, galdetu behar dugu, zergaitik obra lizentzia batzuk, horren astiro kudeatzen diren, esan bezala, lizentziak urte bat edo bi hartzen ditu izapidetzeko. Esate baterako, itogina etorri behar baldin bazen, elizan esate baterako gotera zeuden, itogina etorri arte, han egon ziren, haiek arazoa konpontzen, hainbat bete itxaron behar izan zituztelako lizentzia jaso arte, arazoa konpontzeko. Talka plan bat behar dugu, guztia arintzeko. Bilduk ondo planteatu ditu zenbait proposamen, behar bada barne hartu beharrekoak, langile gehiago kontratatzea esate baterako, edo azpi kontratatzea, kanpora ataratzea, zerbitzua. Ni benetan ez daki zein arazo dagoen arlo barruan, nik bakarrik ezagutzen dut ze ondoriok dituen, hondamendi hutsa. Baina, bueno, hirigintzako plangintzan, esate baterako hormaz arloan, lehen komentatu den bezala, VPO eraiki behar dira bertan, VPO este bizitzak, eta duela zenbat urtetatik garaitzen du horrek horrela, 10-12 urte, eta bizilagunak, ean daude, aparkalekurik gabe, sastrak ez beteta dago ere mua, ratoiak daude, sareko bason gauza bera, bertan eraitzi beharreko eraikin pila bat daude, orain asko eraitzi beharrekoak, eta hurbilago. Udaletxeko plataforman bertan, balkoiaren balkonada hori daukagu, eta duela 2 urte erori ziren bi gazte, eta oraindik ez da arazoa konpondu. Hirigintza arlotik proiektu bat egin behar zen, konpontzeko, baina 2 urte edo gehiago igaro dira, eta oraindik barandilla gabe gaude horren emblematikoa den leku batean. Beraz, hainbat adibide jar ditzakegu, baina gauza da realitatea dela, beraz, talka plama nahi dugu. Benetan, aztertuko dira bertan zeintzu diren arloaren behar izanak, eta mesedez eman irtenbide bat arazoari. Izan ere askotan informazioa falta izaten da. Guk uste dugu sistema hasieratik sortu zenetik, eskabidea jasotzen ziren, eta esate baterako andre baten kasua daukagu, VPO bat zeukan, eta leiho batzu jarri nahi zituen, eskabidea aurkeztu zuen, eta 6-7 hilabetera udaletik idatzi bat jaso zuen, esanez, bertara joan aurretik, diputaziora joan behar zuela. Baina hori lehenengo gunetik esanez gero, ez zukeen 6 hilabete itxarongo arazoa konpontzeko, baina ez, orduan jaso zuen idatzia. Jende askok espres lizentziak egin ditzake, aldez aurreko lizentziak, beraz ez da eskabiderik aurkeztu behar, baina jendeak ez daukarren informaziorik. Beraz, eskabidea egiten dute eta 8 hilabete berandugo esaten zaie, espres lizentzia eskatzeko aukera zutela. Hori arindu beharra dago, lizentzia bakarra egon behar da dendetarako, ahalik eta azkarren ireki ahal izateko dendak, bildu proposamenan planteatutako gauza asko egin behar dira, eta hori eskatzen dugu udalbatzatik. Guztiok elkarlanen aritzeko. Andrade jauna, beste norbaitek, Robles jauna, zeura da hitza. Lehenik eta behin, Andrade jauna, kontu zibili, ahotsa zaindu, atzo ere batzarrugari izan zenituen, eta bere liberazioak albidetu duen guztiarekin, arazo pila bat ditu, beraz ahotsa zaindu. Ados gaude. Arazo bat da, moteltasun hau arazoa da, egunero ikusten dugu kalean, eta zenbait pertsona hemen gaudenok gainera pairatu izan dugu hori, behin baino gehiagotan. Bereziki, Bilduk esan bezala, obra lizentzien kasuan izan ere, irisgarritasun arazoak konpontzeko, segurtasun arazoak konpontzeko, eraginkortasun energetikorako obra lizentzien kasuan. Ezen oso ambiziosoa Bilduren proposamena, gu gehiago gehitu nahi genuen, esate baterako, administrazio elektronikoa errazagoa, arinagoa izate arlo honetan, eta baita ere, arlo honek harreman hurbilagoa izatea bizilagunen komunitatekiko, aholkularitza emateko, aukeren berri emateko,
Eta horrela, udalak eraginkortasun energetikotako irisgarritasunerako proiektuak ezagutzeko. Baina, klaro, EH Bilduren proposamena entzun ostean, benetan onargarria iruditzen zaigu, ondo kokatutzen dena eskaeraren baitan, eta ezetzi eginda, zergatik? Lehentasun gehiago ematen dielako jarduketa konkretu batzuei, eta justu Andrade jaunak azaldutakoa dira, kesatu eginda, goteren arazoengatik, igogailua jartzeko arazoengatik, hori izan da zure argumentazio Andrade jauna, baina gero eskatzen denean, justuki arazo hoiei lehentasun emateko konpontzeko, ez duzu onartzen. Guk aldeko bozka emango dugu, ideia hori geneukan, baina benetan uste dut argudioak ez direla oso konbintzentak izan. Eskerrik asko. Frangoak. Bai, Aio jauna, zeura da hitza. Eskerrik asko berriz. Mozio honen harira. Gure taldeak zera esan nahi du? Diagnostikoa uste guztio partekatzen duela, benetan hobetzeko zerbait dela uste dut. Beraz, ongi etorria izan dadila. Hala ere, Alderdi Popularren mozioaren kasuan, egia da, talkaplan bat aipatzen duela, baina ez duela ezer zehazten. Egia da bai, lehen esan bezala, irtenbide bat eskaini behar dugula kasu honetan, baina uste dut honetan lan egiten ari direla da, dena den irigintza bezalako arlo batean, espediente ugari izapidetzen dira, eta benetan aldaketa garrantzitsuak egin behar direla hori dela eta. Horregaitik, irtenbidea emateko denbora beharko da. Ziurrenik ni ez nahi soberena izango kontu hau azaltzeko, baina labur-labur zerbait esango dut. Nik uste dut eta hala ikusi ahal izan dut, herritarrei arreta eskaintzeko bulegoetan honetan lanean ari direla, prozedurak arintzen ari direla baita ere, legezko esparruaren baitan, eta gainera partekatu egiten dugu diagnostikoa, hori bai gero langileri arloak onetsi beharko du, eta ikusiko dugu beharrezkoa den edo ez prozedurak ezartzen direnean, langile gehiago kontratatzea edo ez, langile tekniko gehiago. Hasieran esan bezala honetarako denbora behar dugu emaitzak ikusi aurretik, eta beraz talkaplan hau orokorra denez eta oroar jarduketa zehatzekin burutzen ari denez, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Aio jauna, Rodríguez jauna. PP-ren mozioa bat denez burura etorri zei batean, PP-ko buruzagia izan zenaren esaldi bat, agian udaltalde gobernu honen jardun bidearen islada dena, estamos trabajando en ello, esaten zuen Adar jaunak, antzeko zerbait ez egiten du gobernua. Guretzako bigarren puntu oso garrantzitsua zen, horregatik aurkeztu dugu. Ez talako gauza berdina, etxean egin behar diren obra txikiak, edo etxe bizitza handi bat bitan zatitzeko egin daitezken obrak, edo irisgarritasunari dagozkion obrak, gauza guztioik ez dira berdinak, gero Iturribarrin egin diren esate baterako etxe bizitza piztinarekin eta dena dotore gazteek eros dezaten. Ez da berdina eta ez dalako berdina guretzako bigarren puntua garrantzitsua zen, horregatik prez geudel bigarren puntu hori matizatzeko, baina zeharkakoaren bigarren puntua kentzeko ez geuden prez. Baina argi dago, Alderdi Popularrak plazaratzen duen gaia egia dela, eta arazoa hor dagoela. Eta argi dago, okerrez banago, mozio hau edo antzeko zerbait ez da lehen aldiz pleno honetara etortzen dana, beraz horrek esan nahi du arazoa atzetik ere badatorrela. Eta, egia da, gobernu taldearen erantzuna beti izan da, horretan gaude, estamos trabajando en ello, claro, batek pentsatzen du, eta ze demontra egin duzue 40 urte aurretik, claro, udal honetan gobernua beti izan da Eusko Alderdi Jeltzalearena, tartean, sozialistak ere lagungarri izan dituzte, baina aurreko legealdian gobernua berdin esan. Beraz, hombre, en algún momento habrá que dejar de estar trabajando en ello para trabajar de verdad. Gu abstenituko gara, esan bezala, bigarren puntua garrantzitsua zen, lizentzia guztiak ez direla berdina, eta ez da bat ere logikoa, etxean egin behar diren obra txikietarako, lizentzia eskatu, zain egon, azkenean obrak egin, eta ja obra bukatuta eta dana dagoenean lizentzia atxean jaso.
hori ez da normala. Edon hori kontatzen diozu, eta esaten diozu que es una película no sé, no me sale ahora el británico pero vamos, hori ematen du, o de los Monty Python. Orduan, hor zerbait egin behar da, gure ustez, eta horregatik hola azaldu dugu, zeharkakoan, aldi baterako plangintza bat era egokia da, langilea kontratatzea gure ustez beharrezkoa da, bertan daudezen langileekin hitz egitea besterik ez dago, eta langilea kontratatzeko ahalmena egon da. Gero, udal bakoitzak ezartzen ditu bere lehentasunak. Eta udal honek aurreko legealdian erabaki zuen lan publikoaren deialdian 14 udaltzain kontratatzea. Ez zuen erabaki adibidez pertsonala kontratatzea hirigintzarlorako, baina hori da udal gobernu honek hartu zuen erabaki bat. Eta orduan, bakoitzak ere bere erabakiei aurre egin behar die. Beraz, ados gaude, bigarren puntua garrantzitsua zen guretzako, eta erdibide horretan azten ditu dengo gara. Eskerrik asko, Urkitza jauna, zeuria da txanda. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, el equipo... Gobernu taldeak badaki egoera zein den, mozioan deskribatutako egoera zein den, ezagutzen ditu arazoak, bai antolamendu aldetik dituenak, eta bai herritarrei emandako arretan dituenak, prozedimenduarenak ere bai. Ageriko arazoa da, ez dugu ukatuko. Horren jakitun gara, eta duela denbora askotik informazio biltzen aritu gara, arlo desberdinetan, hirigintza, herritarrei eman beharreko arreta, ogasuna, eta barrori guztia akatzak nondi datozen ikusteko eta lanerako plan bat ezartzeko, lan koordinatua egiteko plan bat. Horrela arazoa konponduko dugu eta bestalde batetik prozesuak laburtu egingo ditugu, beharrezkoa denean hori bai legaltasunez. Pasaden maiatzean, gai honen berri eman genien zinegotzi berriei, alkate Andreak horrela erabakita, eta eskatu zen arazo hau konpontzeko eta behar duen garrantzia emateko. Beraz, esango dugu plan estrategiko bat dugula, momentu honetan. Zehatzago esateko zer egiten ari garen? Bueno, ni badakit galdera hori dela. Bueno, uztailaren 9an, ordezkari politikoekin adostu genuen, komunikazio bat bidaltzea langile teknikoei, gai honetan ari direnei. Zertarako? Zehazten joateko neurriak. Lehenik eta behin lantalde tekniko bat, transversala sortzea, lan koordinatua egiteko, eta horrela prozedura eraginkor bat sortzeko espedienten izapidetzea helburu duena. Bigarrena beste arlo estrategiko batzuetara zabaltzea prozedura hau, idazkaritza, kontu hartzailetza eta bar. Hori guztia modu transbertsal batean eta azkeneko koordinatzaile modura izendatzea udal diruzaintza arloa. Gero gobernu taldeak eskatu zigun udal ogasun arloari pasaden udan 2 lantalde sortzeko. Hori da orain arte egin jakoa. Lehenengo lantaldearen kasuan, planteamenduaz eta diseinuaz aritzen dira, prozeduren diseinuaz, eta bigarren lantaldeak zeharkako behar izanei erantzuten die. Udal diru zaintza bitartekari lan egiten du beste taldeekin, lantaldeekin eta arduradun politikoekin eta baita inplikatutako arloekin. Kontutan izan da oporrak egon direla abuztuan, hortik aurrera, abuztuaren 26an, lehenengo bilera egin zen, da bertan izan ziren inplikatutako arloetako zinegotziak, hau da kontu hartzailetza, ogasuna, hirigintza, modernizazio arlokoak eta informatika arlokoak, eta bertan izan zen udal diruzaina bilera horretan, egoeraren berri eman zen, arazoaren iturria zein den, eta lehentasun osoa emango zitzaiola erabaki zen arazo honen konponketari. Hirigintza arloan herritarrei eman beharreko arreta integralari lehentasuna emango zitzaiola adostu zen, eta hainbat arinen mesoiko neurriak martxan jarriko zirela arazo hau konpontzeko.
era berean egiturazko neurriak proposatuko zituztela adostu zen, zilegitasuna emateko honetarako sortutako lantaldei. Irailaren 4an, beste bilera bat egin zen, udaldiru zaintzaren, kontu hartzailetzaren, eta zerga kudeaketako teknikarien artean, prozeduraren inguruko adostasuna bilatzeko eta hala likidazioa egiteko. Egoera aztertu zuten, eta Auzitegi Gorenak honen inguruan esandakoa baita ere, eta hala hilaren 9an beste bilera bat egin zuten, izapidetze prozesuari ekiteko. Oso garrantzitsua izan zen, lizentzien prozedura zehazteko, izan ere, lotura estua dute zergarloarekin. Gaur, hilaren 26an, lehenengo bilera egingo du lantaldeak, hirigintzarlotik. Badakigu aurreko legegintzaldian behin-behineko programa bat atera zela lizentzien kontua konpontzeko, eta badakigu arazoa estrukturalagoa dela, eta aurrekin behar diogula, baina hori bai teknikarien parte hartzearekin, haiei lagunduz, informatika eta baliabideek, giza baliabideek zen baliabide informatikoak haien eskura jarriz, eskerrik asko. Urkitza jauna, bai, Andrade jauna, zeurea da txanda. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea. Posten naiz, zuzenen bilen proposamen honetan, denok aitortzen dugu arazoa, posten hau horrek eta benetan posten hau gobernu taldeak Iñigok esan bezala lehentasuna ematea horri. Arazo hau dakagu udalerrian, beharrezkoa da konpontzea eta zalantza asko ditugu, noski. Gai hau batzorde batean azalzitekeen eta galderak egin genitzakeen, baina espero dut hurrengo batzordeetan gaia garatzea eta zalantzak argitzea EPI, lan metodoi eta barri buruz. Benetan, eskerrik asko gobernu taldeari, eskerrik asko konponbide bat bilatzeagatik. Mila esker. Asko, Andrade jauna, norbaitek gehiago hitza nahi du hartu? Ez, bildu, Rodríguez jauna, zeura da hitza. Sí, son una cosa. Besterik gabe eta Andraderekin ados nago, naiz eta ez denala izango beti. Egia da, asko gustatuko litzaiguke horrelako informazioa, sakakortxos batekin, atera beharrean mozioekin, gobernu taldeak nahita heltzea batzordeetara, eta batzordeak horrela paripe bat izan beharrean lantaldeak izango dira. Akordioak bilatzeko eta adostasuna bilatzeko, beti pentsatu dugu hori eta aldarrikatu egin dugu 4 urtez, baina beno, aldaketa bat badago zentzu horretan, ongi etorria izan dadila, eta saileko arduradunak esan duena, ondo iruditzen zaigu, gustatuko litzaiguke batzordean eta idatziz jasotzea, baina ez bakarrik honetan. Informazio guztiak aurretiaz helduko balira oposizioko taldeen txat, horrela tentsioak saiestuko genituzke eta akordio gehiago lortuko genituzke. Beraz, gomendio edo hausnarketa bat da, baina kasu honetan ados gaude Andraderekin, gustatuko litzaiguke batzordean entzutea. Jauna, ez, bozketara pasatuko gara, orduan, mozioaren alde, PP eta Elkarrekin Podemos ditugu, mozioaren aurka, ez daude botorik, eta abstentzioak, daukagu PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta EAJ PNV. Eta 159. puntura pasatzen gara. Getxoko EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa. Getxoko kulturetxeko ikastaroak euskaraz. Azken urteetako soziolinguistika ikerketek aditzera ematen dutenez, azken hamarkadetan gora egin du euskararen ezagutzak Getxo. 2016 garren urteko datuen arabera, Getxoko herritarren ehuneko 33,28 elebiduna da, euskeraz eta gazteleraz berba egiteko gai dira, eta ehuneko 23,07 elebidun hartzailea, euskeraz ulertzeko gaitasuna dute. Beraz, elebidunak eta elebidun hartzailea kontuan hartuta, euskaraldiko terminologia erabilita belarri prestak, Getxoko herritarren ehuneko berrogeita 16,35
euskaraz ulertzeko gaitasuna du, hots, 42,755 getxostar. Ezagutzak gora egin badu ere, erabilera dagozkion datuak ez dira horren baikorrak. Azken neurketen arabera, gure herrian euskararen erabilera 9,2,2koa da, eta azten jarraitzen duen arren hazkunde hori motela da. Eta batez ere, umeak dauden inguruetara eragiten dio, hau da, nabarmen igotzen da euskararen erabilera umeak inguruan dauden testu inguruetan. Gazte eta helduen artean, ostera, naiz eta ezagutza handitu, erabilerak ez du maila berean gora egin. Euskararen erabilera bultzatzeko plangintzetan, hainbat gako identifikatu dira euskararen erabilera bultzatzeko. Aisialdia da, zalantzarik gabe, gako horietako bat. Kultur eta kirol ekimenetan euskararen erabilera indartzea ezinbestekoa da. Horrek hizkuntza ohituretan eragin zuzena duelako, kultur arloan harreman berriak sortzen direlako eta abar. Erabilera sustatzeko Getxoko ekintza planean 2018-2022 hainbat urrats aurreikusten dira norabide horretan, aisialdian eta kultur arloan euskararen erabilera bultzatzeko. Besteak beste, euskarazko kultur adierazpenak laguntzeko, sustatzeko, zabaltzeko neurriak hartuko dira. Udaleko kultur programazioan euskarazko adierazpenak indartzea bilatuko da. Garrantzi berezia eskainiz, ume eta gaztentzako programatutakoetan. Oinarrizko hizkuntza kultura esparruan euskara izateko bilatuko da. Euskarazko aisialdi espazioak sustatu eta lagunduko dira. Ume eta gaztentzako aisialdia euskaran oinarritzea bilatuko da. Baina oraindik orain badira eremu honetan eman beharreko beste urrats batzuk euskararen erabilera bultzatzeko eta euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzeko. Getxoko kulturetxeko ikastaroak horren adibide argia dira. Getxoko kulturetxeko 2019-2020 ikasturteko ikastaroen eskaintza erdera hutsean izango da. Arte aplikatua, kosmetika naturala, bitxigintza, aretoko dantzak, argazkigintza eta abar. Erabaki honek Getxoko euskaldunon hizkuntza eskubideak urratzen ditu. Getxostarren gure aisialdia euskaraz bizitzeko eskubidea dugu, are gehiago erakunde publikoetatik antolatzen diren jardueretan. Euskararen ezagutza kontuan hartuta, Getxoko biztanleria gehiengoak euskeraz ulertzeko gaitasuna du. Hau da, 40.000 lagun baino gehiago gai izango litzateke euskeraz ikastaro bat jarraitzeko. Hori da euskarazko ikastaroen hartzaile potentziala. Getxo kulturako arduradunek edabideetan adierazi dute euskarazko ikastaroetan ez dagoela izen ematerik. Getxon 40.000 hartzaile baino gehiago dagoen arren. Egoerari konponbidea emateko. Beraz, euskeraz ikastarorik ez eskaintzeak erabaki du Getxo kulturetxeak. Baina benetako arrazoia hori baldin bada, ez ote litzateke euskarazko eskaintza berrikusi behar eta erakargarriago bihurtu, Getxo kulturak ez lituzke euskaldunon hizkuntza eskubideak errespetatu behar eta euskarazko eskaintza indartu, egoerari aurre egiteko asmoz eta arlo honetan euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatze aldera honako akordioa proposamena aurkezten diogu Getxoko udalbaltzari. Akordioa. Bat, Getxo kulturari eta Getxoko kulturetxeari eskaera egiten diogu kulturetxeko ikastaroetan euskarazko eskaintza bermatzeko eta horretarako beharrezkoak diren neurriak hartzeko. 2020-2021 ikasturtean euskarazko ikastaroen 33% gutxienez euskaraz izango da. 2021-2022 ikasturtean 50%era heldu arte. 2. Getxo kulturan eta Getxoko kulturetxean euskararen erabilera indartzea zeharlerrotzat hartuko da eta Getxoko ESEP planak aurre ikusten duen bezala kultura esparruan euskara izango da oinarrizko hizkuntza. Arlo guztietan, kultur programazioan, ikastaroen eskaintzan, barne erabilean
erabileran eta abar. 3. Getxoko udala konpromisoa hartzen du Euskaldunon eskubideak bermatzeko eta euskararen erabilera indartzeko arlo guztietan, baita kultur eskaintzari dagokionean ere. Bai, itxaron pizka bat, orain, hemen daukat. Utzi mesedez nire kasua kontatzen. Bizitza osoa eman dut euskara ikasten etxetik kanpo, eskola publikoetan A eredua besterik ez baitzegoen. 12 urterekin aretako batzokian, ez egoen beste aukerarik, bakarrik batzokian, euskaraz ikasten hasi nintzen eta 16 urte bete nituenetik udal euskaltegietan ibili naiz. Gramatikalki maila dezentea daukadala esan daiteke, baina hitz egiterakoan aldiz izugarri kostatzen zait, ikusten duzuen moduan. Lanean, bai liburu dendan, bai udaletxean, naiz eta zaila egin euskeraz bizitzen saiatzen naiz. Zoritzarrez jende askok gure herrian euskaltegitik kanpo ez dauka aukerarik euskeraz bizitzeko. Beraz, oso garrantzitsua da erakundetatik, udaletik kasu honetan, euskararen erabilera bermatzea eremu informaletan. Izan ere, gure aisialdian, gure hobietan ere, euskeraz bizi ahal izatea gustatuko litzaiguke. Horrezegatik udalak sustatutako tailerrak euskeraz eskaintzea ezinbestekoa da. Udaletik euskararen alde, hainbat kanpaina babestu egin dira adibidez euskaraldia, baina tailerretan faltan botatzen dugu. Udalak tailerrak euskaraz bultzatu behar ditu, sustatu behar ditu, eskaera bat izan arte itxaron gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du, Robles jauna, zer da hitza? Asko alkate Andrea. Bueno, Beti egongo gara alde, hau da, euskararen erabilera sustatzeko eta normalizazioa sustatzeko proposamenen alde egongo gara, beti albidetu nahi diogulako mundu guztiari jarduerak euskaraz egin ahal izatea. Ni ere naiz A ereduaren biktima bat, alegindu naiz pilo bat, ez dut hainbeste arrakasta izan, zu bezain arrakastatua ez naiz izan, zentzu horretan eta mozioari erreparatuz, esan beharra daukat ados nagoela, puntu askorekin ados nago, beste batzuekin ez nago hain ados. Zehaztu nahiko nituzke, baina kasu honetan beste gauza bat gaienduko da. Lehentasunezko interesa daukagu horrelako ekimenak babestean, zentzudunak badira eta euskara normalizatu nahi bada. Horiekin eta horregatik alde bozkatuko dugu, mila esker. Eskerrik asko. Mila esker, alkate Andrea. Lehenik eta behin, talde hau ados dago eskaintza kulturala euskaraz egitearekin eta bi hizkuntzetan eskaintzarekin. Eskatzen da zehazki mozio honetan, tailerrak euskaraz eskaintzea 133 euskaraz eta hurrengorako 150 euskaraz eskaintzea. Eta esaten da ez dagoela tailer eskaintzarik. Nik uste dut denok dakigula argitaratuta dagoelako kulturetxean ikastaro asko daudela euskaraz. Agian ari zarete tailer zehatz batzu ez ezta, bertan aipatutakoak. Barkatu apur bat airea falta zaidalako. Gertatzen da eta askotan zuzenduta daudenean nagusientzat eta batzordean esan bezala, kultur delegatuak hobeto azalduko du, baina kohesio sozialeko alduntze eskolan euskaraz eskaini ditugu eta oso arrakasta gutxi izan dute. Hortaz, bai, sustatu behar ditugu, baina beti ez daude ratio egokiak horiek bete ahal izateko. Eta horrek ez du esan nahi, jarraitu behar ez dugunik horiek eskaintzen, noski. Guk uste dugu, konprometitu baino gehiago, hau da, 100% helduko garela esan beharrean, ikusi behar dugu zergatik herritarrek aukeratzen dituzten gaztelaniaz ematen diren ikastaroak, batez ere. Eta jakin badakigu kulturetxea hori aztertzen ari dela. Talde honetatik ez dakit diseinatu beharko ditugun adin askotariko tailerrak eta bestelako gauza batzuk aztertuko ditugu, baina kulturetxea hori lantzen ari da. Ez gaude ados proposamen guztiekin, baina bai uste dugu aurrera joan behar garela eta euskararen erabilera orekatua bermatu behar dugula. Horregatik guztiagatik abstentzioa izango da gure bozka mozio honen aurrean. Bai. Zorrilla jauna, zeure da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. EH Bilduk mozio aurkezten du.
euskara gehiago egon dadin eta euskara gehiago eta gehiago egon dadin getxon. Arazoa da, ez direla konturatzen, benetan naiz eta jarduketa asko egiten dituen udalak, batzuk gure ikuspegitik zalantzagarriak, euskararen alde, eta beste erakunde batzuekin, adibidez Aldundiarekin edo Eusko Jaurlaritzarekin, EH Bilduko kidek ez dute onartu nahi emaitzak ez direla oso positiboak. Eta horrez gain ezakite nola konpondu. Euskara inposatzea gure ikuspegitik ez delako konponbide ona. Eta zifrek hori islatzen dute. Getxon, 2003 urtetik egin ditugu euskara erabiltzeko plan asko eta dirutza gastatu den arren, erabileraren areagotzea, eta elebidunen kopurua ez da inbeste igo. Eta horrek bakarrik dauka izen bat, porrota deitzen da. Eta Alderdi Popularretik uste dugu akatsa dela. Eta hala ere, EH Bilduk indartu nahi ditu horiek. Indartu nahi ditu euskara erabiltzeko planaren helburuak. Aipatzen du, adibidez, helburu bat izan behar dela hizkuntza nagusia euskara izatea. Eta gero, badaude beste helburu batzuk, gure ikuspegitik guztiz okerrak direnak. Euskarazko hizkuntza ereduak sustatzea kontuan hartuta udalek eta ez Eusko Jaurlaritzak ez dutela gaitasuna edo eskumena ezartzeko zein eredutan ikasi behar duten gure aurrek gure seme-alabaik eta ez dute kontuan hartzen autu askatasuna dagoela eta eskatzen da federatutako kirola euskaraz garatzea 16 urte baino gazteagoentzat. Laburki udalak euskararen eremuan programa asko ditu, jarduketa asko burutzen ditu, publizitate asko egiten du eta diru laguntza asko ematen ditu. Diru laguntzak aipatuko ditugu harin, bestela denborarik izango ez dugulako. Gero aipatuko ditugulako euskara ikasteko baliabide ekonomikoak ez dituztenentzat, diru laguntza gazteentzat 16 eta 23 bitartekoak, gidabaimena euskaraz ateratzeko. Gero aztertuko dugu diru laguntzak, errotuluak, toldoak eta rotulazioa egiteko merkataritza autoetan euskarazko ikastaroak monitorizateko euskaraz egiteko, denbora librerako, diru laguntzak euskal kultura sustatzeko, diru laguntza izendunak euskararen munduko elkarteentzat eta diru laguntzak euskara sustatzeko eskolas kanpoko jardueretan. EH Bilduk salatu egiten du bere idazkian, ez dela bermatzen getxon euskaldunen eskubidea, hizkuntza eskubidea eta Alderdi Popularretik guk uste dugu alderantziz izango dela. Hala bada, alderantziz izango da, eta adibide batzuk emango ditugu. Gazteria sailean zenbait programa garatzen dira, koloniak egiten dira, hiri koloniak edo udalekuak eskaintzen dira, 2007 eta 2014 bitartean jaiotakoak eta euskara da hizkuntza besterik gabe. Ludoteka, Kukupraka ludoteka uda programa bat da, 2007 eta 2013 bitartean jaiotakoentzat eta euskara bakarrik erabiltzen da. Ez da beste hizkuntza ofiziala aipatzen, Euskal Autonomia Erkidegoko beste hizkuntza gaztelania da, ez da aipatzen. Aitzindariak dira laguntza horiek udal mailan eta ikusi dugu porrota eragin dutela onuradunen kopurua ez delako aldatu. 100 euro ematen zaizkie gazteei baldin eta azterketa teorikoa euskaraz egiten badute. Bakarrik euskaraz egitekotan noski. Are gehiago. EAJak lehentasuna ematen dio euskarari eta gauza asko gertatzen dira beste laguntzekin gertatzen ez direnak. Aztertu bakarrik ez dugu behar. Euskarako ikastaroak monitorea izateko bakarrik ematen dira euskaraz egiten bada eta gidabaimena euskaraz ateratzeko badaude diru laguntzak eta denok dakigun bezala. Udal honek diru laguntzak ematen ditu eta bekak ematen ditu sail desberdinetan, adibidez, izaera sozialekoak, musika eskolarako laguntzak, hezkuntza gastuak ordaintzeko edo gazteentzako diru laguntzak alokairu gastuak ordaintzeko. Hauetan guztietan udal gobernuak baldintza batzuk esartzen ditu. Ekonomikoak horiek eskuratzeko laguntza sozialak, musika, hezkuntza gastuak, diru laguntzak alokairuak guztietan baldintzak daude eta diru sarrerak gainditzen badira, ez dago diru laguntzarik eta progresiboak dira kasu batzuetan, baina ironikoa da. Kasualitatea bada ere laguntza hauetan, euskarari ematen zaizkio laguntza hauetan, hau da, 100 euro ematen zaizkio gidabaimena euskera ateratzen dutenei edo monitorentzat, ez dago muga ekonomikorik. Beraz, hori ez bada euskara lehenestea, ez dakigu zer izango den. Y ya para terminar, están las subvenciones para el... Eta bukatzeko, badaude diru laguntza batzuk, bigarren txandan hauek aipatuko ditugu, eta besterik gabe, begibistakoa da, guztiz aurka gaudela,
Guk uste dugu Euskaldunen hizkuntza eskubidea getxon bermatu egiten direla, asko bermatu egiten direla, eta horregatik jakingo duzu zein izango den gure bozka, aurkakoa, alegia. Eskerrik asko, Uriarte Anderea, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Anderea, egun ondan hori. Lehenik eta behin, eskerrik asko Zorria jauna, udaletxe honek euskararen alde egiten dauen guztiari errepasotxu bat emoteagaitik, eta itsasori be, eskerrik asko onartzeagaitik, gure batzokitariko baten ikasi bala, beste lekurik ez egoalako, beraz honegaz onartzen dugu Eusko Alderdi Jeltzalea aitzindaria izan dela euskalgintzan. Eskerrik asko benetan. Alde batetik, gauzak edo kontzeptuak argitzeko asmotan behintzet, gauza pare bat bereiztu behar dodaz. Kulturretxetik prestatzen diren tailerrak eta ikastaroak gauza ezberdinak dira. Mozinoan esaten daren arabera, esan leke kulturretxeak antolatzen dauzan ikastaro guztiak erderautzean direla, baina ez da holan. Batzuk tailerrak dira, honek bai aurten urtan dabe danak erderaz, eta beste batzuk ikastaroak. Kulturretxeak antolatutako tailerrak orain dela 30 urte baino gehiagotan abian jarri ziran. Aisialdi eskaintzaren eskaera asetzeko. Hartutako eskaerak eta ordutik bildutako eskarmentua kontuan hartuta, 50 urtetik gorako erabiltzailei eta nagusiei bideratu zan batezbe tailerren eskaintza. Erabiltzaile talde horretan, gaztelaneren erabilera nabarmena da, zoritzarrez edo beto esan da, historiak gure herrian euki dauan eraginagandik. Adintarte hau gehien bat erdalduna izan da. Holandabe, azken urteotan saiakuntza batzuk egin dira euskerazko tailerrak sustatzeko, eta honen emaitza ez da ona izan. Taldeak osatzeko gitzeneko ikasleko kopurua esan betetzen eta. Egia dabe, adintarte honen hizkuntz perfila aldatzen joan dela, baina ez bakarrik hizkuntz erabilaren adintartea. Jorratzeko gaiak, gustuak eta abar bebai. Hori dela eta kulturretxea joandako urteen ikastaroen azterketa egiten hasita dago, eskaintza berritzari egiteko asmoz. Horregaitik, ia saiakerak egiten hasi ginen, 2-3 ikastaro barri abian jartzen eta aurten ere gauza bera egin dugu. Horregaitik, aurtengo ikastaroak 8 ikastarotatik beste 2 euskeraz izango dira. Hau da, ikastaroen 25% euskeraz izango dira, eta purkan-apurka hori be aldatzen joango gara. Erderazko ikastarokaz gertatzen den moduan, parte-hartzaile minimo bat heldu ezean, bertan bera geratzeko arriskua daukie, beraz, ikastaro honetan parte hartzera animatzen zaituet. Jasotako emaitzak aztertu ondoren, datozen urteotan eskaintza aldatzen hasiko gara pizkanaka, bai tailerretan, bai ikastarotan, eta horretan euskerazko eskaintza kontuan izango dugu. Euskal intereseko tailer eta ikastaroak prestatuz, eta edozein iradoikosun ondotorro izango da euskal tailerrak eta ikastaroak bermatu ahal izateko. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Bai. Bai, bueno, orain erderaz azalduko dut, hobeto. Batez ere, apur bat geratu naiz Zorriak esandakoarekin, euskara gehiago, bai, euskara gehiago nahi dugu. Agian ala da, Inak esan bezala, ereduaren biktimak garelako eta asko kostatu zaigulako euskara hitz egitea besteekin alderatuta, ezta? Batzuek haurtzarotik ikasi duzue eta ama hizkuntza duzue, baina gure gehiago kostatu zaigu. Kasu honetan, nik euskara gehiago nahi dut, bai, hala da. Nahiko ondo dakigu zer den inposatzea, hizkuntza bat inposatzea, orain dela urte batzuk hori pairatu genuen, eta nire amamak adibidez edo nire gurasoek hori pairatu zuten, bai. Beraz, ez naiz horretan sartuko, eta ez dut horren inguruan zerbait esango. Barbaridade batzuk entzun ditut, baina ez naiz sartuko horietan. Getxo kirolaken uste dut, badaudela ikastaro batzuk, bizi planarekin egiten direnak, eta mistoak dira. Eta nire aldetik, tailerretan gustatuko litzaidake, ala jokatzea. Nik uste dut udalak ez duela
kasurik egin behar. Ez dio kasurik egin behar eskariari. Ez, sustatu behar du aukera hori egon dadin. Hau da, sustatzailea izan behar da. Euskarazko ikastaroak sustatu behar ditu eta besterik gabe, Carmenek aipatu du biztanle nagusiak direla. Imaginatzen dut aurrentzat gauza gehiago daudela euskaraz eta egon daitezkeela, naiz eta egia den. Eskolatik kanpo eta egunero bizitzen dut, liburutegian ez dute euskaraz hitz egiten, erdaraz erantzuten dute haiek, euskara haientzat besterik gabe eskolako hizkuntza da. Eskolako hizkuntza da besterik gabe, ez da kaleetan hitz egiten. Beraz behintzat niri kostatzen zait liburutegian hori ikustea eta besterik gabe ez du gehiago erantzun nahi, mila esker. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bai, Zorrilla jauna. Carmen? Bai, Díaz Anderea. Bai, Alderdi Popularraren bozeramailea aipatu nahiko nuke Zorrilla jauna. Zorrilla jaunak aipatu du haurren, gazteen eta hezkuntzaren saila eta zalantzarik gabe euskararen erabileraren alde egiten jarraituko dugu. Aurrekin eta adingabeekin oro har lan egiten dugu. Nahi dugu euskararen ezagutza erraztu eta sakontzea erraztu. Aurrentzat baldin eta hientzat bere ama hizkuntza ez bada. Euskara ondare bat izan dadin, guztion ondarea eta inoiz ez dadin berriro erabili elementu banatzaile gisa eta EH Bilduren bozeramaileari gustatuko litzaidake zera esatea garrantzitsuena administrazio publikotik behintzat bozeramaile eta talde honen ustez zera da ezagutza bermatzea eta erabilera bermatzea, hori da gure bete beharra. Hortik aurrera badaude gauza batzuk askatasunaren parte direnak. Mila esker. Zorrilla jauna, zeurea da. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Tamalgarria da PSOEren esku hartzea. Guk ez dugu esan ludotekan edo ikastaroetan hiri udalekuetan euskara ez hitz egitea. Guk eskatzen dugu euskaraz eta gaztelaniaz eskaintzea. Hori eskatzen dugu guk, besterik gabe. Elebitasun atsegina esango genuke eta ez bakar inposatua. Proiektu elebiduna eta Nosotros no estamos pidiendo que todas las actividades estén en castellano, ni mucho. Eta trilinguea, trilinguea aipatuko nuke. Egia da, kulturetxeko arteskaritza batzordean presidenteak zenbait zifra eman zizkigula, kultura jardueren zifrak eman zizkigun eta bertaratutako pertsonen zifrak eman zizkigun eta zifrak oso argiak ziren, ezta? Getxo antzokian dauden jardueretan, ez kezkatu, ez naiz kudeaketaz arituko orain. Getxo antzokian egiten diren jarduerak euskaraz egiten direnean, doan egiten direnean 150 pertsona baino gutxiago doaz eta gaztelaniaz egiten direnean 500 pertsona baino gehiago joaten dira. Hori da errealitatea. Beraz, konturatu behar gara zein den gure egoera soziolinguistikoa. Euskara hobetzea eta euskararen eremuan hobetzea nola ez, baina ezin du horrela egin eta zifrak aipatu nahi ditut. EH Bilduren bozeramaileak esaten du barbaridadeak esan ditu dela. Besterik gabe gobernu taldearen jarduketak aipatu ditut eta bi iritzi eman ditut. Besterik gabe. Esan nahi dut porrota izan dela. Zergatik, 2006 urtean, EH Bilduren bozeramaileak esan du, bai, 2006an 133 gutxi gora bera elebidunak zirela eta 2006an 129 zen. 10 urtetan dirutza zautu arren, dirutza zautu dute erakundek agian ez Getxoko udalak baina Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak bai, baina esfortzu hori gora bera bakarrik 4 puntutan handiagotu da elebidunen 100 eta guretzat emaitza hori oso kaskarra da. Ez dut demorarik izango, dana aipatzeko, udalak gauza asko egiten dituelako, naiz eta bitxiak diren diru laguntzak ematen ditu, baliabide ekonomikorik ez duten getxostarrentzat, baina bitxia da. Zergatik, baliabide horiek dira, diru sarrera altuagoak diru laguntzak eskuratzeko eta ez musika beketan esartzen diren kopuruak, hau da. 28.000 euro baino gutxiago irabazten duenak ez dauka baliabide nahikorik eta badauka eskubidea diru laguntza edukitzeko euskara ikasteko, baina musika beka edukitzeko pertsona horrek diru sarrera gehiago izan behar ditu. Diru sarrera gutxiago, 13.000, 28.000, 20.000 eurorekin euskararako laguntza duzu, baina ez duzu musika bekarik. Iruditzen zait oso ondo dagoela euskararako bekak ebatea, baina beste gauza batzuetarako ere bai bekak behar dira. Gobernu taldeak ezin ditu horrelako irizpide ekonomiko desberdinak esarri laguntzen arabera. Gracias.
Eskerrik asko. Ez? Bueno, bozketara pasatuko ginateke. Beraz, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu ditugu. Aurkako bozkak, PP-koak ditugu, eta abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Berriz bozkatu behar dugu. Berriz ere, bozkatzera goaz. Beraz, mozioaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, aurkakoak, PP, eta abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Hurrengo mozioara pasatuko ginateke. Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa. Getxo antzokiaren plangintza eta bideragarritasun plana. Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Ia 10 urte mandu udal gobernuak Getxo antzokia eraikitzen. Osoko bilkura honetako indar politiko guztiak eta gure aurretik egon direnak ere, argi genuen Getxok antzokia behartzuela. Baina argi genuen ere, egin den antzokia etzela herriak nahi eta behar zuena. Baina Eusko Alderdi Jeltzalea tematu zen, euren makro antzokia nahi zuten eta horretarako berdin izan zitzaien trikimailu legalez baliatuta osoko bilkura honetako kontrola saiestea. Ez zuten auzotarrengan pentsatu, ez zuten dendariengan pentsatu. Obrak izugarri luzatu ziren, aurreikusita zegoenaren bikoitza baino gehiago. Eta 52 milioi euro inbertitu gastatu ziren, eta orain azkenik antzokia zabalik dago. Baina zer gertatuko da orain antzokiarekin? Egin den makroantzokia mantentzeko eta justifikatzeko benetako inbertsioa oaintze dator. 52 milioi euro sautu dira, baina orain urtero antzokiak dirua eskatuko dio udalari. Langile berrientzat, mantenuarentzat eta batez ere programazioarentzat. Horrelako antzoki batek programazioa berezitua behar du. Horrelako ekipamendu batek plangintza berezitua behar du. Hainbat gauza direlako kontuan hartu behar direnak. Zer egin du udalak orain arte? Kalean egiten ziren hainbat ekimen antzokiratu edo bestera batera esan da laburmen artean kateatu. Zalantzarik gabe horrelako jarduerak kale ekimen guztiak antzokien sartzeak kaleak tristetzen ditu. Herriari alaitasunak entzen dio. Baina ez gaude horretaz ari. Getxo antzoki edo musikebarriren kudeak eta plangintza zari gara. 2 urte luze zaritu gara plangintza hori eskatzen. Honakoa jakin nahi dugu. Zenbat langile kontratatu behar diren? Nola kontratatuko diren? Zenbat kostatuko digu urtean antzokia zabaltzeak? Zenbat izango den urteko mantenua? Zenbat dirua gastatuko den programazioan? Zer egingo den ekipamenduaren komertzializazioa nola egingo den? Zeintzuk diren horretarako helburuak eta abar? Hau da, edozein lekutan eskatu eta egiten den kudeak eta plangintza logiko bat. Zergaitik Getxonez? Eta ez zaitezte erratu, horrek ez du esan nahi, musikebarrin, udal gobernuari gustatzen zaien moduan, edo Getxo antzokian herritarrek deitzen duten moduan, helburu nagusia errentagarritasun ekonomikoa izan behar denik. Ez jaun Andreak, errentagarritasun ekonomikoaren gainetik, errentagarritasun sozial eta kulturala lehenetsiko genituzke, eta arlo hauek ere kudeak eta plangintzaren sartuta egon beharko lirateke. Honen guztiaren ondorioz, honako akordeak proposatzen dizkiogu osoko bilkura honi. Bat, Getxoko osoko bilkurak 3 hilabeteko epea ematen dio kultura zinegotzi arduradunari musikebarriren kudeak eta plangintza aurkeztu dezan. Aipatu kudeaketak plangintzak 5 urteko hortzimuga izango du, eta gutxienez arlo hauek barrendatuko ditu. Langileen beharrak eta bilakaera, bitartekoen beharrak eta bilakaera, mantenuaren beharra eta bilakaera, ekitaldien planifikazioa eta bilakaera, herrian sortutako eragin ekonomikoaren aurreikuspena eta helburuak, herrian sortutako eragin kulturala eta sozialaren aurreikuspena eta helburuak, herriko sorkuntzan eta sortzaileen artean sortutako eraginaren aurreikuspena eta helburuak, komertzializazio plangintza eta honek eskatzen dituen bitartekoak izango dituen jardueran eta bete beharko lituzken helburuak.
Eta 3, udal osoko bilkurak udal gobernuari eta bereziki kultura zinegotziari eskatzen dio urtero musikebarriren aurrekontu berezitua aurkez dezala dagokion urteko plangintzarekin. Kontua da, jaso genuen erantzuna entzun duzuela, lehen, horretan gaude, esan zen iguten aurreko artezkari batzordean, irailean, horretan gaude esan zen iguten Uztaileko artezkari batzordean, plangintza honen inguruan galdetu genuenean, eta horretan gaude esan diguzue aurreko 2 urte luzetan. Horretan gaude, egiten ari gara, egingo dugu, aurkeztuko dugu, horretan gaude. Baina 10 urte, denbora nahikotsu da, antzoki baten plangintza egiteko, edo plangintza horren nondinorakoak egiteko. Inor ez du enpresa baten edo edonon, 52 milioi gastatzen azpiegitura batean, azpiegitura horrek ekarriko dituen ondorioak aztertu gabe. Inork, eta ondorioiek baldin badakizkizue ez diguzue esan. Eta ondorio eta azpiegitura horren plangintza baldin badakizue ez diguzue esan. Beraz, inork ez du hori egiten. Baina zuek makroantzokia nahi zenuten, eta gian, zuen jeltzaleen denean egongo da makro gauzak egitea. Baina makroantzoki horiek eta megalomania guzti horiek azkenean denon artean ordaintzen ditugu. Orain, jakin nahi duguna da, zer da egingo duzuena? Ze, klaro, antzokia zabaldu zenetik gauza gertatu dira antzokian. Batzuk erdizkutuan, beste batzuk ez dakiz zer, gogoratzen baduzue aurkeztu zenuten, aprobatu zenuten gobernu batzordean, kulturretxearen kultur plangintza bat, kurioso aprobatu zenuten gobernu batzordean, ara zalatu genuen bere momentuan, eta hori aprobatu zenutenean esan zeduten plangintza estrategiki horrek zekarren arlo individual bakoitza pasatuko zela artezkari batzordetik. Aldiz, eraman dituzue ja dagoeneko udan, eraman zenituzten kulturretxeko bulego zentralak antzokira. Baina ezke antzokian, zeuek sartu zenuten, ala, ia nolako sartzen da, aurrekontuan, 900.000 euro gehiago sartu nahi izan zenuten kulturretxeko aurrekontuan. Baina ezke, lehen aztertu dugun aurrekontuaren ejekuzio plangintzan ikusi da 800.000 euro sartuta dauzela antzokirako. Beraz, gauzak gertatu dira antzoki horretan, gastuak egon dira antzoki horretan, atera zenuten lehiaketa bat, zuzendari teknikoa kontratatzeko, lehiaketa ala nola edo ala aurkeztu zenuten, utz geratu zen, eta ondoren kontratatu duzuen zuzendari teknikoa ez da euskalduna eta ez dauka euskara ikasteko beharrik. Hori, improvisazioaren ondorioa da. Hainbat gauza egin dituzue antzokian ere, bapatean badaude langile kontratatu berri batzuk antzoki barruan, badaude sartuta, giroa enpresakoak omen dira, badaude hor sartuta, orduan, antzoki honek badauzka gastu batzuk, badauka etorkizun batzuk, eta eskatuko du zerbait, zenbat da eskatuko du horren, zer espedor da antzoki horren inguruan. Beti izaten diguzue antzokian, bai, eske gero egongo da ere komerzializazio bat, nola egingo da komerzializazio bat, privatizatuko da komerzializazio lanak, ez dira privatizatuko, zer kontratatuko da, zer da egingo dana. Inork ez daki, momentuz egiten duzuena da, kalean egiten ziren gauzak, barrura sartu, beste gauza pare bat sartu dituzu hor, baina ez du ikusten antzokiak merezi duen, edo olako makroegitura batek merezi duen plangintzarik ez programaziorik. Eta hori da, kezkatzen gaituena. Decía que siempre recibimos la misma contestación. Beti jasotzen dugu erantzun berbera horretan ari gara, da lehen esan bezala 2 urte daramatzagu gauza bera eskatzen. Antzokiaren bideragarritasun plan bat, ez bideragarritasun ekonomikoa bakarrik baizik eta inguru kreatiboari ekarriko dizkionen ondorioen ingurukoa, ze lan aberastuko duen ingurua, kalea, eskatu dugu da ez dugu jaso. Bai, kostuak, gastuak eta bar, baina 10 urte denbora luzea da bideragarritasun plan bat egiteko. Nik esperientzia pizka bat badut, bizitza pribatuan izan dudana, behar bada batzuek esperientzia gehiago izango dute, finantza sektorean lan egindakoak ere hemen daudelako, baina azpiegitura batean 52 milioi gastatzea, jakin gabe ze ondorio izango dituen, zein gasto izango dituen mantentze arloan, komertzializazio arloan, zein helburu beteko dituen komertzializazio arloan, hori ez dakigu, 2 urte daramatzagu gauza bera eskatzen. Eta eskatzen dugun bakoitzean erantzuten digute horretan ari direla. Zer egingo duzu antzokian? Kalean egiten zen guzti antzokira sartu? Edo beste gastu bat egongo da?
Ze langile izango ditugu, subkontratatuak edo publikoak nola izango da, ikusi dugulako kontratazioan izandako nasmasa, zuzendari teknikoaren kasuan. Badago jendea hor lanean, gastatzen ari dira antzokian, baina ze plangintza jarraitzen du horrek. Zenbat denbora igaroka da, zenbat gastu egingo ditugu, hori da jakin nahi duguna. Aurreikuspenak ezagutu behar ditugu. Hori baino ez dugu eskatzen koherentzia pizka bat ezin ditugu 52 milioi gaztatu horrelako makroazpiegituretan norbaiteko ondo deritzolako eta gero ikusita mundu guztiak antzoki bat nahi zuela, baina ez makroazpiegitura bat 52 milioiko balioa duena. Denbora luze egongo gara ordaintzen eta ez du merezi. Eskerrik asko. Bai, Elkarrekin Podemos zurea da txanda, Mami Banderea. Bueno, guztiz bidezkoa da eskaera hau, benetan, 10 urtetik gora igaro dira, eraikuntza hasi zenetik, eta 52 milioitik gora gastatu dira, harin esaten da. Eta barnealdea baino ez dugu ezagutzen. Oraindik ez dakigu zertarako erabiliko den, zein irizpiderekin, plan estrategikorik dagoen, ze esan digute, baina ez dakigu baldin badago. Azken hilabeteotan behintzat esan digute bazegoela plan bat. Batzuk esan zuten plan estrategiko dela, zuek beste izen bat eman diozuen, nik jaz daki zer dagoen. Baina ere okerrago, prentsaren bitartez enteratu gara, bigarren inaugurazio saiakera honetan zer egingo den. Data ere horrela jakin izan dugu. Izan ere artezkaritza batzordean ez ziguten informazio gehiago eman, eta bai esan ziguten urrian zerbait kontatuko zigutela. Jada prentsan dagoen zerbait, beraz... Gu jada hasi gara pentsatzen, behar bada garrantzitsuagoa dela prentsari honen berri ematea herritarrei edo hemengo talde politikoi baino, baina bueno, izan ere gure ustez proiektu hau justifikatuta egon beharko litzateke, aldez aurreko plan bat egon beharko litzateke, eraikuntza prozesuari ekin aurretik. Baina bueno, amaieratik hasi garela dirudi. Benetan espero dugu egunen batean norbait guri zerbait azaltzera etortzea, plan estrategikoaren inguruan, kultura eta musika eskolarekin egin beharreko zerbaiten inguruan, edo irizpideak norbaitek noizbait azalduko dizkigula espero dugu, inaugurazioaren inguruko zetasunak, nola aukeratu diren artistak, ekitaldi bakoitzako, zerbait. Hilaren 8 arte itxaron behar dugu prentsaurrekoan atera dena ezagutzeko? Ez gara inpazienteak eta ez da intriga, benetan haserre gaude, gure susmoak ditugu, uste dugu benetan adarra jotzen ari direla, legegintzaldi honetan aurrekoan baino gehiago. Ez da igu bat ere serioa iruditzen, gainerako taldekiko, izan ere gehiengoa izateak ez du esan nahi despresio handiago egin dezaketela, edo instituzioak alderdi batenak edo birena direlak. Gogorarazteko guztioi ez ahaztu. Eskerrik asko, Mami Banderea, Díaz Andrea, zurea da hitza. Mila esker. Bueno, yo creo que este tema ha sido... Bueno, nik uste dut asko eta eztabaidatu dugula talde hau, udal talde guztien inguruan, guztien iritzea ezagutzen dugu, egia da, proiektu honetan izugarrizko aurrekontu partidak inbertitu dira, guztiok ados. Era berean, musika berri errealitatea daia, martxan dago. Zer egin behar dugu orain? Instalazio hau alik eta errentagarri nahi izatea. Eta alik eta modu egokienean jardun behar dugu, aurrekontuaren etorkizuna jokoan egon ez dadin. Horrek esan nahi du udal kudeaketa guztiz desberdina izan beharko dela, kualitatiboki eta kantitatiboki. Hainbat eta hainbat erabaki hartu beharko ditugu, jarduketen inguruan, karpen erabileraren inguruan, eskaintza kultural berrien inguruan, labur esan da. Plan estrategikoaren garapena aipatu da. Eta hausnarketa hauen guztien bitartez, trantsizio bat gauzatu behar dugu. Gai izan gaitezen, jarraibideak eskaintzeko eta hala alik eta eskaintza kultural honena izateko. Gobernu talde honek, obren ostean, ekipamendu bat jaso du, eta orain, kudeatzaile kultural batekin elkarlanen ari gara, hausnarketa prozesu baten gaude orain, eta hori kontatuko dizuego, hori kultura zinegotziak azalduko dizu hobeto, baina guki pentsatu nahi dugu emaitzak emango dituela antzoki honek, eta digon behar gara, alik eta
hoberen ateratzeko eskaintza kultural honetatik. Beraz, konfiantza daukagu elkarlan honetan eta EH Bilduren mozioaren aurka egingo dugu. Eskerrik asko, Diaz Anderea. Bai, Elorza jauna, zurea da hitza. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, lehenik eta behin egunon. 8 urteren ostean, hemen nator eta hemen dago oraindik antzoki. Antzoki, musika berri, ez daki nola deituko den, suposatzen dut inaugurazio egunean, enteratuko garela izenaz ere. Azteko EH Bilduko kidei esan nahi diet, esaten duenean EAJ enpeinatu egin zela, bai, hala izan zen, baina zuengatik atera zen hau, Zuengatik izango ez balitz, hau ez hitzatekeen puntu honetara helduko. Zuek onartu zenuten eta erraztasuna jarri zenituzten puntu honetara heltzeko. Baina, ongi etorria izan dadila errealitatea eta zentzua. Aldarrikapen batzuk ditugu hemendik, gu behintzat Alderdi Popularretik 10 urte daramatzagu bidagarritasun azterlan bat itxaroten, jakiteko zertarako erabiliko den Getxo antzokia, zein edukiera izango duen, zer sartuko dugun hor, zer ez, eta guk ez dugu inoiz erantzun zuzenik jaso. Eta ez naiz azken 2 urteetaz ari, 10 urte edo gehiago daramatzagu guk. Informazio hori eskatu dugun bakoitzean, horrelako informazio zabala edo gardena ez dena jaso dugu. Beste antzoki batzuen kudeaketaren inguruko datuak ditugu, beste udalerri batzuetako adibide modura hartzeko, ez zen onartu, eskerrak eman zizkiguten lan hori egitagatik, baina ez zen onartu. Eta espazio kultural honen kasuan, 52 milioi euroko inbertsioa izan dugu. Eta oin ezin dira gastuak ordaindu. Hobeto esan da, ezin ditugu ekitaldi batzuk bertan sartu ez direlako kabitzen. Garrantzitsunak ez dira kabitzen. Rodríguez jaunak dio kaletik ekintza kentzen ari direla eta bertan sartzen antzokian. Nik ez dakit horrek kalearekin zerikusia duen, klimatologiarekin, baina gure udalerriak izaten duen mugarri kulturalak etxantzokien sartu genituen eta orain ikusten badugu ez direla sartzen esan nahi du akats bat egon dela planteamenduan. Hau da, lehenik eta behin eraiki eginda eta gero pentsatu da nola sartuko dugun beste toki batzuetan egiten dena, plaza publikoa, karpak okupatuz, kontuan izan da horrek dakarren gastua. 52 milioi euroko inbertsio hau asko da bide batez. Bideratuko balitz, benetako espazio handi bat, gure mugarri kultural guztiak ditzakeena egitera, horretako lehenik eta behin ondo kokatu beharko genukeen, kokapen ona eman. Kasu honetan, Getxo antzokiaren kasuan ez da hala. Bigarrenik ez genuen plaza publikorekin baditu behar karpekin, horrek alokairuak, montajeak eta montajeak gastuak dakartzalako, aurrekoaz gain, mesan behar dut, algorta ez litzatekela, zentzurik ez duen jinkana bihurtuko. Baina, kasu horretan, 52 milioi euroko inbertsioa zentzudena izango litzateke. Gaur egun, ez da. Hor daukagu, eraikin ponposo bat, mantentzerik ez duena, eta izugarrizko kostua izango duena. Kudeaketak eta mantenimenduak, kristala garbitzak bakarrik, izugarrizko kostua izango du. Da hori guztia, kokapenagatik eta morfologiagatik. Adibide modura, esan zidaten, nintzen egon, orkesta sinfonikoaren kontzertu batean arazo larriak egon zirela musikariak bertan sartzeko. Orkesta sinfoniko batez ari naiz, ez da beste munduko ezer. Gainera arazoak egon ziren akustika arloan izan ere, ez zelako aurreikusten horren beste musikari barruan izatea. Hau esan zidaten musikarloko teknikariek eta ez politikariek. Beraz, gu kalkulo bat egin dugu. Eta antzoki honek izango dituen galerak urtero 4,5 milioitik gorakoak izan daitezke. 10 urtetan, beste antzoki bat izango genuke. Nik uste dut hau guztia ez dela baliozkoa. 4,5 milioi galeretan. Horrek ezin du justifikatu
Rodríguez jaunak esan bezala eta ni ados nago kasu horretan, ezin du galera kulturala justifikatu. Galera kulturala ezin da kuantifikatu ekonomikoki. Inbertsio kulturalak ere erreditua dituela ikusi behar dugu, eta gure gizartaren kultura aukerak hobetzen direla, baina ez dakit konpentsatzen duen 4,5 milioi galeretan. Bukatuko dut. Besterik gabe, ni oso pesimista naiz kasu honetan, planteamendu serioa nahi ditut, gure antzokiaren inguruan, zoritzarrez ikusi dut improvisazio asko dagoelako, nik ez baitut ikusten inongo argitasunik hemen. Uste dut antzokiaren kudaketaren arira arazo asko egongo direla, eztabaida asko, eta arazoa da antzoki honen bideragarria jatorritik errotik txarto dagoela. Beraz, Bilduko jaun Andreok abstenitu egingo gara zergatik, esaten duzue oso berandu heltzen delako. Eta hori zuen errua da. Eskerrik asko, Uriarte Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko, Alkate Andrea, eta egun ondan hori ostera be. Mozio honen azalpenean gauzetxu batzuk esaten dire, adibidez, edo preguntetan dire, esaterako, baina zer gertatuko da orain antzokiarekin, zer egingo du odoalak orain arte, kalean egiten ziren hainbat ekimen antzokiratu edo bestera batera esan da lau hormetan artean kateatu. Bueno, hau zer gertatuko da. Langilek eraikina ikasten daben bitartean, lanean dagoan jendeak ikasi behar dau, eta kultur eta beste hainbat ekimen jardunaldi profesionalak esaterako gaur dagoan Getxo Music Pro, Getxo Krea Pro, kulturgintza profesionalaren inguruko jardunaldiak egongo dira. Hori gaur gertatzen dabilen gauzatxu bate moduen, azalpen baten moduen. Gizarte guztiak disfrutatu dagian. Musikebarren lehenengo ekitaldia egon zanetik eta urtea amaitu urte, dagoeneko 186 ekitaldi edo erreserba dagoz. Batzuk norberanakoak, udalekoak, kulturretzekoak, beste batzuk kanpoko eragilenak. Hori bai, 186 ekimen gaurko zenbaketan oinarrituta, justo atzo arratsaldeko zenbaketan oinarrituta. Egunean egun aldaketak dagoz eta programazioan kanpoko eragilek be hartu lekielako lekue eraikuntza honetan, Musikebarren. Musikebarri bizirik dago, beraz, eta hortaz bere programazioa. Egunean egun ekitaldi diferenteak sartzen dira. Eta ozta bere, zer gertatuko dan? Hauxe. Lan ildo barriak zabaldu dira, kulturetzeak plan estrategiko bat dauka. Web horrian zintzilikatuta dago, eta horreri jarraipen amongo jako. Musikebarri bere instrumentu bat izanez. Antzerkia eukidogu uda honetan, eta programazio ohikoan sartuta eukiko dugu antzerkia. Orain arte ez geunkan antzerkia programazio arrunt baten moduan. Gaztentzako programazio hildo barriak sortuko dira, kontzertuak esaterako. Orkesta sinfonikoak eukiko doguz, dagoeneko bat eukidogu, eta bere zuzendariagaitik sorionak jasone bazan urrengo gunean nigan atorri zan zuzenean bera akustika ederra esanez esateko. Opera. Alare opera aurkeztu dugu dagoeneko urtarrilerako. Orain arte ezegoan. Sartzuela, koralak, umeentzako ekitaldiak. Apurkan dantza munduan sartuko gara. Eta abar, eta abar, eta abar. Geunkan programazioa egongo da, eta orain arte Getxon ez egoan kultur programazioa be egongo da. Programazioa mantendu, hasi, eraldatu eta barriztu. Apirilik-ekaina bitartean 1000 lagun baino gehiago pasatu dira Musikebarriko ekitaldietatik. Uztailetik hona, kulturretzeak berak kudeatutako ekitaldietan 11.768 lagun pasatu dira. Kanpoko ekitaldien datuen faltan gagoz. Ez duzku ez pasatu ondino. Beraz, lagun gehiago egon dira. Ekimen batzuk antzokiratu? Bai.
batzuk musikebarrin sartu doguz. Ekitaldi berari kalitatea igoz. Eraikinak daukazan ekipamenduak eta prestazioak lehenengo mailakoak direlako. Beraz, ikusle edo entzulearen esperientzia hobetu dugu. Langileenak eta artistenak ez. Hau egiteari kateatu esaten badeutzazue, aurrera ba. Guk kalitatea emon deutzagula esango dugu. Getzok beharreban lehen mailako ekipamendua eta lehen mailako ekitaldiak eukial izateko. Akordioan agertzen diren datuen inguruan, berak dio, kudeaketa plana eskatzen dozuela eta kudeaketa plan horrek iten batzuk bete beharko dauzala. Aurreko artekaritza batzordan esan zana errepikatu got. Irailean esan ebana, ustailean ez neban ezer esan, heldu barrin nengoan. Beraz, irailerako kultur presidente moduan, heldu barrin nengoan, eta informazio guztia erantzuteko moduan, ez neukan, ez jarri aurpegirik egon. Beraz, erantzun ebana izan zen, daukagunean esango deutzuegu, eta horretan jarraitzen dut. Musikebarri ez da uartea, kulturetzearen zati bat da, kulturetzearen plangintzaren barruan dago. Kudeaketak plana egon? Bai, egongo da, Getxon, bai. Baina ez dauka zertan izan behar mozin honetan planteatzen dan moduan. Edo bai, udaletxeko kultur eta ekonomi kudeatzailek esaten daren moduan baino. Anderea, amaitzen joan. Bai, gaur egun, garatzen hasita gagozan kulturretzearen plan estrategikoagaz bat egingo dau, eta udalerriko beste arlo batzutako plan estrategikoagaz bat be egingo dau. Eta beste goi erakundekaz bat egin barba dugu be, egingo dugu. Eta guzti honek planean bere izleukiko dau. Eskerrik asko. Bai, Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Voy a tratar de dar una respuesta rápida. Azkar, eta gaztelania uste dudalako euskaraz ez dela asko gustatu. PSek dio errendimendu hobea behar dela. Bai, nola? Gero ez da demostratu gai inguruko gauza asko. Hemen elkarlan aipatzen da. Plan estrategikoaren prozesuan esate baterako ez da elkarlanik egon. Beraz, haratago joan behar gara. PPek zerbait arpegiratu digu. Eta gauza dagu garai hartan ez geundela udal honetan, gainera gu lege fascista batek legez kanpo utzita gaude, eta Alderdi Popularrak onetsi zuen hori. Beraz, azkenengo kreditu gehikuntzak Antzokirako Alderdi Popularrak onetsi ditu. Hor informazio gehiago. Antzokiaren arduradunak zerrenda bat bidali digu, egindako guztiaren inguruan, antzerkia egin dela Antzokian, detaile bat, eta oso ondo dago zerrenda, guk ez dugu zalantzan jartzen, beste gauza batzu jartzen ditugu zalantzan, baina zerrenda ez, zera jakin nahi dugu, zein da kudeaketa plana? Bideragarritasun plana zein da hori eskatzen ari gara. Guk ez diogu egindakoa gaizki edo ondo dagoenik, zein bideragarritasun du, zein gastu ekarriko dizkigu. Izan ere, momentuz, Antzoki egiten denbora luzea pasatu duzue, karpinteria zerbitzu izugarria izan dugu hemen, akatzak zuzentzen egon dela, aurreko karpinteroaren akatzak, eta hori adibide bakarra da, Hortxe, bideragarritasun planak, mantentze epeak zergatik bete behar diren. Zuek esan duzu plan estrategiko badagoela. Nik oso ondo irakurri nuen bere garaian, eta zerbait ez da gertzen. Antzokiko jarduketa zehatzak. Kultur sorkuntzaren arloarekin elkarlanean aritzea, liburutegia, San Nikolas eti Bilamontera eraman behar dela, eta San Nikolasera bulego batzuk eraman, bai, gauza batzuk agertzen dira, baina jarduketa zehatzak ez, ze mantenimendu eskatuko duen, da ze kostu aurre ikusten den, ez dut uste zerbait arraro eskatzen ari naizenik, azpiegitura berri bat daukagu, zenba kostatuko du urtean, zer egingo da, gauza batzuk egingo dituzula, ondo, zeintzuk, ze kosturekin, aurrekontua zenbat handitu beharko dugu horrekin, 900.000 euro gehiago esate baterako Getxo kulturarako, zenbat, langileak kontratatzeko zein irizpide hartuko dira kontutan, arazoak izan zenituzten, Romu kulturetxea iraki zenutenean, antzeko zerbait gertatuko da hemen ziurrenik. Beraz, kudaketa plan bat dugu, ez dugu uste beste munduko zer eskatzen ari garenik, Antzokia badaukagu ja, eta gero zer, zartzuela sartuko dugu, bale, baina zenbat kostatuko durtean. Ez da zerra arraroa, arraroa iruditzen baldin bazaizue,
Behar bada horrek zesan nahi du, ona datorren guztia ondo dagoela, bueno, kudeaketa plan bat nahi dugu. Esan, zer egin nahi duzuea Antzokian urtero, zein inbertsio egin beharko dugu, zein inbertsio gehigarri getxo kulturan, edo udaletxean edo kulturetxean, zein mantentzen gastu izango ditugu urtero, zein ekarpen egin beharko dira urtero, langile arloan, enpresen arloan. Hori baino ez dugu eskatzen, zuentzat arraroa baldin bada, ez dakit, zer den eskatu behar dena, horrelako makroazpiegitura bat egiten denean, 52 milioi zaututa. Niri esatea datorren ilan egingo duzuen, edo Zarzuela sartuko duzuela, edo dena delakoa, baina plangintza zenbat kostatuko du, opera horrek, Zarzuela horrek, orkesta sinfonikoak. Hori baino ez dugu jakin nahi, zein onurak harriko dizkigu hori guztia. Antza denez arraroa da. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bai? Elorza jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko alkate anderea. Lehenengo esaldia entzun diot dagokion kultura arduradun zinegotziari eta esan du. Berak esan du, Getxo kulturetxeko langileak saiatzen ari direla eta frogatzen ari direla. 10 urte daramatzagu eraikina egiten, eta nik uste du garaia dela saiatzea baino gehiago, ezta 10. urtez inauguratuko da eta landuta egon beharko litzateke zer egingo den, nola egingo da bideragarritasun planteamenduez gain. Zeintzuk dira eraikuntza mugak, Antzokiaren eraikuntza mugak. Melomanoa naiz, eta horregatik esan ahal dizut, instrukzioak dituduala eta orkestraren informazioa daukadala, teknikariek esan dizkidate horiek, eta zuzenean emango dizkizut, baina ez dira horiek arazoak izan zituzten, gaitzeko eta musikari guztiak kokatu alizateko, eta arazolarriak izan zituzten unezeaz batean sonoritatea dela, eta oso Antzoki txikia da, eta inbeste musikari zeuden non, disonantziak sortu ziren eta soinu gehiegi sortzen da, ez dagoelako ondo prestatuta orkestra bat hartzeko. Eta beste gauza bat esango dut, opera eta zarzuela aipatu dira. Gai bazara opera bat Antzoki horretan egiteko, deitu beharko genieke Europako kultur zuzendariei miraria izango litzatekelako. Ezinezkoa da opera bat egitea bertan. Agian ez dugu gauza bera ikusten opera gisa. Esaten badidazu 5 abeslari egongo direla eta piano bat opera besten ez dut ezetz esango, baina opera bat antzestea ezinezkoa da. Eta posible bada zuk benetan deskubrimendu itzela egingo zenuke eta esango diegu Europako guztiei opera bertan egin daitekela. Espazio txiki batean. Mila esker. Esko, Elorza jauna. Bai, Uriarte anderea. Bueno, egunon ozta bere, Elorzak esan dagoen arira, ez dakite itzultzaileek zelan itzuli da ben, baina nik tantear terminoa ez dut erabili, euskeraz behintzet. Nik ikasi berbea esan dut. Eta zergaitik erabili doan ikasi, eta zergaitik dagozan ikasten, eraikin horretan itzelesko makinaria dago. Itzeleskoa. Inguru honetan ez dagoen makinaria dago. Ekitaldiak gauzatu alizateko. Makinaria horretakoa oso barritzailea da. Inguru honetan ez dagoana. Eta inguru honetan ez da egon jenterik makinaria horrek irabiltzeko kapasa zirenak. Beraz, ikasten dagoz. Barritzailea da eraikina zentzu horretan. Beraz, apurkan doaz, eraikinaren eguna ezagutzen. Erder esaten dana, pruebas de esfuerzo egin behar jake eraikinari. Eta horrek lehenengo gunetik euneko-eunean ezin dugu jarri eraikina. Apurkan joan behar da. Edozein olango ekipamendu bateko arduranekaz berbainezkero hori esango dutzue. Lehenengo momentutik ez jartzeko euneko-eunean. Pausuz pausu hasten joateko. Hori da profesional guztien aholkua. Eta, bueno, lehen ez dut eki astirik, baina Paulak esan dagoenari buruz aurkezpena zelan egingo dan, atzetik datorrela, ez dakiz zer, batzordean bertan, azaldu genduan, Pablo Biarrek
azalduko duitzuela ekitaldi osoa. Eta zer gaitik erabaki dugun hori? Benetan, nik uste dut, nik baino asko sobeto azalduko duitzuela, berak zelan antolatu dauan ekitaldia, zelan egin dauan. Niretzako Pablo Bihar gaur momentu honetan praktika, bai, Madrilen dagoala opera bat zuzentzen, bera personal bertone eukitea azaltzeko, niretzako hori, vamos, lujazo bat da esaten dana. Eta bere agendaren pentsu gago zela esan gehuntzuen azikeratik. Beraz, atzetik, bazdakit, protagonista bera burua horreukiko dozue. Besterik ez. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Mozioa bozkatzera pasatuko gara, beraz, mozioaren aldeko bozkak, IH Bildu eta Elkarrekin Podemos, mozioaren aurkakoak, ez dago, eta abstentzioak, aurkakoak parkatu. Joia. PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV parkatu. Eta abstentzioak PP-koak ditugu. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da. Onda 51. puntura pasatuko gara. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa, auzotasun agiria ezartzea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno. Atzerritik etorritako herritar ugari administrazio egoera ez erregularrean bizi dira eta lan egiten dute Euskadin. Atzerritarrei buruzko legeak ezarritakoaren arabera gizarte errotze bidez bizileku zein lan baimena eskuratzeko ezinbesteko baimena da Espainiako estatuan gutxienez 3 urtez jarraian egotea. Badaude egoera erregularizatzeko beste modu batzuk ere, baina ez dira oso eraginkorrak. Besteak beste lan errotzea edo jatorrizko herrialdean bizileku zein lan baimena izapidetzea. Gauzak korrela, pertsona hori gutxienez 3 urtez modu prekarioan bizi eta lan egin behar dute. Horrek gizarte bazterketa jasateko arriskua areagotzen du eta gainera, edozein unetan izapidetu eta gauzatu ahalko zaie kanporatzeko agindua. Horrez gain jatorrizko herrialdetan euren identifikazio agiriak izapidetzeko arazoak izaten dituzte askok. Egoera hori geroz eta ohikoagoa da Euskadin, eta alderdi politikoek erantzun bat eman behar diote egoerari. Eusko Jaurlaritzaren herritartasunaren, kulturartekotasunaren eta immigrazioaren esparruan jarduteko 5. planarekin bat egiteko. Plan horrek barne hartzen ditu Euskadi migratzaileei eta errefusiatuei arreta egiteko politikak. Eta planaren oinarrizko helburuetako bat kulturarteko bizikidetza sustatzea da. Herritartasunaren, kulturartekotasunaren eta immigrazioaren esparruan jarduteko 5. planaren aurkezpenean hauxe adierazi zen. Hitzez hitz, immigrante gehienek Euskadin geratu nahi dute. Datuek berretsi egiten dute hori, alegia, gehiengoaren borondatea lur honetan jarraitzea da. Auzotasun agiria edo auzotasun txartela deritzona hainbat hiriburutan jarri da abian dagoeneko, ala nola Bartzelonan, Valentzian eta Madrilen. Horren funtzionamendua positiboa izaten ari da. Pertsona erroldatuta dagoen udalak egindako identifikazio agiriak dira, hirian bizi diren baina egoera ez erregularrean daudenei zuzenduta daude, eta hiriko bizilagun gisa duten integrazio graduaren erakusgarri dira. Kanporatzeko edo zien sartzeko prozesuetan agiri lagungarriak izan daitezke. CIE o de expulsión. Estas herramientas... Tresna horiek, egoera ez erregularrean dauden pertsonek geratzeko duten nahia eta euren errotzea egonkortzeko zein bultzatzeko balio dute. Euskal gizartearen eguneroko bizitzan jada dauden herritarren integrazioaren egiaztagiria dira. Hori dela eta, Euskadiko udalerrietan antzeko ezaugarriak dituen ekimen bat abian jartzea proposatzen dugu. Eusko Jaurlaritzaren erantzukizuna da, etorkinen integrazioaren eta parte hartze sozialaren politika integrala zein zeharkako politika bultzatzea eta koordinatzea. Hala eta guztiz ere, udalak herritarrengandik gertuen dauden erakundeak dira, baita bertako herritarren integrazio gradua beto ezagutzen dutenak ere. Auzotasun agiriak beste zenbait prozesu erraztu ditzak ere, hala nola, erroldatzea. Azaldutako guztiagatik, Getxoko Elkarrekin Podemos taldekoak erabaki proposamen hau aurkezten diogu Getxoko udalaren osoko bilkurari bat. Getxoko udala konpromiso hartzen du hemengoan naiz izeneko auzotasun agiriaren ekimena abian jartzeko.
Ekimenak udalerrian egoera ez erregularrean bizi diren atzerritarren integrazio gradua egiaztatzen du. Euren errotzean naiz egonaldia sendotzen laguntzen du eta estatuan bizitza eta edo lan egitea baimentzen duen administrazio dokumentazio eskuratzea ahalbidetzen du. Halaber, defentsa mekanismo gisa erabil daiteke haiek kanporatzeko eta edo zien sartzeko prozesuetan. 2. Getxoko udala konpromiso hartzen du Eusko Jaurlaritzari eskatzeko Euskadiko udalerri guztietan abian jar dezan hemengoa naiz izeneko auzotasun agiria. Atzerritik etorri diren eta administrazio egoera ez erregularrean dauden herritarren integrazio gradua egiaztatuko duena. De origen extranjero en situación administrativa irregular. Paso a hacer una pequeña... Azalpen labur bat emango dut nire hitz egiteko lehenengo txandan proposamen honen gainean. Betekizun hau esartzen da eta pertsona askok bere bizitza garatu behar dute modu ez erregularrean, hau da paperik gabe eta bere nahiaren aurka eta 3 urte luzez gutxienez. Lehenago ez dutelako kontuan hartuko bere errotzea eta ekarpena harrera gizartean horrela bere paperak izapidetzeko. Hala, Barne Ministerioaren datuek erakusten dute kanporatze gehienak egiten direla eta kanporatzeak esaten dugunean da pertsonak bere herrialdetara itzultzen direla. Askotan, kanporatzen dituzte ez daukatelako egoitza baimenik eta hori akats administratibo bat da eta ez delitua. 2005 eta 2017 bitartean kanporatzen 170 egin ziren administrazio kontuengatik. Hau da, egonaldi ez erregularra. Hori zen arrazoia eta eskumen batzuk ditugu Euskadin, baina horietatik ez da posible atzerritarren legea aldatzea dakigun bezala estatuaren eskumena delako. Baina posible da beste tresna batzuk garatzea atzerritik datozen pertsonak laguntzeko, errotzeko asmoa dutelako, baina kanporatzeko mehatxua daukate. Hala, konstituzioak eta autonomia estatutuak esaten dute integrazio sozialeko eskumena erkidegoek dutela eta mugak eta atzerritartasuna kudeatu behar ditu estatuak, baina gurea da integratzearen ardura. Horrez gain badaude adibide batzuk islatzen dutenak egoera hori, baina horrez gain esan nahi dugu, ekimen hau proposatzen dugu, hain zuzen ere jarraibideak respatatuz, Eusko Jaurlaritzaren babesarekin egitea proposatzen dugu, homogeneotasuna eta koherentzia bermatzeko dokumentu horretan eta honela bermatu nahi duguna da udalan garatzea, baina erkidegoko dekretu batekin, oinarrizko elementuak jasoko dituena. Adibide horietako bat da Bartzelona. Adibidez Bartzelonan esaten da auzokidetasun dokumentu horrekin datu batzuk egiaztatzen direla. Hau da, auzokide gisa duten integrazio maila egiaztatzen da eta kanporatze eta barneratze prozeduretan kontuan har daiteke, bai kontuan harde esaten dokumentu hori eta Valentzian antzeko zerbait esaten da. Sortu egiten da auzokidetasun dokumentua eta barne hartzen dira imigranteak. Imigrante erregularrak, horrela bere pertsonalitatea, egondako denbora eta errotzea egiaztatzen diren eta hori kontuan hartuko da kanporatzeko eta edozien sartzeko prozesuetan. Adibide asko daude eta agian badaude muga batzuk, bakarrak dira legeak, atzerritartasun legeak esartzen dituena, bai Madrilen, bai Valentzian ezarritako ereduan horiek dira mugak, baina kasu honetan ezingo lukete hori aurkeztu enplegu edo alokairu kontratu batean. Ez da egoitza baimena, ez da horren parekoa, baina helburua da aitorpen bat egitea horiei auzokide gisa eta horrez gain uste dugu beharrezkoa dela eskumen horien esparruan erraztea agiri normaltasuna eta egoki egin ahal izatea errotze prozedura, gizarte errotze prozedura gure azken ondorioa helarazi nahi dugu hemen eta gainerako alderdiei helarazi nahi diegu tokiko administrazio gisa erraztu behar dugula pertsonen bizitza eta batez ere modu ez erregularrean bizi direnen bizitza horrela getxo atseginagoa izango da hemen baldintza duinetan bizin nahi duten horientzat. Beraz, Diaz Anderea, zeure da hitza. Alkate Anderea. Gure taldetik, lehenik eta bain eskerrak eman nahi dizkiogu Elkarrekin Podemosi eztabaida ekartzeagatik. Oso garrantzitsua delako tokiko administrazioak hausnartzea. Pertsona atzerritarren bizitzari buruz, pertsona ahulenen bizitzari buruz, zehazki. Nire azalpena eman aurretik, mozioaren gainean, esan beharra daukat,
akats batzuk daudela mozioan. Erroldatzea ez da errazten, sine qua non baldintza da erroldatzea bertan dokumentu hori garatzeko. Eta gainera nahazten da testuan identifikazio txartela auzokidetasun dokumentuarekin, baina desberdinak dira. Hori ez da garrantzitsuena, hala ere. Ados gaude eska daitekeela eztabaida hori Eusko Legebiltzarrean esan bezala badaude herritartasun plan batzuk eta horiek aipatzen dute beharrezkoa dela pertsona horiei egoitza baimena ematea. Hala ere, proposatzen zaigu esartzea kasu honetan eta bi gauza desberdin dira esan bezala, baina auzokidetasun dokumentua aipatzen da. Eta egia esan auzokidetasun dokumenturik garrantzitsuena da bakarra ez dena eta bereizlea ez dena eta ofiziala dena errolda dela. Udal errolda da. Udal erroldak herritartasun eskubideak ematen dizkio pertsona bati, beraz ad hoc dokumentuak sortu beharrean, ez dut esaten beharrezkoak ez diren, kasu batzuetan, baina behar desberdin bat daukagu. Hau da, gure udalerrietan bizi direnek aukera izan behar dute udal erroldan izena emateko. Izan ere hori bete behar bat da, eta gainera eskubide bat da, pertsona horren eskubide bat. Oso ondo azaltzen da mozioan bertan, zer gertatzen den modu ez erregularrean bizi diren pertsonen egoera. 3 bide dituzte regulatzeko errotzeari dagokionez, alegia. Eta egia da gizarte errotzea hor dagoela. Hori da gehien erabiltzen dena eta 3 urte, etengabeko 3 urte bete behar dira erroldatuta estatuan. Eta bestelako betekizunak ere badaude. Baina errolda sine qua non baldintza da. Horregatik guztiagatik bermatu behar dugu hori egitea eta oztopo guztiak kentzea mundu guztiak erroldatu ahal izateko eta horretarako badago tresna funtsezko bat eta hori da gizarte errolda eta esan bezala garrantzitsua da eztabaida hau legebiltzarrean sortzea. Izan ere erabakiak lurralde osorako hartu behar dira, eta ez bakarrik udal batzuetan eta beste batzuetan ez. Getxon, gizarte errolda errealitate bat da orain dela 10 hamarkada bat baino gehiago, eta Algortako gizarte zerbitzuak eta romokoak dira errolda guneak. Hau da, gizarte erroldaren guneak, etxe bizitza egiaztatu ezin duten horientzat. Hala, azterketa zehea egin zen eta errolda egoera aztertu egin zen Euskadin, Zarautz Risterrek egin zuen eta kaipatu zuen getxo eredu bat zela eremu honetan errepika genezakeena eta hori da gure helburua errolda bermatzea. Bai, egia da, epai bat dagoela, Auzitegi Gorenaren epaia dago eta esaten du errolda ez dela errotzea berez. Nola lan egin dezakegu hori harreraren ikuspegitik? Hausnartzen jarraitu behar dugu, argi dago eta batez ere ahulenekin eta ados gaude gobernu gisa proposatzaileek esaten dutena. Kezkatuta gaude, nola ez, baina badaude beste tresna eraginkorragoak. Dokumentu bat proposatzen da eta argazki finkoa da. Lagundu behar dugu errotzea argitzen. Hau da, pertsonen egoera ez erregularra arautu behar dugu, baina badaude beste elementu batzuk bizitza, istorioek, pertsona baten ibilbidea jasotzen dute eta dokumenturik garrantzitsuena jasotzen dituzte eta dokumentu hori odeira igotzen da. Gagoak ematen zaizkio pertsona protagonistari eta horrela pertsona horrek edo abokatuek sarbidea daukate eta aukera daukate laguntza eskatzeko kanporatzean edo barneratzean eta historia ez da behin eta berriro errepikatu behar estamentu edo administrazio desberdinen aurrean. Baina badago alde bat tresnen artean. Hauze dokumentu bizi bat da, elikatzen da eta etengabe elika daiteke edo dezake pertsona horrek. Identifikazio dokumentu hori beste txartel batetik dator, estatu batuetan jaio zena eta beste leku batzuetan, Parisen besteak beste badaude, errealitate desberdinak, Europatik kanpo adibidez, ez dago erroldarik estatu batuetan, baina Espainian ez da zentzuna, identifikazio edo identitate nortasun txartel bat sortzea, garrestia delako eta segregatzailea izango litzatekelako. Hala gure proposamena lotuta dago pertsona horiekin. Erroldaren aldeko apustua egiten dugu, gizarte erroldaren apustua egiten dugu eta lan egin nahi dugu harreraren esparruan tresna berriekin. Eskatuko genioke Eusko Jaurlaritzari, mozioan aipatzen da Eusko Jaurlaritzari eskatu bazaiola eta eskatuko genioke hori eztabaidatzeko udalerri guztiei gomendatzeko nola egin daitekeen errolda horrekiko sarbidea eta jarduketa eremu bat esar dadin. Bartzelona aipatzen da. Pues si no, sigo para el segundo. Jarraituko dut eta bigarren txanda agortuko dut, bai. Mila esker. Bai, orain luza zaitezke. Ados, aditu batekin hitz egin dugu. Jarraituko dut, bai, ados.
Orden kontu bat, mesedez. Ezin du orain egin. Mikrofonoa erabili behar du, mesedez. Ibon Rodríguezek mikrofonoa erabili behar du. Pues tienes que acabar. Bukatu behar duzu. Bai, gero jarraituko dut, gero bukatuko dut. Ados. Bueno, jarraitzen dugu. Beraz, tokatzen zaio. EH Bilduri, bai. Vale. Zamora Anderea. Eskerrik asko, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Anderea. Ekimen hau gustatzen zaigu. Hala eta guztiz ere uste du horrelako ekimenak sakonki aztertu behar direla. Bestela, konponbide bat eman beharrean, egoera larrian jarriko genituzke onuradunak, besteak beste egoera administratibo ez erregularrean dauden pertsonak. Eta bi adibide jarriko ditut. Hala ere esan nahi dut ados nagoela puntu askotan zurekin. Lehenik eta behin, lehenengo pertsonan hitz egingo dut. Nire adibidea azalduko dizuet. Imagina dezagun honakoa. Getxoko udalak bizikidetza txartela praktikan jartzen badu, eta Iruñara joan behar banaiz, txartelak ez du balio. Arrazoi ekonomikoak edo familiarrak direla eta joan behar banaiz. Gainera, txartela honekin ezingo nuke izapide administratiborik egin Eusko Jaurlaritzan. Legeak aldatu beharko liratekeelako, eta horregatik ikuste du oso tresna arriskutsua izango litzatekeela. Txartel horretan nire datuak daudelako, eta non nagoen jakin dezaketelako oso erraz. Imagina ezazue, 2000 pertsona daudela txartela horrekin, eta alderdi xenofobo bat heltzen dela boterera. Imagina ezazue, horrela erraz izango ditu nire datuak eta estradizio prozesu bat abiarazi halko du, eta inork ez du nahi zie bat jasan gero kanporatua izateko. Getxoko udalean, Carmenek esan bezala, bat dago fikzio erroldatzearen figura hori, eta 8 hilabeteko iraupena dauka horrek, eta tipifikatutako egoerak dira hauek. Etxerik gabeko pertsonak baldin eta gutxieneko baliabidek landu nahi badituzte, dokumentazio behar garrantzitsu ez gain. Hala eta guztiz ere ikusten dugu gizarte zerbitzuetako gizarte erroldatzea berrikusi eta eguneratu behar dela pertsonen errealitateari erreparatuz. Eta orain aurkezten den proposamenak horretan lagun dezake orain dagoen figurarekin batera edo hori ordeztuz. Hala eta guztiz ere, EH Bildutik uste dugu garrantzitsua dela erroldatzea universalizatzea. Salbuespenik gabe, ez txartela gorriekin edo zatiketa eta banaketa horiekin, eta unibertsaltasun horretarantz edo zein neurri da ona. Horregatik guztiagatik mozio hau babestuko dugu. Nola nahi ere, uste dugu beharrezkoak direla bestelako neurriak, herritartasun osoa bermatzeko. Pertsona guztien erroldatze unibertsala bermatzeko udalerri guztietan, eta horrez gain uste dugu funtsezkoa dela Eusko Jaurlaritzari eskatzea baliabide gehiago, dokumentazioaren izapidatzea errasteko, errotzea, egiaztatzeko eta itxierak eta atzerritartasun legea bertan bera usteko eskatuko genioke. Nerea, Zorrilla jauna, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea eta egunon guztioi berriz ere. Udalerri askotan, Elkarrekin Podemosek mozioa aurkezten du kasu honetan Getxoko udalak auzokidetasun txartela edo agiria abian jar dezan. Lehenik eta behin, dokumentu hau ez da identifikazio dokumentu bat. Bere helburua besterik gabe erroldatzea egiaztatzea da, eta Carmenek esan bezala, bere txandan, kontuan hartu behar da erroldatzea besterik ez dela, eta azpimarratu behar da Auzitegi Gorenaren jurisprudentzia. Horrek esaten du erroldatzea berez ez dela errotzea, ez duela hori eragiten, izan ere alde bakarreko erabakia da, egonaldia bermatzen duena, eta horrek esan nahi du izapidetxe administratibo bat besterik ez dela erroldatzea, eta errotzerako egiaztatu behar da loturak daudela herrialde horrekin. Horregatik guztiagatik, ez gaude ados edo
Bilduk esandakoa ez dugu onartzen, ez dugu uste onuradunen errotzea erakusten duenik, eta kontua ez da itxaropen faltsuak ematea, ez da? Bestalde ez gaude ados egindako balioztapen horrekin. Elkarrekin Podemosek balorazio positiboa egiten du, udalerri desberdinetan ondo funtzionatu duela esaten du, eta balorazio horrekin ez gaude oso ados. Bartzelonan, Valentzian eta Madrilen egiten dute. Ados, baina horrez gain uste dugu nabarmena dela ustezko onuradunek bere balorazioa egin dutelako, eta hitzez irakurriko ditu zenbait baieztapen. Valiente Blanca, Lateroen elkartea da, aipatuko dudana, Madrilen kokatuta dago elkarte hau, Bangladesekoak dira, eta esan zuten, auzokidetasun dokumentu honek ez du esertarako balio, bakarrik balio du poltsikoaren amateko, eta bestalde, Carmenek esan bezala, pronostiko batzuk egiten dituzte errealitatearekin bat ez datozenak, eta esaten dute dokumentu horrek bestelako prozedurak erraz ditzakeela, adibidez erroldatzea. Guk uste dugu ezinezkoa dela, batez ere kontuan hartu eta badodela erakunde gutxi batzuk non abian jarri den, eta horietan guztietan beti daude bi betekizun, adinez nagusia izatea eta erroldatuta egotea. Beraz, zalantzak ditut. Ez nago ziur erroldatuta ez badago pertsona batek, hau eskatzeagatik, lehenago lortuko duenik erroldatze agiria. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu, zalantzak ditugulako, ez delako eraginkorra, ez duelako ez ere basten konpontzen eta itxaropen faltsuak eman edo esarri aldituelako. Jauna. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, Díaz Andreak. La señora Díaz, la teniente de alcalde, ya nos ha ofrecido una explicación y no sé si puedo añadir algo, porque se ha expresado de manera clara. Aldo baitu eta kokatu egin du asuntoa, eta nik bakarrik quiero resaltar la solidaridad de Getxo con respecto. Solidaritatea agertu nahi diet Getxora heltzen diren kanpotarrei, guretzat bete beharra da haiek hemen hartzea, administrazio publiko ororen eskumena kontutan izan da, mozio honetan garrantzitsua baita, eta esan beharra dut, publikoa bada ere, gu udal modura kulturartekotasunaren 5. planean ezarritako neurrietara batzen garela. Amia bai hon, hartuko duzu hitza? Bai, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkatean. Muchas gracias, señora alcaldesa. Argi mintzatuko naiz, eskerrik asko. Errespetuz hitz egin duzuelako talde guztietatik, ni ados nago, hausnarketa egin behar dugu, Carmenek esan bezala. Gure partetik proposamen hau aurkeztu dugunean, gogo eta sakona egin dugu, ez dugu egun batetik bestera aurkeztu, denbora daramagu, beste udalerri batzuetan nola funtzionatu den ikusten, nik onartzen dut, iritzi desberdinak egotea, errespetagarriak. Behar bada zuek datu batzu dituzu, beste batzuk, baina ziurrenik hori hobe daiteke eta hori ez du zalantzan jartzen. Neurri hauek ezartzen direlako jendearen lagungarri modura. Beraz, beti egongo dira hobeto edo txarrago egin dauden gauzak. Gauza da, guk neurri hau unibertsala izaten nahi dugula. Ez dadila izan kanpotik datozen pertsonentzat bakarrik. Pertsona guztien errotze hori aitortzea du xede kasu honetan gure udalerrian, eta horrela udal zerbitzu eta baliabidetara sarbidea izango dute. Honek ez du ordezkatzen indarrean dagoen identifikazio dokumentua, badakigu erroldatzea beharrezkoa dela, baina ez du ordezkatuko, guzera proposatzen dugu hori ordezkatea gabe barik beste txartel hau izatea. Honek ez du errotze txostenare ordezkatuko. Ez du pasaportea edo beste dokumentazio identifikatibo edo erroldatzerik ordezkatuko, hori argi dago.
Guk errotzea erraztu nahi dugu txartel honen bitartez pertsonek dokumentazio bat izan ditzakete akreditatzen duten anortasun hori. Badakigu historiala eta tresna hori daudela, modu elektronikoan aurki ditzakegunak, erabilgarriak izan daitezkenak eta egunera daitezkenak ondo. Baina, okaso honetan txartela gainean eraman dezakete kanporatzeko agindu bat heltzen bada berehala. Esate baterako, asteburu batean gertatzen bada, eta zentro hauek irekita ez badaude, eta beraz dokumentazio gehiagoren bila bertara joan ezin badira, txartel honekin ez dira kanporatuak izango. Ez dugu behar duten ordezkatu nahi. Erraztasunak eman nahi dizkiegu. Esan bezala, erraztasunak ematea da. Zerbitzuak erabiltzeko erraztasunak. Bizitza errazago egitea. Eta Eusko Jaurlaritzak esandako oinarri hartuta aurkeztu dugu hau, beraz ez gara eztabaidatik atera. Mahai autonomikoan ere eztabaida badago. EH Bildurekin bat gatoz, analizi sakon bat egin behar da, bai gu saiatu gara gure baliabideen baitan egiten, eta benetan arazoi irtenbide eman nahi diegu. Euskadin, dakigunez, ez da oasi bat, eta badakigu arrazakeria badagoela gure lurraldean ere. Eta kasu honetan, gizarteratzea arrastuko genuke tresna honen bitartez. Bidaz Anderea. Mila esker, berriro. Alderdi Popularraren bozeramaileak aimatu du errolda izapide hutsa dela. Garrantzaren inguruko hausnarketa bat egin beharko dugu, batez ere pertsonari zaurgarrienen kasuan. Eskolarizaziorako, osasunerako eta barretarako sarbidea baita errolda hori, beraz ez da izapide hutsa. Pertsona batzuntzat oso zaila da errolden izena ematea eta horregatik balio eman behar diogu. Komentatu dut lehen, eta hiri batzuk aurkeztu dira, bai eredu guztiz desberdina dira, batzuen eta besteen artean, hausnarketa prozesu egiten ari garelako Europa mailan, eta baita lehen mailako hirietan ere. Esan beharra dut, harrotasun osoz, getxo hiri horiekiko lotura duela, arlo honi dagokionez, are gehiago. Guk benetan hartzen dugu kontutan eztabaida hori dela eta egunotan Bartzelonarekin, Ramon Sanaiarekin hitz egiten aritu gara, gai honetan aditua bada eta Bartzelonako udaleko harrera zerbitzuko zuzendaria da gainera. Bera benetan pioneroa izan darlo honetan eta nik esan dago gauza bera esan dugu. Erroldan izan emateko erraztasuna garrantzitsua da eta ez gara beste dokumentu mota batez ari, zuen ahaztu egin dituzue dokumentu desberdinak. Gauza da auzo tartasuna, ez da? Baina badaude beste tresna batzuk denboran zehar erabil daitezkeenak. Pertsona horientzat gainera arazo asko daude dokumento gordetzeko orduan. Adibidez, odeiaren kasuan, gehienek badute mugikorra erabiltzeko aukera edo pertsona batengana jotzeko aukera mugikorra erabiltzeko zedez. Beraz, eskerrik asko eztabaidagatik, baina gu kontra agertuko gara, mozioaren kontra, dena den talde guztiak gonbidatzen ditugu hausnarketa egitera, harrera arloan oroar, eta zehatzago egoera irregularran dauden pertsonen harreraren inguruan hausnarketa egitera. Informazio batzordaren baitan egin daiteke hori, edo beste modula saiago batean, lan espazio batean, eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Bai. Eta ez dakite nahi zuten zerbait esan, ez. Bozketara pasatuko gineateke beraz. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta Bildukoak ditugu. Aurkakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV ditugu. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta 152. puntura pasatuko gineateke, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa edukiontzien zuten aurkako segurtasuna. Bai? Robles, bai, jaunak. Eskerrik asko, alkate Andrea.
Edukiontzien zuten aurkako segurtasuna. Uztailaren 17ko lurraldearen informazio batzordean edukiontziak egiteko erabili den materialak eskaintzen duen segurtasunari buruzko bi galdera egin ziren. Erantzun zuten polietilenoskoak direla eta bere estetikagatik, soinu mailagatik eta irisgarritasunagatik aukeratu zela materiala. Zuten aurkako segurtasun baldintza txarrak alde batera utzita. Gauzak horrela, mota horretako edukiontziek su hartzekotan sortzen den arriskua honako faktore hauen mende dago. Bat, ura eraikitzeko erabilitako materialak sutaren aurka duen erresistentzia zein erreakzioa, plastikozkoak segurtasun gutxien eskaintzen dutena dira, sua eusteko gaitasun mugatua dutelako, erregaiak izateagatik eta zaborra bertara botatzean sua zabaldu aldutelako. Betetze maila, arrisku handiagoa da erretzeko material gehiago dagoenean, zutaren hasiera ordua, arrisku handiagoa da baldin eta zute hazten bada aukera gutxi daudenean norbaitek urantzen bateko eta larrialdi zerbitzuei abisatu izateko, beste edukiontzi batzutara dagoen distantzia, zutea zabaltzeko, 1,5 metroko distantzia gomendatzen dute azterlan batzuek, elementu sentikorretatik hurbil egotea, fatxadetatik hurbil esate baterako, gobernu taldeak hasieratik baztertu zuen lehenengo faktorea, eraikuntza materiala, hortaz elkarrekin Getxoko taldekok erabaki proposamen hau aurkeztu nahi diogu udalbatzari. Getxoko udala konpromiso hartzen du hondakinen bilketa egokitzeko gauez edukiantziak oso beteta egon ez daitezen, arriskutsuak izan daitezke tokietan daudenak bereziki. Getxoko udala konpromiso hartzen du edukiontziak bata bestetik distantzia egokira jartzeko, zutea zabaltzea ekiditeko. Getxoko udalak udalerriko edukiontzi guztien kokapena berrikusiko du, sentikortasun handiko tokietan, fatxadetan eta eraikinetan adibidez, egon ez daitezen, baita zuaitzetatik ibilgailuak aparkatzeko plazetatik eta barretik edukiontzi gehiegi ez daudela ziurtatzeko ere. Adibidez, aretako kale nagusiaren 28. zenbakiaren ondoan dauden 4 edukiontzien kokapenari dagokion jarduketa egin daiteke, erregaiaz forraturiko gune handia dituzten etxe bizitzen azpian baitaude. Edukiontzi horiek duela gutxi hartu zuten zua, zorionez egunez izan zenez ustekoa eta zeuden oso beteta. Eta hala, suhiltzaiek harin hartu zuten esku. Halaber, bete-betean dagoen edukiontzi baten zuten argazki batera aurkeztu da. Azalpen txiki bat orain? Ez dakit hemengoek baldin badakite, ni suhiltzailea naiz. Hau bezalako edukiontziak agertu zirenean duela urte batzuk, metalikoak edo zuntzeskoak edo plastiko resistenteagoarekin egina ziren, izugarrizko aldea nabaritu genuen, benetan harrigarri izan zen guretzat. Momentu horretara arte, zute batera heltzen ginenean, edukiontzia normalean, oso osorik hartzen zua, baina gero material hau erabiltzen hasi zirenean, edukiontzi barruko guztiak ere sua hartzen zuen. Gainera, baliteke edukia isurtzea eta inguruko edukiontziei eragitea. Lehengo edukiontzikin ez zen hau gertatzen. Argi dago, guk ez dugu eskatuko edukiontziak aldatzeko. Edukiontziak erosita daude, horretan lanen ari dira, baina aldaketaren batean inbertutuko genuke. Noiz baita aipatu izan dugu, gaurkoan ez dugu egingo, baina uste dugu garrantzitsua dela, honi materiali eragin gabe, hori ezinezkoa delako, zerbait egitea segurtasunarea gotzeko. Zentzu horretan, nik pertsonalki bi irla ikusi ditut, kale nagusiaren inguruan biak, eta justu hoiek egurrez forratutako tokien azpian daude, etxe bizitzetatik hurbil. Ez daki besteri dagoen, baina proposamena simplea da. Berrikustea udalerriko edukiontziak eta kontsideratzea oso toki arriskutsuan dauden, aldatzeko, tokiz aldatzeko. Argi dago, bizilagunei kalterik eragin gabe, merkaderik kalterik eragin gabe, eta posible ez bada, edo arrisku eremu batetik urrundu badira, zikeran, edo ezin badira, hobeto esan da, gutxienez edukiontziak elkarren ondoan ez jartzea, sua ezabaltzeko. Beste gauza garrantzitsu bat. Egunez gertatzen bada zutea, gu gara izelduko gara. Baina goizaldeko ordubietan, 3etan gertatzen bada, da jenderik bertatik igarotzen ez denez, norbaitek abizatzen duenerako berandu izango da. Nik uste dut, nahiko simplea, logikoa dela, eskatzen duguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Díaz Anderea.
Elkarrekin Podemos taldeko bozeramaileak esan bezala, ikuspegi tekniko batetik egiten du proposamen hau. Nik uste dut udal talde guztioik eskatzen gaituela udalerriko segurtasunak, baina zuek egindako valorazio honen kasuan, guk irizpide politiko moduan zerbait eskapatzen zaigu. Nik ez dakit metro terdigon behar den edukiontzi batetik bestera, 9 metro okupatuko genituzke da, gero edukiontzien zabalerare kontuan izan behar da. Baditugu beste arazo gehigarri batzuk, bide publikoaren okupazioa, esate baterako, segurtasuna garrantzitsuena da, bai, baina gauza da ez dakigula beste udalerri batzutan nola egiten den. Guk hondakinak kudeatzeko lantaldearen aktak irakurri ditugu eta ez du honen inguruko zer irakurri. Hori bai proposatzen dugu, eztabaide hau zerbait teknikoa delako eta guztiok izan beharreko irizpide politikoa hondakinen bilketa denez, modu ordenatuan, eta segurtasuna errespetatuz, benetan uste dugu eztabaida teknikoago hau lantaldera pasatu beharko litzatekeela. Hondakinak kudeatzeko lantaldera, beraz momentu honetan kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Bai. Ibon Rodríguez jauna. Bai, arazoa ulertzen dugu, arare egia esateko pentsatzen dugu ez dela lehen mailako arazo bat. Zorionez gero eta kontenedore gutxiago erretzen dira eta erretzen dienean, izaten dira olako istripuak edo sakabanatutako gertaeren ondorioz. Eta gero horretan ados egon gaitezke, gero plastikoak erabiltzearena eta ze plastiko motak erabiltzen dira, horbe egon daiteke eztabaida bat, baina inak esan duenez, kontenedore berriak erosita dauz. Oain kontenedoren inguruko pedalari gehitzen balin badiogu erretzen diela edo ez, agian nora eramango ditu eztabaida horrek. Eta orduan, ez daukagu argi. Ez daukagu, gero, proposatzen dien neurriek, tarteka gertatu daitezken olako istripuei aurre egiteko planteatzen den adibidez kontenedoreak asko sakabanatzea leku batzuetan, ikus dezakegu kaleak kontenedorez beteta, zenbat sakabanatu behar dira, eta gero kotxe bat gelditzen baldin bada kontenedore baten onduan, ez dakigu, arlo teknikotik edo zuhiltzele baten ikuspegitik igual izan diteke kontua, baina gero beste arlo batzuk kontuan hartzen baldin badira, ez dugu hola garbi ikusten agian, igual ez da tekniko egia da eta oso galduta gabiltza, baina arriskua hor dago, arazoa hor egon daiteke, proposatzen diren neurriak ez dakigu egokiak izan daitezke, ez egokia, baizik eta egingarriak izan daitezke, beraz gu momentuz abstenitu ingo gara. Rodríguez jauna, eta norbait gehiago hitza hartu nahi du? Bai, zure da hitza. Muchas gracias, señora. Alderdi Popularretik analisi bat egin nahi dugu, erabaki proposamen honen inguruan. Proposamen hau eginda suteak zabaltzeko aukeren inguruan edukiontziesari garenean. Balorazioa ona da, baina oztopo batzuk aurkitu ditugu proposamenaren alde egiteko. Egia da, kontenedoren material plastikoa arriskutsu esan daitekela zute egoeretan. Metaleskoak izango balira, seguruagoak izango lirateke, baina kostu ere handiago izango lirateke, eta zarata ere bai, haiek usteko momentuan. Bata bestearen gandik urruntzeko, zuhaitzen gandik, arboletatik eta abarre urruteko, estetikoagoa da, teknikoagoa baino. Egia da, gure udalerriko kaletan ezin dugula hori egin, izan ere elementu asko daudelako edukiontzien inguruan, zuhaitzak, kotxeak eta abar. Etxe bizitzetatik urrun jarri behar direla, egia da, baina bizilagunentzat korapilatsua izan daiteke hau, leku aldatu beharko liratekeelako, zaborra botatzeko orduan. Getxoztarrak badaukagu arazo bat, da pedal falta edukiontzien kasuan. Hainbat bizilagun bat gatoz horrekin. Eta mugikortasun arazorik ez duten pertsonentzat arazoa baldin bada, imaginatu mugikortasun mugatu dugunontzat. Muletak iztea eta paltsatzeko.
kontuz ibiltzea ez erortzeko, norbera ere ez erortzeko kontuz, ez zikintzeko. Horri gehitzen baldin badiogu klima egoera, txingorra, euria, ekaitza eta bar, zaborra botatzen joatea benetako disa bilakatzen da. Edukiontzetan zulo bat egiteak ez du zer konpontzen. Poltza altxatu behar dugulako eta kabitzen ez bada zer. Usaintxarra handiagoa izango litzateke eta beraz, irtenbide bakarra edukiontzietan pedala jartzea da. Beste udalerri batzuetan eginda esate baterako erandion aukera gutxiago edo baliabide ekonomiko gutxiago dituzte gure aldean eta egin dute. Labur bilduz, oztopo horiek direla bide, Getxoko Alderdi Popularra abstenitu egingo da. Asko, González Anderea. Eta, bai, Arregi jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate. Bueno, como... Bueno, esan denez, esango dut 2015-tik eta baldintza teknikoen agiria garbiketa zerbitzua sari naiz. Kontratu horren 82. artikuluan ezartzen da badagoela lantalde bat zerbitzu hau ematen duena eta hondakinen kudeaketaz arduratzen dena. Talde parte hartzaile honetan pertsona bat izendatzen du talde politiko bakoitzak eta bileretara joaten dira. Zerbitzua ematen duen uterekin eta udal arduradunekin batera. Esan bezala lantalde hau 2022 arte egongo da, indarran dagoen kontratua bukartu arte, eta espero dugu hiruileko honetan lanean hastea. Argi dagoen bezala edukiontzien arazoa landu da, zehazki, 7 bilera egin dira honen inguruan, edukiontzien ereduen inguruan eta edukiontzien planaren inguruan. Irizpideak, haienak bat zetozen helburu nagusiarekin. Europak markatutako 50% berziklatze tasa errespetatzea. Eta EH Bildurekin lortutako akordioaren bitartez, bigarren artikuluan esaten da, banatuta batu behar dugula 50% datozen urtei begira. Irizpideak izan ziren irlak homogeneizatzea, 4 frakziorekin, erabiltzaileen distantzia 80 metro baino gutxiagora murriztea, alik eta irisgarritasun handiena bermatzea, eta bar. Beraz, guk merkatuaren barruan dagoena ikusita, guk edukiontzi aukeratu dugu estetika, irisgarritasuna, zarata eta abar kontuan hartuta. Hau guztia dokumentazioan dago, Carmenek esan bezala, da guztio kontsulta dezakezue. Momentu honetan, 462 birla ditugu, 1820 edukiontzirekin. Argi dagoenez, edukiontzien inguruko jarduketa hau, garrantzitsunetariko bat izan da, gaikako bilketaren helburuak lortzeko orduan. 22-tik 130 pasatu gara, 6 honen amaierarako. Tonatan, zen balitzateke? Hori baita gure helburua? Guztion helburua, pentsatu nahi dut. 3.000 tona pasatu dira hondakin izatetik birziklatutako gaiak izatera. Sortzen ditugun 29.300 tona hondakinetatik. Beraz, ez gara proposamen konkretutan sartuko, izan ere gu badakigu intentzionez eta ezagutzarekin egin dutela, baina zerbitzu teknikoak helburu nagusia betetzen ari dira eta birziklatzearen inguruko helburua betetzen ari gara. Beraz, proposamena kontuan izango ditugu, hurrengo bilera batean lantzeko, hurrengo lantalde batean, eta horren inguruko iritzia emango da eta ikusiko da datozen ekintza planetan sartzen den edo ez. Beraz, momentuz guk kontra egingo dugu. Eskerrik asko, Arregi jauna. Beraz, bai, Robles jauna. Eskerrik asko. Bueno, lo primero agradecer todos los datos. Eskerrik asko, bilketaren inguruko datu guztiengatik, ez dakiz ezer ikusi duen planteatutakoarekin, bagenituen datuak, baina ondo dator haiek gogorak hartzea. Egia da. Behar bada oso ikuspegi tekniko batetik egin du nire aurkezpena, baina
ni diot, edukiontzien kokapena berrikusi behar dela. Nik ez diot osoko bilkura honek erabaki behar duenik ze edukiontzi erre daiteken edo ez. Hemen, kontutan izan behar dugu, behar bada edukiontzi batzuk toki arriskutsuetan daudela, lauren da piku irla daudela esaten duzu, ni bi, aipatu ditut, bi ikusi ditu dela, gero igual gehiago daude, 3 edo 4. Baina, espaloi saldatzen bat ditugu, edo metro batzuk mugitu, ez dut uste arazo larri bat izango denik herritarrentzat. Pizka bat mugitzea, elkarrengandik banatzea, 4-5 irlen kasuan ari naiz, edukiontziak elkarreketatik banatzea, bizilagunentzat arriskutsez izatea zute kasuetan ez dut uste horren larria denik. Ez nator bat ibonekin, asko jaitzi da zute kopurua, baina gehienak ez dira istripuak. Jendeak eragiten ditu. Pertsonaren profila aldatu da, baina oraindik eragindako zutea dira. Zer gehiagorik ez? Eskerrik asko. Eskerrik asko, Robles jauna. Ez, Niat jauna ez, Bilduk zerbait nahi zute ez, Pepek ere ez, eta guk ere ez, beraz. Bozkara pasatuko gara, bai, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, mozioaren aurkako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra, eta EAJ-PNV, eta abstentzioak, PP. Beraz, mozioa bertan bera geratzen da, eta 153. puntura. Abstentzioa, EH Bildu. Beraz, 153. puntura pasatzen gara. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa. Katu koloniekin bizikidetza. Amiba Andrea, zueurea da hitza. Bai, eskerrik asko Alkate Andrea. En varias ocasiones no... Katuen koloniak dauden inguru batzuetan bizikidetza arazoak daudela jakinarazi digute noizbait. Argi dago zergatik gertatzen den hori, egoera berria ez bada ere. Pertsona askok borondatez jaten ematen diete txoko auzoetan dauden katuen koloniei. Hala baina herritar batzuek ez dute uste hori egin bar denik. Horren harira liskarra sortu dira noizbait eta udaltzaingoak bitartekari gisa jardun bar izan du. Elkarrekin Getxo taldekook uste dugu udalak zerbait egin behar duela gaiari dagokionez. Neurriak hartu daitezke, izpide ditugun katuen koloniak zaintzen dituzten pertsonak nolabait identifikatzeko. Horrela herritarren arteko frustrazioa besterik eragiten ez duten egoera deserosoak ekidingo dira. Osoko bilkuren aretonetan birritan aritu gara HAA metodoare esartzeari buruz, hau da, harrapatu, antzutu, askatu, 2015ko abenduan eta 2017ko uztailean hain zuzen ere, eta aldibietan onetsi zen proposamena abian jarri ez bazen ere, guk eskatu bezala. Sistema horren bitartez koloniak zaintzen dituzten pertsonak prestatu eta ezagutu ahalko dira, izan ere gaiari buruzko ezagutzak emango zaizkie eta udalak egindako txartel bat jasoko dute, lan hori behar bezala egiteko baimendutako pertsona gisa identifikatuko dituenak. Halabere herritarrei pertsona horien berri emango zaie, auzokoen arteko liskarrak saiheste aldera. Era berean, kolonien tamaina murrizteko eta hiri bizikidetzarako seguruagoak diren gunetara leku aldatzeko sistemak daude. Horrela, katuak ez dira gongoa jentzat arriskutsuak diren gunetan, ez da beste komunitate batzuekin bizikidetza arazoak eragin aldituzten tokietan ere. Izpide ditugun kolonia kontrolatzeko modu ezberdinak aztertzen ari diren gertuko udalerri batzuetan, abian daia da antzeko sistema bat, ala nola Castrordialesen da Gorlizen, eta nahiko emaitzak eraginkorrak izan dituzte honezkero. Adibidez, tamaina txikiko edukiontzi egokituekin guna garbi eta kolonien janaria kontrolatuta izatea lortu da. Ekimen horiek abian jartzeko uste dugu ezinbestekoa direla deno lankidetza eta parte hartzea. Kolektibo eta pertsona voluntario asko prest daude mota horietako ekimenetan parte hartzeko eta euren ezagutza partekatzeko, ahalik eta hoberen egiteko xedez. Horregatik guztiagatik elkarrekin Getxo taldeko erabaki proposamen hau proposatu nahi diogu Getxoko udalari. Bat, Getxoko udalak lantalde bat osatuko du, bai Getxoko katuen kolonien egoera sakon aztertzeko, bai animaliak edukitzeko ordenantzaren berrikuspen abian jartzeko eta HAA metodoa osorik sartzeko.
Bi, Getxoko udala konpromiso hartzen du kolonien zaintzaile izan nahi duten pertsonak behar bezala prestatzeko eta entzatesteko edo zeinunetan identifikazioa giri gisa erabilialko duten txartel bat emanaz. 3. Getxoko udalak proiektu pilotu bat jarriko du abian beste udalerri batzuetan erabiltzen direnen antzekoak diren edukiontziekin. Horrela, helburu hau lortuko dira. Kolonia batzuk espazio seguru eta gora leku aldatzea, higiene hobetzea eta bizikidetzako hirigune batzuetan sortzen diren hondakina murriztea, eta kolonia horietan banatzen den pentsua kontrolatzea. Lehenengo txanda aprobetxatuko du gehiago azaltzeko. Guztiok dakigu eta nik komentatu dut, hau ez da gai berria, baina gure ustez bada ordua irtenbidea emateko. Azken aldiz esan digute, Algorta erdigunean, Santisten eremuan, horrelako zerbait gertatu dela, eta arazoa ez da eremuan on gertatu den, alegia. Gauza da zer egin dezakegun udal modura egoera hauen aurrean, eta bizikidetza nola berma dezakegun. Katuei jaten ematen zaien lekuetan ikusi da katu kopurua hasten dela eta hondakinak agertzen direla. Ondorioz, azkenean ez da kontu higienikoa eta erosoa. Modu deskontrolatuan ematen zaie jaten katuei, haien ezaugarriak kontutan hartuta, eta zaintzaile askok esan digute katuei jaten ematen joaten direnean eskutatuta egin behar dutelako bizilagunek ezerrez aurpegiratzeko. Hau ez da berriro gertatu behar, eta horregatik aurkezten dugu proposamen hau. Era berean, esan digute, pertsona hoiek pastilla antikonzeptiboak ematen dizkietela katuei, koloniak esan ditzeko, eta aurrekoaz gain, ebakuntzak egin dizkiete katuei esugaltzeko. Pertsona hauek ordaintzen dute haien boltzikotik hau, ez litzateke hola izan beharko, eta udalerri guztian aplikatu beharko neurria izango litzateke. Eta ez eskatzen den bakoitzean bakarrik. Borondatezko lana da desinteresatua aitortu beharrekoa. Komplikatua da, era berean, hainbat egoera komplikaturi aurre egin behar zaielako. Askotan deitu izan zaio udaltzaingoari, ez litzateke tokiko arazo izan beharko, eta ez dela izango benetan udaletik erantzuten badugu. Esperientzia duten pertsonek, albaitariek eta voluntarioek askotan esan digute arazo hau dagoela eta aitortu egin behar direla lan hau egiten duten pertsonak eta horrela animaliekiko bizikidetza hobea izango da Getxon. Gainera, badaude inguruko udalerri batzuk erreferentzia modura balio aldutenak ondo egiteko. Pertsona hauek aitortzeaz gain, proiektu pilotu hori martxan jartzen badugu, edukiontzi txikiekin, egokitutakoekin, Castron egiten da esate baterako, aipatutako arazo guztia konponduko ditugu. Izan ere edukiontzi horiek tamaina ertaina dute katuak sartzeko, bertan pentsua sartzen da modu kontrolatuan, eta katuek inongo arazorik gabe eta ezer zikindu gabe jan dezakete. Horrela, ekidingo dugu kolonian lekualdaketa eta ez dira zona arriskutzetara hurbilduko, eta ez dute arazorik eragingo horren bestez. Kontrol gehiago, kolonian non dauden, zein pentsu ematen zaien. Horrela, voluntarioek beren boltsikotik ez ordaintzea lortuko dugu eta bizikidetza hobetuko dugu auzo guztietan. Horrela, pozoia kasuekin bukatuko dugu, osoko bilkura honetan askotan eztabaitu izan dugu, gainera batzordaren baten ere bai pasan legegintzaldian, eta ez genuen sistema bat abian jarri horrekin amaitzeko. Beraz, lankidetza martxan jarri nahi dugu, modu informalean egindakoa, eta horrela aitortza eman nahi diegu pertsona horiei, edukiontzi horrekiko sarbide kontrolatu eman nahi diegu, eta horrela gatazkak ekidin nahi ditugu. Denbora dago, udaletik egindakoa hobetzeko, eta denbora dago baita ere sistema guztiz ezartzeko lehioan eginda esate baterako CES metodoa, eta bantaia ugari ditu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amieba Anderea, Diaz Anderea, zeurea da hitza. Decía que el Grupo Socialista comparte en su mayoría la propuesta que trae a este pleno Elkarrekin Podemos. Oro har ados gaude proposamen honekin, Elkarrekin Podemosen proposamen honekin. Egia da gure ordenantza metodo horren esarpena aurre ikusten dela erkidegoek eskatzen badute. Baina bai, ados gaude, agian gehiago bultzatu behar dugun metodo honen garapena. Oso ondo balioztatu egiten da beste udal batzuetan eta lortzen bada ondo esartzea. Hala, metodo honen esarpena hobetu behar da eta helburu desberdinak bete behar ditugu. Katuen zainketa bermatzea eta ongizatea bermatzea, gure espazio publikoen osasungarritasuna bermatzea, eraginkortasunean aurrera egitea, katuen
kopurua eta kolonia kontrolatzea esterilizatuz eta gainera gatazkak murriztu behar ditugu eremu honetan eta horrela murriztuko litzateke gatazken kopurua, borroken kopurua, arbullo handia, sortzen dutelako biztanle askoren artean. Ados gaude berrikusi behar da ordenantza eta voluntarioak ezi behar dira, baina horrez gain uste dugu pertsona guztiak, voluntario guztiak prest daudenik horrelako beharrak asetzeko eta irizpideak betetzeko behar bezala garatzeko metodo hau eta horrela porrota izango litzateke. Horregatik ez dugu onetsiko mozioa aurkezten den bezala, adostasuna behar delako aurrera egiteko, eta bai, ulertzen dugu beharrezkoa dela aurrera egitea eredu berri batean, lankidetza eredu batean, eta langile teknikoen elkarlana behar da, voluntarioena, klinikena, eta bestelako udaltzainen lankidetza behar da, naiz, eta proposamenarekin ados gauden, momentuz abstenituko gara, adostasuna bilatu nahi dugulako udal taldean, eta horrela kostua, metodoak, zenbait elementu aztertuko ditugu, arrakasta ereduak aztertuko ditugu beste udalerri batzuetan eta porrot ereduak beste udalerri batzuetan eta aukerarik onena bilatu behar dugu aurrerapen honi aurre egiteko eta horrela deskribatutako helburuak betetzeko eta helburua da adostasunean aurrera egitea. Mi esker. Eskerrik asko, Anderea, Bilduk bai, Zamora Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Alde bozkatuko dugu, baina nabardura batzuekin nola ez ideia ona iruditzen zaigu gelditzea, aztertzea, hausnartzea taldean eta hobetzea. Askotan aipatu izan da azkenengo legegintzaldian katuen kontua eta CES metodoa ere aipatu egin da eta irteera bat nahi dugu behin betikoa eta txartelari eta karnetari dagokienez, ideia ona iruditzen zaigu auzokide barne hartzen dituelako. Uste dugu otsailean proposatu genuenarekin bat datorrela maskoten edo abereen bizikidetzaren foroari dagokionez eta horren alde egiten jarraitzen dugu. Bertan, bizikidetza foro horretan jokabide guztiak barne hartuko lirateke abereen eremuan eta oso garrantzitsua da udalerri honetan txakur, katu eta beste abere asko daudelako. Mila esker. Anderea eta Andrade jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate Anderea. Alde bozkatuko dugu nola ez. Arazo zaharra da udan honetan eta espero dugu alkate Andere berriak eta gobernu talde berria konpontzea behin betiko bengoz lantaldea osatuta dago eta espero dugu berriz ere biltzea. Bertan beste zinegotzi bat zegoen presidente gisa, baina espero dugu berriz ere elkartzea eta ordutegiak zabaltzea txakurren onurarako eta CES metodoa aplikatu zen eta esarri zen, baina gaizki. Arduradunek orduan uste zutelako CES metodo erreala, gehiegizkoa zela eta erdibideko CES bat egin zuten eskasa dena ez duena benetan konpondu auzokideen arazoa. Espero dugu benetan aplikatzea legegintzaldi honetan eta animaliesari garenez, espero dugu txakurrez hitz egin alizatea eta ongizate gehiago eman alizatea gure txakurrei. Mi esker. Eskerrik asko Andrade jauna eta Arregi jauna zeure txanda. Bueno, como Eduardok zerbait esan du 2018ko hasieratik existitzen da kanpaina hori, CES metodoaren kanpaina dago baldintza batzuetan eta orduan erabakitakoak dira baldintza horiek. Horren ondorioz, udalak horren arabera jarduten du. Bi aldagai hauen arabera batetik, jaben erkidegoek eskatzen badute, koloniaren itzulera onartzen badute eta orduan esku hartzen du udalak. Carmenek aipatutako ordenantzaren arabera alegia ezarri denetik eta datu gisa asko esaten dugu, baina ez ditugu datuak ematen, edo ez dugu informazio nahikorik ematen eta baieztapen orokorrak egiten dira. Beraz, nik datuak emango ditut. Udalak 35 aldiz edo kolonietan jardun du eta CES metodo aplikatu die 85 katuei. Orain ez dago bete gabeko eskaerarik. Beraz, begibistakoa da arazoa dela non dauden kolonia horiek eta argi dago bizikidetza arazoak sortzen direla leku horiek zeintzuk diren, hau da, leku horiengatik sortzen dira arazoak eta udal teknikariek esaten didate askotan ondoko erkidegoan nahi dituztela guztiek. Gai hori jorratu behar da, lantaldea bukatu zen, baina berriz ere sor dezakegu lantaldea. Eta funtzean,
Guk ikusten dugu, metodoak funtzionatzen duela, kanpainek funtzionatzen duten gaur egun, ez da antzeman premia berririk, formaliki heldu dena udalera, eta gai hau irekita egon behar da, eta horren ondorio desberdinetara hel gaitezke, baina akordio horretan esarritakoari jarraiki aurka bozkatuko dugu, eta azaldu nahi dut, aurka bozkatuko dugu, gobernu baten parte gara, iritzi desberdinak ditugu, hauteskunde programan agertzen den bezala, iraia da, hitz egingo dugu, gainerako taldeekin, denok ditugu iritzi desberdinak talde hori badago, ikusiko ditugu zeintzuk diren ondorioak, baina gaur egun gure jokabidea gobernu gisa eta alderdi gisa funtzionatzen ari dela esarrita dagoena, eta argi ez dugun arte zein den urrengo urratsa, talde guztien proposamenekin, aurka bozkatuko dugu honetan zehazki. Eskerrik asko, Amigo Anderea, zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, no he dado datos porque no disponía de los mismos. Ez ditut datuak eman, ez nituelako, baina eskertzen dira, saieko zinegotziak ematea eskertzen da. Oso posik gaude taldea berriz ere irekitzen bada. EH Bilduk aipatutako izena gustatzen zaigu, guztiz atoz gaude, eta egokia iruditzen zitzaigun horren inguruan hitz egiteko, espero dugu hori arautzea, etengabe elkartzea, noizean behin gaia jorratzeko. Arregi jaunak esan du ez metoda esarrita dagoela eta, zalantzak dituela. Uler dezaket, noski. Baina oraindik ere arazo asko daude, bizikidetza arazoak kasu honetan, eta talde desberdinek esaten dut ez da ideologikoa. Existitzen da arazoa. Horregatik konponbideak bilatu behar ditu. Horretarako berrikusi behar da berriro ere ordenantza hori, animaliak edukiditzeko ordenantza aztertu behar da, eta eztabaida horretan Andradek esandakoa sartzen da, txakurren kontua, nik uste dut eztabaida batzuk hor geratu direla ADN-aren kontuarekin, beraz leku bat izango litzateke eztabaida horiek berpisteko, eta beste aldaketa batzuk egiteko, beste proposamen batzuk egiteko, eta nik osoko bilkura honi helarazten diot, zeintzuk diren voluntarioek eta albaitariek egindako proposamenak egin dituzte dokumentu bidez, dokumentatuta daude, eta ezagutzen zituzten beste esperientzia batzuk, udalerri batzuetan ondo funtzionatu dutenak, eta nik uste dut kontuan hartu behar dugula, eta adimendunak izan behar garela esperientzia horiek aprobetxatzean, eta gainera bizikidetza foroaren bitartez egiten bada, ongi etorria izan dadila eta martxan jar dadila oso goiz. Mila esker. Amiba Anderea, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Orduan bozketara pasatuko gineateke, mozioaren aldeko bozkak, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu, mozioaren aurkako bozkak, EAJ-PNV, eta abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra. Galdera eta eskaretara pasatuko gineateke, galderarik badago? Ez. Bi galdera daudez? Bale. EH Bildu. Bilatzen duzu bitartean, Paula, Ibonek galdetuko du. Bi galdera dauzkat, bata alkateari zuzenduta, eta bestea Irontxo Andreari zuzenduta. Baina Irantzu Andreak momentu honetan ezin du erantzun, orduan galderak niri zuzentzen dira. Romaren arabera ez, barkatu. Parte honetan. Artikulo 65. 75. artikulua.
Artículo 65 viene la definición de los ruegos y preguntas. Esto sería una pregunta, no un ruego. Bueno, jakin, Irantzu Andrea, ea musika eskolako artezkari bat... Bai, barkatu. Bueno, jakin nahi dutea, ez dakit, eta itzultzaileak itzultzen dute, ala ez? Bai. Jakin nahi dut, musika eskolako artezkari batzordean, nik zuzenean galdetu nuenean Eusko Jaurlaritzak jartzen duen diruagatik eta horren ordez aipatu nuen egondako akordioa, hau da, musika eskolako finantziazioa erenean banatzen dela, nolabitzateko matrikula bitartez erena etorri bar dela, udalaren partetik besterena eta Eusko Jaurlaritzaren besterena. Aber zergaitik momentu horretan, Irantzu Andreak ezigun esan musika eskolako tasak igotzeko asmoa zegoela, datorren ikasturterako, eta horren berri zeukan ala ez, baina ezke justo hortik eta bi edo hiru gunera ikusi genuen herritarron proposamena jasotzeko prozedura zabali dagoela. Orduan jakin nahi dugu zergatik momentu horretan ez zan informazio hori. Edo horren gainean bat zeuden. Barkatu, galdera zehatza zein da, ez dut ulertu, egia esan ez dut ulertu, zein da zehatza? ¿Por qué en la Junta Rectora de la Música? Zergatik musika eskolaren artezkaritza batzarrean aipatu zenean finantziazioaren banaketa, informazioa emateko dena, ez zuen presidenteak esan, helburua zela tasak eta prezioak igotzea hurrengo ikasturterako 2020-2021 eta 3 egun beranduago ikusi dugu badagoela prozedura eta epea zabalita, jendeak alegazioak aurkezteko ordenantza horren aurrean. Beraz, hori zenekien edo ez, zergatik ez diguzun hori aipatu eta bar, hori da galdera. Urrengo artekaritza batzordean erantzungo dutzugu Josenen bitartez, berak egiko dago informazio gehiago, bale? Hori besterik ez? Bale, eta bukatzeko alkateari, zaki galdera ruegoa denetari da, bere momentuan eskatu genuen horre Romaren inguruan eginiko aldaketaren Rom osatu bat, oain jaso dugu antziniko Roma eta atzetik lotuta eginiko modifikazioak, hori jaso nahiko genuke, ez dakit, ni enaz legelaria, testo konsolida, arrolako zerbait, jakiteko, zekaro, kontradizioak ikusten ditugu, eta hortaz aparte jakin nahi dugu, Romaren erabateko eguneraketa egingo dan. Ze onartu zana izan zen aprobazion parzial del ROM, eta horra adostu zana izan zen egin behar zala eguneraketa. Romean oraindik gauza oso zaharkitua daude, oso zaharkituak, eguneratu gabe dauzenak. Orduan, jakin nahi dugu egingo duzuen, ala ez. Bueno, berez daukazuten dokumentua da guk daukaguna ere bai, aintzinakoa nola zegon eta ze aldaketak egin diran eta aldaketak azkeneko partean dauzkazute sartutak eta momentuz hori da daukagun Roma eta hori da talde lan luze bat egin ondoren, onartu zana eta horrekin funtzionatuko dugu, goazen astea funtzionatzen, oraindik ohitura neri adibidez ere falta zait, así que momentuz Rom horrekin ibiliko gara. Bai? Ze ja lan luze bat egin zan, uste dut egon zirala, 2 urte edo lan hori egiten. Eskerrik asko. Barkatu, baina ez izan zala, partziala zala. Oraindik horretan ezin da botoa delegatu, esaterako. Beste galderaren bat. Bueno, en nuestro caso... Bueno... Trasladamos al alcalde. Alkate Andereari galdera bat egin nahi diogu. Ez dauka zer ikusirik Bilduren galderarekin. Gustatuko litzaiguke jakitea sare sozialeko edukiak ezagutzen dituzun gobernuko kide batek egin du eta alderdiko kide batek sare sozialetan partekatu ditu zenbait eduki. Frogak ditugu, pantailazo batzuk ditugu eta partekatu dira aldarrikapen matxistak eta horrek erakusten du zer nolako umorea daukan pertsona horrek Alkate Anderea hori matxismoaren konplize izatea da
eta horrelako sare sozialetako edukiek eragiten du emakumeak erailtzea eta indarkeria matxista jasatea. Ezin dugu ahaztu gobernuko kideek baldin eta kargu publikoak badituzte horrelako argitalpenak partekatzea eta hitzez irakurriko dut. Hagas como hace conmigo cuando quiere guerra. O te paras a pensar y dices, tengo dos opciones, la quitas de en medio por haberte matado en vida y a ti, o te quitas de en medio tú y dejas de sufrir de una puta vez. Y hay más, pero... Horrelako argitalpenak dira, baina uste dut nahikoa dela, arazoa larria dela ikusteko eta gainera jendeak hausi ikusi du. Ohartu da jendea eta publiko bilakatu da baita mugimendu feminista lokalean ere ikusten dugu larritasuna handia dela. Ezinezkoa dela zinegotzi bateko horrelako ideiak defendatzea eta aukera berdintasuna bermatzea herritarren artean eta ez dut nik esaten baizik eta irakurri duten emakumeek zinegotziaren sare sozialetan eta gainera haiekin ados nago horregatik guztiagatik bi galdera ditugu alkate anderearentzat. Lehenik eta behin jakin badakizu hori gertatu egin dela sare sozialetan eta bigarrenik ez bazenekien, agian ala da, hau jakitean neurriak hartuko dituzu eta zeintzuk izango dira, horren aurrean hartuko dituzu neurriak? Bueno, pues sí, tengo constancia. Badakit. Bakoitzaren bizitza pertsonala da, baina kakotx artean ari zara jartzen beste testuinguru batean dauden esaldia beste helburu batekin eta beste esanahi batekin kokatuta daudenak sare sozialetan. Kokatu behar dira egoera egokian. Nola erabili alditugu sare sozialak, nola erabiltzen ditu bakoitzak? Panel bat da non bakoitzak salaketa bat egin nahi duen, ez da iritzi bat, egin daiteke hori salatzeko, egin daiteke iritzia emateko, modu askatarako erabil daitezke horrelako adierazpenak. Beraz, momentuz, hori esan dezaket, hori da nire erantzuna, bai? Baina kakotxartean, momentuz ez daukadalako informazio nahikorik. Mila esker. No, más que nada por comentar... Besterik gabe esatearren, ikusi dugun bezala, testuingurua beti da garrantzitsua hain gauza larria aipatzen dugunean, ez zegoen inolako argibiderik, ezen argitzen salatuta zegoenik, salatzen zuenik, agian neutrala da, baina orain ez gara horretan sartuko. Alkate anderea barkatu. Bai, galdera egin didazu erantzun dut, baina nik uste dut hausnarketa zabalagoa izan behar dela, bai. Gizartean gauza asko hausnartu behar dira. Horrelako gauzak partekatzea ez da egokia, erantzun dut galdera, bai. Bai, ez da neurririk hartuko zentzu honetan bizitza pertsonalaren barruan egin delako eta berak erabaki duelako testuinguru ez ezagun batean egitea? Horregatik da? Dagoeneko erantzun diot galderari, Amieba anderea. Bilkura bukatzen da.